Egun denoi, 9:02 direnean, martxoari dagokion osoko bilkurari aurre egingo diogu. Aldez aurretik bi iragarki orokorrak, alde batetik beti egiten doan moduan, advertir a los vecinos y vecinas que en su caso nos acompañasen hoy en esta sesión plenaria, que tiene a su disposición un servicio de interpretación simultánea con los aparatos a tal efecto necesarios, servicio euskera-castellano. Eta bestaldetik beste iragarki bat guztientzako zuzenduta, gai zerrenda mahai gainean dekogu, baina gai zerrenda honi dagokionez bi proposamen berri daukagu gai zerrenda horretan sartzeko. Alde batetik gogoratu egin behar dugu, martxoaren 26an bozeramaileen batzordearen bitartez udalak hartu zuela, onetxin zuela adierazpen bat arrazismo eta xenofobiaren aurkako nazioarteko eguna dela eta honen berri eman nahiko genu osoko bilkura honetan, eta horretarako premiazkotasuna onartu egin beharko genuke, eta bestaldetik ere EH Bildu udal talde politikoaren aldetik aurkeztua izan da premiazko mozio bat, eta beraz, premiazkotasun hori ere bozkatu egin beharko luke osoko bilkurak, eta onartzen baldin bada sartu ingo litzateke osoko bilkuran mozio hau, azkenengo mozio bezala. Beraz, bi gaio hauei aurre egiteko, jungo gera lehenengo arrazakeria eta xenofobiaren nazioarteko egunaren inguruko adierazpen horren inguruan premiazkotasuna bozkatzen. Baietza ematen baldin badugu, orduan sartuko litzateke gai zerrendan alde deklaratiboan 42. puntua amaitu ondoren, eta gero mozioetan sartu baino lehen ekingo genioke EH Bilduk aurkeztuko premiazko mozio hori bozkatzera premiazkotasunari dagokionez, eta onartzen baldin bada sartuko litzateke azkenengo mozio bezala. Bale, denok ados. Beraz, hasiko ginateke martxoak 26an bozeramaileen batzordeak xenofobia eta rasismoaren aurkako nazioarteko egunaren inguruko adierazpen horren premiazkotasuna edo sartzeko premiazkotasuna bozkatzen. Premiazkotasunaren alde beraz, aho batez, eta beraz sartu egiten da gai zerrendan, eta aztertua izango litzateke berri bezala 42. puntuaren ondoren. Gogoratu ere premiazkotasunaren irizpide, oinarrezko irizpidea dela azken batean aurkezten den mozioa edo aurkezten den gaia gai zerrenda itxi ondoren gertatua izatea. Beraz, hasten gara gai zerrendarekin, 34. puntuan hain zuzen ere dekogu etxoko udalbatzak 2018ko otsailaren 28an egin. Empezamos con el punto número 34, que es la propuesta de aprobación si procede del acta de la sesión anterior, el día 28 de febrero. No hay propuestas de modificación, por lo que, si estamos todos de acuerdo, la damos por aprobada. Y pasamos al punto 35 del orden del día, que es la acción de cuentas del acuerdo de la Junta de Portavoces sobre el 8 de marzo, Día Internacional de las Mujeres. El acuerdo dice lo siguiente: ¿qué pasa si las mujeres no cuidan, no consumen, no trabajan y no participan? Esta reflexión llevó el año pasado al movimiento feminista a lanzar... Errepikatu eginda emakumeok planto, nosotras paramos, lelopean. Grebaren helburua emakumeen lanak gure gizartean duen eragina ikustaraztea eta aitortua izatea eskatzea da. Gizartearen ongizatea ez litzateke posible izango bizitzari eusteko ezinbesteko jarduerak egin gabe. Esaterako pertsonak zaintzea, haurrak, nagusiak eta mendekotasuna daukaten pertsonak edo etxeko lanak egitea. Lan horiek gehienetan ez dira ordaintzen eta batez ere emakumeek egiten dituzte. Ekarpen hori gabe gizartea geratu egingo litzateke. Emakumeen lanaren zati handi bat ez da ikusten eta ez da zenbatzen. Horrek esan nahi du, etxeetan ekoitzitako ondasun eta beraztasunaren balioa gutxisteaz gain, batez ere emakumeek egindako lan horien ekarpen ekonomikoa eta denbora ukatu eta eskutatu egiten dela. Eta eskutatu egiten du halaber zaintza, osasun, gizarte eta babes zerbitzuetan gizarteari eragiten dioen aurrezpen izugarria.
Lan merkatuaren barruan eta kanpoan emandako orduak aintzat hartuz gero, gure gizartean emakumeek horren 56% hartzen dute, baina ordaindu gabeko lanaren 74%a egiten dute. Gainera, feminizatutako lan ugari batez ere emakumeek betetzen dituzten lanak enplegu prekarizatuak izaten dira, edo are gehiago eskutuko ekonomia osatzen dute lan merkatuan. Horrez gain, sektore honetan emakume migratzaile ugari aritzen dira, familien zaintza haien jatorrizko ingurunetako beste emakume batzuen esku utzi behar izaten dutenak, zaintza kate globalak eraikiz. Izan ere, ez dagokie soilik emakumeek egiten dituzten lanak baizik eta emakumeek etxeko lan eta zaintza lanetan ematen duten denboraren ondorioz, gizonek askoz denbora gehiago daukatela lan edo ibilbide profesionala garatzeko, edo aisealdi eta gizarteko edozein jardueretan ibiltzeko, eta emakumeek horretarako zailtasun ugari dituzte. Denboraren erabilera desberdin horrek galga izugarri gisa funtzionatzen du berdintasuna lortzeko aurrera bidean, eta emakumeen eta gizonen estereotipoak betikotzea eragiten du. Generoa dela medio, emandako ardurak uztartzeko egitura oztopo bat ere bada. Besteak beste. Horregatik guztiatik, gizarte mailan zaintza lanak aitortzea ezinbestekoa da. Bizitzari eusteko ezinbesteko betikizun gisa. Eta lan hori dagokien gizarte prestigioa eta aitorpen ekonomikoa eman behar zaie. Zaintza lanen gizarte antolaketa berria babestu behar da. Lanak egitea banatuz, gizonen erantzukidetasuna sustatu behar da. Gizarte antolaketaren eredu honek erabakitze eta botere espazioetan emakumeen talentua galtzen dakarrela ikusarazi behar da. Enpresa eta antolaketa kultura berdintasunarekin lerrokatu behar da eta lan eta bizitza pertsonala uztartzea erraztuko duten zerbitzu publikoak indartu behar dira. Egoera horretaz jabeturik, Getxoko udalak honako konpromiso hauek hartzen ditu. Prestakuntza eta sentsibilizazio programak garatzea. Etxeko zaintza eta mantentze lanetan gizonen erantzukidetasuna sustatzeko, baita erabakitze espazioak emakumeekin parekatzeko ere. Dagokion eskumen esparruan, zaintza lanetan gizarte erantzukidetasunerako estrategia komunitarioak artikulatzea sustatu eta zaintza lanak laguntzeko zerbitzu publiko eta baliabideak finkatzen eta garatzen laguntzea. Genero ikuspegia izango duten udal politikak garatzea. Balioen transmisioa azpimarratzea gizarte parekidegorantza aurrera egiteko kultura aldaketak sustatzeko. Sentsibilizatzea zaintza lanak egiten ari diren baldintzei, batez ere lan horiek egiten ari den horri eta aitzapestatzen sozial zein ekonomikorik ez izatearen ondorioi dagokionez, baita bidegabeko egoera horri eusteak pertsona ugarirentzat dituen ondorioi dagokienez ere. Azkenik, herritarrei dei egiten zaie emakumeen nazioarteko eguna martxoaren 8 dela eta deitu eta antolatuko diren ekintza eta ekitaldietan modu aktiboan parte har dezaten. Eskerrik asko. Susana Andoyo. Muchas gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna. Egunon. Adierazpenari buruz, posten gara ikusita talde guztiek bat egitun dutela, eta gehienon sentimendua jaso dela, eta baita alor horretan lan egiten dutenen bat kolektiboren iritziak ere. Egun horretarako antolatutako mugimenduk izandako arrakastarengatik pozik gaude, baina faltan bota izan dugu PNV-ek implikazio gutxi izatea egun hartan. Egun hartan, herri honetako gizon emakume asko iriten ziren kalera, eta bat egin zuten deialdiarekin. Guken uste dugu, gobernu taldeak gogo gehiagoz lan egin behar duela, jendeak eskatzen duen gai honetan. Eskerrik asko. Jarraitzen dugu beraz, 36. puntuan, 880/2018 zenbakidun dekretuaren berri ematea, udalaren 2017ko aurrekontu orokorraren likidazioa honesteari buruzkoa. Idazkari Anderea. Batzordaren proposamena hau da, 880/2018 zenbakidun dekretuaren jakitun egon 2017ko aurrekontu orokorraren likidazioa honesteari buruzkoa. Norbaitek hitzartu nahi badu, Ignacio Uriarte. Eskerrik asko, egunon guztioi. Bitzanda aurtuko ditut ziurrenik, lehenengo bitzanda. La liquidación consolidada del Ayuntamiento de Getxo.
likidazio konsolidatua, 4 konsortzioenak gasturako aurrekontuaren 103koa erdietsi du. Eta hori bat dator aurrekontu kontsolidatu korrontearen 94arekin. Gastua da 97 milioi eta bidetek 157 inbertsioetarako eta 3,4 maileguak amortizatzeko interesik gabe. Horregatik, gastu korrontea eta inolako salmentarik beharrik izan gabe, 1,4koa da. Honela, 2017 zenbaki eutxigarriak mantentzen ditu. Inbertsioi dagokienez, 44,3 milioitatik 30,41 erabili dira. 2017 bukaeran 15 milioi dako saldua dago, 1,6ko jeitsiera dagoelarek aurreko urtearekiken. Diru sarreretan, hiri lurren balioaren jeitsiera batek gertatu da, eta tramitazioa ere moteldu da, baina bi zerga horiek kudeaketan sarturik daude. Bestalde, ziklo ekonomikoaren martxa ona sartu da, udal bilketan ere, eta 716.000 eurorekin 46 milioiraino iritsi da. 2007ko 136 personalean 42,1 zerbitzu kanpokoetan, 5,31 zerbitzuetarako laguntzetarako, eskola beharretarako, kultur eraikuntzetarako, sustapen ekonomikorako, 1,11 inbertsioetarako, 1,3 zorra kitatzeko, hirigintzan eta etxebizitzan, eta laburtuz, gaztentzako etxebizitza laguntzatarako, 101 laguntza, 300.000 euro ingurukoak. Barkatu, baina datu hauek guztiak ez zaizkigu eman eta zenbakiz betetako zati hau itzultzeko modurik ez daukagu. Se preparó, por tanto, la inminente puesta en funcionamiento de apertura al público en la Romo Cultura Etxea. Recuperación y puesta en valor de las galerías Punta Begoña, ejecución de las acciones programadas para el 2017 y elaboración del programa de intervenciones para 2018, con una dotación de 1 millón de euros. Han visitado las galerías en el 2017 12.566 personas. Recogida de residuos sólidos urbanos, limpieza viaria y jardinería. El objetivo es alcanzar el 50% de la recogida selectiva en Guecho, ya estamos superando el 30%. Mejora e intensificación de la limpieza viaria. Entre otras acciones, se gestionó la ejecución de la actual limpieza general que podemos comprobar en este primer trimestre del 2018. Financiación y elaboración del anteproyecto del parking subterráneo rotatorio residentes de prácticamente 250 plazas bajo el parque Manuel Gaínza en Algorta. La financiación total de la inversión en el parking es de 3,9 millones de euros y su licitación se está tramitando ya en el 2018. Transformación de Algorta con torvidad desde Tellecha hasta Torrent, en ejecución, inversión 600.000. 345.000 euros, financiación para el nuevo ascensor para la conexión entre Alango y Aren. Ascensor del Puerto Viejo, fruto además de nuestro compromiso con el presupuesto participativo del 2017. Se añade además la adecuación del paseo Astusategui. Redacción del Plan Integral de Educación del Espacio Público en Aiboa, Alango, Aren, en el cual se prevé además la implantación del ascensor desde la estación de Aiboa, acción por cierto priorizada en los presupuestos participativos del 2018 y que nuevamente proponemos dotar con 1 millón de euros. Servicios sociales. 2 son los ámbitos de actuación los que se ha derivado la puesta en marcha de nuevos servicios o proyectos de carácter social. A1, la entrada en vigor del mapa a la cartera de servicios sociales, con la firma del convenio con la Comunidad de Uribe Costa para la prestación del servicio de acogida nocturna y diurna para personas en situación de exclusión social grave. Además, en la residencia municipal se ha puesto en marcha el servicio de atención diurna para personas con grado 1 de dependencia. La puesta en marcha también del proyecto Guecho Laguncoya. Prestaciones. El servicio social de base ha atendido a 5.715 personas, un 7,20% del total de la población de Guecho. Ayudas de emergencia social. Han sido 727 expedientes, 632 las familias atendidas con la cobertura de 1.585 gastos específicos y con un presupuesto que ronda el 1 millón de euros. Ayudas municipales no periódicas, 118 para la cobertura de 172 gastos específicos, el importe 150.226,43 euros.
Servicio de ayuda a domicilio. Han sido 66.613 horas, con un coste de 1.877.000 euros. El servicio de respiro. 56 personas dependientes han sido atendidas, coste de 37.193 euros. Cooperación al desarrollo. Cumplimiento del 0,7%. Promoción económica. Las líneas de ayuda en concurrencia competitiva a la dinamización económica de Guecho han sido destinadas a distintos proyectos liderados por 30 empresas del municipio y 5 asociaciones comerciales o profesionales, como son Guecho Empresa, Algorta Coenta, Stereosonic, Emakumekin, etc. El importe ha sido de 188.949. Además, de forma directa se han aprobado y gestionado otros 92.000 euros para Guecho Moda, Serifalares y Vizcaya Digital Market. Hemos gestionado las subvenciones para la creación de empleo dentro del Plan de Acciones Locales para la promoción del empleo subvencionado por Lanbide, la que finalizó en 2017 con 395.530,84, 60 personas contratadas, 13 de más de 55 años, 9 perceptoras de RGI, 4 parados de larga duración y 2 personas con discapacidad, entre otras, para las que estamos gestionando a caballo entre el 2017 y 2018 416.641,57 euros. Se estima, logremos y contratemos al menos 66 personas y ya puedo decir que esa estimación va a ser superada, superando los 70 y seguramente los 80. Además, 32 empresas constituidas con el apoyo directo de Guecholar. Organizamos el mercado de saldas, el programa Guecho Activatu, financiamos con 35.000 euros el Guecho Bono, apoyamos y realizamos la campaña comercial de Navidad y es de destacar que el año pasado el Ayuntamiento asumió en su totalidad la colocación, gestión de las luces de Navidad. No voy a desaprovechar para felicitar al municipio de Guecho, que según los datos oficiales de paro registrado del Eustat, a final de año bajamos del 10% de la tasa de paro, concretamente el 9,8%. Debemos seguir empujando para lograr el pleno empleo. Turismo ha sido un año excelente. Se ha alcanzado el mayor porcentaje de turistas desde el comienzo de la actividad de la oficina de turismo, en concreto un 76,83%, un 4,2% de impacto directo, cifrándola en 4,5 millones de euros. Gobierno abierto, transparencia. Guecho ha obtenido en 2017 la máxima puntuación, 100 puntos en todos los ámbitos de evaluación que la organización no gubernamental ITA, Transparencia Internacional, realizó sobre los ayuntamientos. Participación. En cuanto a los proyectos de participación, cabría destacar los siguientes: Guecho Chucún, Ventana Nueva, Plaza San Ignacio, presupuestos participativos, asesoramiento del proyecto del PEMUS, Cinque Infadura, etc. Además del amplio abanico de foros y consejos de participación habilitados prácticamente en todas las áreas de gestión del ayuntamiento. Igualdad. Cuarto plan para la igualdad de mujeres y hombres. Plan aprobado en febrero del 2017-2020. Herramienta fundamental de trabajo para lograr una sociedad más igualitaria y más justa. Policía Local y Seguridad Ciudadana. Participación del Ayuntamiento de Guecho en la OPE unificada de policías locales, que ha permitido que se puedan cubrir con funcionarios de carrera 14 de las 15 plazas de interinos que teníamos el año pasado. Guecho sigue además manteniendo un índice de criminalidad inferior a municipios de sus características y de su entorno, por debajo de la tasa de Vizcaya, que es 42,19 infracciones penales por cada 1.000 habitantes, frente a ella la de Guecho es de tan solo 23,07. No me queda ya, creo que, más tiempo para poder destacar lo concerniente a medio ambiente, deporte, vida saludable, educación, euskera, cultura, vía pública. Destacar el gran esfuerzo de gestión para la puesta en marcha de la RQE y ya termino, la gestión de las afecciones de las obras de Uranfadura o las autorizaciones de los cientos de eventos que se producen en la vía pública a lo largo del año. Esker, beste norbaitek, Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna. Interesgarria zure azalpena, baina hori Guecho barren irakurtzen dut. Beraz, zer egingo den, baina gero orain ikusiko dugun bezala oso gutxi egiten da. Ez duzu esan, aurtengo likidazioan 45 milioi izan direla gastatu gabe, eta horietatik 8,8 remanente bezala. Bestalde, aurrekontuaren betearazpen maila ondo dago, baina ez duzu esan, 198ko gastua partziana irekitzen gastatu duzula. Inbertsioetan bakarrik 125, edo likidatutik 125, beraz 10 milioi inguru euro. Diru sarreretara sartuz, ikusten dugu, kontsolidatuta dagoela, hemen onartu zen katastrazoa, 800.000 euroko gehiagoreko errekaudazioarekin, eta asko igo da katastrazoa, teorian, ibiren kontuak berdindu ingo ziren, baina ikusi dugu, ez 1.000.000 euro dela. Jaitsi da, esan bezala ziorena, 200.000 eurotan, batzordean esan zenuen, arazo informatikoengatik zela, baina horrek 1.000.000 inguru euro kostatzen zaigunean pentsatu beharko da. Nik uste dut gauzak zorroztasun gehiagorekin hartu behar direla. Bestalde,
irekitze zergak jaitsi da 11.000 eurotara. Berriz diot, arazo larriak ditugula den irekierarekin. Nahi genuen jaitsira fiskal bat egitea, denda gehiago sartu daitezen getxora, baina nik uste dut guk proposatu genen ordenantza horretan insistitu beharko genukela, lan horretan jarraitu, proiektu hori bideragarria izan dadin eta jendeari lagundu alizateko diru laguntza zuzenarekin. Lizentzia urbanistikoetan berdin gertatu da, ez baita ezer erekitzen, inbertsioak eta obrak aipatzen dira, baina praktikan begiratzen duzula jotik eta kontatzen duzuna ondo dago Getxoberrin, baina ez praktika benetakoan. Zerbitzu sozialetan, gastuetan, beti bezala, ez daukazue baliabide gehiagirik, edo, bueno, baina beti esaten duen bezala, euki badaukazue, baina ez dakizue nola gastatu, edo gaizki egiten duzue. Zerbitzu sozialetan gastu asko daude, asko gastatu duzuela esan duzu, hainbat partidatan gastatu duzuela, baina aurrekontuaren 82 besterik ez duzue gastatu, hori da egia. Eta Ignacio, 56 personak bakarrik jasotzen baldin badute programa Respiro delakoa, niri gutxi iruditzen zaizkit, eta negligente iruditzen zait, 82 bakarrik gastatzea. Hirigintzan, eta gauza asko, inbertsio asko aipatu dituzu, erdiaz dira asistitzen, etxe bizitzan, adibidez, 2.300.000 presupostatuta zeuden, eta 300.000 gastatu duzue, beraz, 18 besterik ez. Etxe bizitza gaur egun, joan den urte honetan ez duzu ezer eraiki. Kaleetan, berdin, konponketetan 131 bakarrik egin duzue, estolderian 800.000-tik 300.000 argiketa, 2 milioitik 1.700.000. Hirigintzan, beraz, 160 besterik ez duzue gastatu, eta sustapen ekonomikoan, gauza berbera, zuk esan duzu, oso urte turistiko ona izan dela, portzentai ego da, baina ez duen lanari esker. Sustapen turismokoan bakarrik oso diru gutxe gastatu duzueleko. Sustapen ekonomikoan esan duzu ez dakizama kontratu lortuko duzuela, baina hori ez zuen lanagatik. 700.000 eurotik bakarrik 400.000 gastatu dituzuelako. Berriz diot, guk borondatu daukagula akordio batera iristeko, aipatutako laguntzak emateko, getxon presentzat, merkaturako, edo merkataritzarako, hoiei lagundu behar diegulako, konsolidatzeko, eta berriz diot, baita turismoan eta baita ekonomian. Ez duzu aipatu, aurten kobratzeko dauzkagula 10 milioi inguru, eta joan den urtean 9,2, ia igo da 1,1 milioi. Hau da, kobratzeko dauden kantitateak dira, eta hori arazo bat da. Horregatik beharrezkoa da akordio batera iristea, ikuskaritza fiskalerako atal bat osatzeko eta muga bat ipintzeko, diru kopuru hauei garrantzitsua baita. Beraz, azken finean, erremanente bat 45 milioikoa izateak berretsi egiten gaitu gure jarreran, alegia, tasak izoztu beharko liratekela zergak bezala. Nik uste dut erremanente honekin ez dela beharrezkoa tasak eta zergak igotzea, kudeak eta hori zuzena izan da, eta datuak erakutsi digute. Eskerrik asko. Norbaitek, Paula Mieba. Eskerrik asko, alkate jauna. Buenos días a todos y a todas. Bai, egunon, eskerrik asko. Bueno, Uriarte jauna komentatu digun guzti horretaz gain, esan behar dugu, kredituatek 3tik 2 besterik ez dituela kudeatzen. Datuak antzekoak dira, azken urte hauetan, kreditu inkorporazioak eta erremanentaren konturako beste sarrera batzuk, 47 milioi ejekutatu gabeko kreditutan. Urrengo puntuan ikusiko dugun bezala, urrengo urtealdira aldatuko dira.
Hori, baliabide ekonomiko dagokionez, emaitzei buruz ez dago zer esanik. Gobernu taldeak ez du zehazten arbia puntua edo lortu nahi dituen emaitzak, eta horregatik ezinezkoa da ikusi emaitza horiek egiazkoak diren ala ez. Helburuetara begira dagoen erakunde batetan, talde guztiak dimititu beharko luke. Horregatik zuen kudeaketa gaitzetsi behar dugu. Alkateak eta zinegotziaren jarrera rentzidentea da. Ez zarete kapazak kreditu guztiak kudeatzeko, eta baita ere legeak esaten duen moduan urteroko aurrekontuak aurrera ateratzeko. Esan beharra dago, 2016an H. Bildun hortutako akordioaz aparte, ezin izan dituztela ekarri aurrekontuak ez 17an ez 18an. 17an hori izan genuen. Kontu luzatu batzuk, ezin izan ziren onartu, eta akordu zabal bat egon zen peperekin, aldaketa urbanistiko baterako, baina gastu onartuetako zerrenda ikaragarri luze bat egon da, nahiz eta harremanik ez eduki iregintzarekin. Bueno, hori behar zuen gobernuak bere politikarekin jarraitzeko, eta horregatik bitxia iruditzen zaigu entzutea protestaka peperi gero akordioak iristen direnean EAJ-arekin. Horregatik ez dira eztabaidatu aurrekontuak hemen behar bezala, eta hemen kontrasan handi bat dago kontuak emateari dagokionez, eta herri ereduari buruzko eztabaida ekiditen dela. Foru arauak esaten duena ere ekiditen da, eztabaida publiko batean ikusi beharko genukelako zein herri eredu nahi dugun eta talde bakoitzak zer proposatzen duen. Azken batean trampak dira, EAJ-ak dauzkan kredituak kudeatzeko duen ezintasuna nabarmen ez jartzeko. Hainbat alorretan, adineko personentzako atentzioan, edo giza baliabideen kudeaketan, eta beste hainbat. Aurten, bide beretik goaz. Martxoan gaude, eta aurrekontu horik ez daukagu. Ikusiko dugu, datozen asteetan ze sorpresa daukagun. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Santiago Sainz, zurea hitza. Buenos días a todos. La verdad es que da gusto escuchar al concejal de Hacienda. Egunon, ogasun zinegotziari entzutea zoragarria da, badirudi Arkadian bizi garela, dena primeran dijoala. Baina, atzo iragarri bezala, berriro zorionak, Uriarte jauna, diru bilketa bikain egin duzuelako, naiz eta egutegi fiskalaren atzerapenarekin. Ordea, zeme gauza zehaztu behar ditugu. Badakigu auzitegi konstituzionalak plusbaliari dagokionez, horren erruezela zuena, baina bai eragiten dio udalari. Eta hobeto kudeatu ahal izango zen, 2017an urgentziaz guk proposatu genuenean lehenengo epaiarekin martxan jarri izan balira beharrezko neurriak. Baita ere, eduki genuen, ibiaren ez legezko kobraketa bat arazo informatiko bategatik, espero dugu lezio ikasi izana eta antzekorik ez gertatzea. Likidatutako eskubidei dagokionez, errekaudazio likidatuari dagokionez, berriro diot oso ondo. Zerga zuzenei dagokionez, 188,81 bildu da. Zeharkakoak 160 inguru, baina desajuste importanteak daude zuen bilketan aurrekontuen prorrogaren gatik. Sarreren desajustea 1.000.000 batetik gorakoa da, berriro diot, luzapenean aurreikusten zenaren arabera. Zeharkakoen ari dagokionez, katastrazo ona azpimarratu behar da, 853.000 gorakoa izan baita. Euneko 105,75 gehiago, bikain, gero esateko, etzela aplikatutako igoera. Baina plusbalian beste desagesto batzuk daude, 1.600.000 ingurukoak. Segurazki,
arauaren ez konstituzionaltasunagatik. Baina hori ez da desajuste garbi bat, eta atal honetan bukatzeko jarduera ekonomikoetan beste desajuste bat, 18.000 euro ingurukoa. Txikia den arren, nahikoa, erakusteko ez dagoela enpresak erakartzeko edo ekonomia sustapenen nahikorik. Cambridge Innovation Centerrena adibidez startups eta emprendedorentzat edo Inolaben kasuan Bilbon biltzen ari direnak. Gero, zeharkako zerget desajuste eta hitz egiten dugu, 1.306.000 ingurukoa, luzapenean aurre ikusitakoarekin parekatuz, eta zen desajustei dagokionez, 900.000 inguruaz hitz egiten dugu, beti ere, luzapenean aurre ikusitakoaz. Baina, azorionak, zaborra bilketan, 254.000 gehiago bildu delako, 288.000 gehiago, eta horniduran 252.000 gehiago. Beraz, horietan behar baino gehiago bildu da. Eta hori azpimarratuko dizut gero, inbertsio errealei dagokionez, 51 milioi daude, ekitaldi amaieran erabili gabeak. Eta horregatik, azken batean, Uriarte jauna, uste dut importantea litzatekela alderdi desberdinekin akordioetara iristea 2018ko benetako argazki bat edukitzeko aurrekontu eguneratuekin eta iritsi izango da momentua zuen kontuak gehiago egokitzeko. Enpresa txikiei, autonomoei begira, ez ahaztu 35 milioiko erremanente bat eta ukagula. Eskerrik asko. Esker, beste norbaitek. Egunon guztioi. Bueno, ia liluratzen gaituzu, Inazio, ia, zuk esandako datu guztiekin liluratzen gaituzu, baina egia zen ez duzula lortu ze detaile txiki batzuk astu zaizkizu, bai? Zuen kudeaketaren detaile batzuk. Izan ere, astu duzu ezatea, Getxo Antzokiak 10 urte jarraitzen duela ireki barik, eta 52 milioi euroko inbertzioa egin izan dela, baina oraindik ere ireki barik jarraitzen dela. Astu zaizu ere ezatea, gazteek herritik ies egiten jarraitu behar dutela, ez dagoelako etxe bizitza plan oso bat, benetan irtenbidea eta alternatiba errealak proposatzen dituena. Astu zaizu ere ezatea, gizarte zerbitzuetako langileek ez daukatela gaitasuna egunerokoan erantzuteko, hainbat arazo direla eta. Astu zaizu ere ezatea, langileek jarraitzen dutela balorazioa eskatzen, eta horretan hasi bazarete ere oraindik ere bide luzea geratzen dela. Astu zaizu ere komentatzea lonja ugari oraindik ere kaleetan utzik jarraitzen dutela, eta gure herriko merkataritza ere kasu askotan hiltzorian dagoela. Baita ere astu duzue, lehenengo sektorean ezergitzi egin duzuela legegintzaldi edo legegintzaldi honetako 3 urte hauetan. Eta gainera ere, naiz eta esan duzuen nagusien inguruko plana badaukazuela, ere astu zaizu ezatea askotan entzungor agertzen zaretela euren aurrean, eta hori da kasua adibidez Erromoko nagusien etxean ere nola nagusien aldarrikapenak ez dituzuen entzuten. Beraz, bai oso polita kontatu diguzuna, baina badaude beste alde batzuk ere hor ez dituzuenak azaldu eta uste duguna ere garrantzitsua dela, zuen kudeaketaren erradiografia oso bat egin nahi baldin bada aurrekontu hauen bitartez. Honesten ari garen aurrekontu hau iruzurrez egineko aurrekontua da, hori da gure ustea, iluntasunean osoko bilkura honi eta Getxoztarrei ukatu zitzaiena bere garaian, 2017an hain zuzen ere. EAJak PPren obsesioei men egin zien eta PPek merke saldu zuen bere burua, nola ez. Akordio huraren oroimen bakarra da Getxoztar batzuen eskubide urraketa eta porlanaren errealidadea. 2018ko aurrekontuak bide beretik doazela uste dugu, pentsa dezakegu EAJaren kudeak eta gaitasun eskazaren ondorioa dela, baina zoritzarrez ez da horrela. EAJaren koldarkeri politikoak eraman omen ditu iuntasunera eta eskutuko tratuak egitera, PPrekin, eta opakotasunaren txapeldunak aukeratu dituzte bide lagun nola ez. Martzoa bukatzen ari da, eta oraindik ez dugu aurrekonturik.
martzoa bukatzen ari da, eta aurrekontuen inguruan isiltasuna eta iraina da nagusi. Gure kasuan, abenduaren 19an eman genizkion gobernu taldeari aurrekontuen inguruan hitz egiten hasteko gure baldintzak, ezagunak direnak, aurrekontuak osoko bilkurara honetan eztabaidatzea, 3 hilabete pasa dira eta oraindik erantzunik ez dugu jaso. Aurretik aurrekontuen inguruan hainbat galdera egin genizkien, euren aurkezpena, batere gardena ez delako, erantzuna ezagutzen duzue. Aurrekontuen tramitazio prozesuan erantzuna emango dizuegu. 3 hilabete pasatu dira eta erantzunik ez. Galderak egin genituen berriro eta erantzun berbera jaso genuen. 3. erantzuna iraintzat hartu daitekeia. Jarraitzen dugu itzaroten. 2018ko aurrekontua ari gara, urtearen lehen 3 hilabeteak agortzen ari gara, eta Getzoko udalak, Getzoko herritarrek ez dute aurrekonturik. Gure ustez, iruzurra prestatzen ari zarete, tasen eta zerga baten inguruan zase akordioa egin duzu Alderdi Popularrarekin, egia esateko zer gutxi egin duzue, baina PP-ri gezurretan oinarritutako propaganda egiteko aukera eman diozue. Eta trukean, zer eman dizue trukean, ikusten ari garenez, babesa finantziazioetan, babesa aurrekontuen eztabaida gauzatu ez dadin, pleno honetan, udalbatza honetan. Horregaitik ezaten dugu berrirore, koldarkeria politikoa artea bihurtzen ari zaretela. Zuek ez duzue zuen proiektua aurrekontuan gauzatua herritarren aurrean aurkeztera. Ez duzue zuen proiektua nolabait eztabaida politiko baten bitartez plazaratzen. Jakin badakizue zuen aurrekontua zarra dela. Herri honen beharrei erantzuten ez diola eta eztabaida ukatu egiten duzue. PPek publikoki aurrekontuak babesten dituela ezatera ez da ausartzen. Eta bide horretan, iruzurraren bidean ere topatzen duzue, elkarreskuinek. Beraz, likidazio hau aurrekontu luzatuaren likidazioa da. Gure galdera oraingoan bada gauza bera egingo duzue 2019ko martzoan. Eskerrik asko. Ignacio Iriarte. Yo, no sé, además es público, está... Bueno, web horrian dago, 2017ko aurrekontu luzatua eta sendotua. Web horrian jarria dago, eta herri honetan zerbitzuak ematen dituzen erakunde autonomak eraztu dituzue. 94 milioi inguruko aurrekontua. Sarreretan esan dudana, aurrekontuen 94 milioi 855. 5,75 desbideraketa baten da. 0,75koa. Hemen desajustetaz hitz egin da. Esplikatu dut, azaldu dizuet. Udalkutxan bidalketa hobea geneukan eta ez dugu, ralentizatu baino ez dugu egin bilketa propio bat. Auzitegi konstituzionala bageneukan, udalaren kudeaketa propiokoak ere bageneuzkan, eta orain horiek aitortzen ari gara 2018an, ez da dirua galtzen 2017an, onartu partez 2018ra pasatu da, baina zifra orokorra ia zentimoarera egokitu dugu, eta desajusteak, eta gainera luzatutako aurrekontua, publikoa da, baina sendotua, ze bestela Eduardok esan duena, 10 milioi eta piko eurotaz hitz egiten da. Getxo Kirolak ere inbuertitzen du, eta ibia. Kudeatu ditugun zerga guztiak, informatikoki tramitatu dira, eta 120an gehitu zitzaien balioko testrala 270.000 eurotik gorakoa duten etxe bizitza guztiei. Baina beste etxe bizitzen 180.000ari ez dio eragin neurri horrek. Balio katastrala ez merkatuko balioa, ze asko zaundiagoa izaten da. Hori publikoa da, oso ezaguna da. Eta korte desente altuagoa daukagunak gu gara.
€270.000 gora jartzen dugu guk. Eta zerga horren kudeaketa on bat egin dugu. 2018an ere egingo da. Ralentizazio beste bi zergen aipatu dut. Baina ez eskubide horien galera. Eta Uriarte jauna, mila esker, Eduardo Andrade. eskerrik asko, alkate jauna. Ignacio, muy bien. Dena oso polita. Bilketa hobetu duzula? Bai, noski. 800.000 euro gehiago ibian. Areto honetan katastrazoa saldu zenean, da zuek ukatu zenuen, eta gaira katastrazoa euneko 0,75an gehitu zenean, bilduri esker. Guk esaten genuen diru gehiago bilduko zela, zuek esaten zenuten esan, esaten zenuten ezet, 800 eta gehiago 1.000 euro. Hori katastrazo bat, eta esaten duzu, ralentizatu egin dela kobraketan, 1.000.000 bat galdu da, iaz 9.000.000tik aurten 10.000.000ra pasatu gara, aurten kobratzeko dauzkazunak, eta horregatik nahita ezkoa da, iruzur fiskalaren kontrako unitatea martxan jartzea. Kudeak eta honaz behintzat ezin duzu hitz egin, edozein kasutan, beste gauza batzuetaz bai. Adibide bezala, Gabonetako argiak aipatu dituzu. Beste adibide bat jartzen ezaken, baina mesedez, urte amaitzean ia piztu da, udaberri astean bildu ditugu. Hori da, zuen kudeaketaren beste adibide bat, berandu hasi, berandu amaitu, eskerrik asko. Bestela aurrera jungo ginateke. 37, bai? Santiago Sainz. Bueno, Gauza batzuk argitzeko. Ogasun zinegotziak abantailataz eta hitz egiten duenean, aipatu behar dira kudeaketan egon diren errakuntzak ere, ibiaren kasuan. Ta gero berriro gogoratzen dut, 52 milioiko benetako inbertsioak, itxieran bakarrik 10 milioi erabili dira, mesedez. Hori aurrekontuan jasota baldin badaukagu, gazta dezagun guztion onerako dijoalako. Eta jetxi, hiritarri ezartzen zaien presio fiskala, baita ere jetxi, enpresa txiki eta autonomoi aplikatzen zaien presio fiskala arindu. Eskerrik asko. Bai, inork ez baldin badu itxaskatzen urrengo puntura pastoko ginateke. 37. puntura itzuzen, kreditua erantzi. 37. Dekretu bat. Dación de cuenta de diversos decretos de incorporación de crédito. Bai, parkatu. Idazkari Anderea. Bai, batzordearen proposamena urrengokoa da. Eransketaren bidezko aurrekontu aldaketaren dekretu haue jakintzat ematea. Bertan, ageri dira zerrendatuta dekretuak eta zenbateko. Ibon Rodríguez. Bai, egunon, aurreko puntuan hemen gobernu taldearen kudeak eta esino beaz hitz egin digu Ignacio, baina guk ikur bat topatu dugu puntu honetan eta ezin diogu ikur hori ezetxezan, eta ikurra da alkoholimetroa. Hori da, guretzat zuen kudeaketaren ikonoa alkoholimetroa izuzen ere. 2016ko aurrekontuetan alkoholimetroa funtseskoa zen. Inbertsioetan sartu zenuten, erosi bar zen, udaltzainek behar zuten, baina etzen duten erosi. 2017ko aurrekontu luzatuetara pasatu zen alkoholimetroa, eta berarekin beste hainbat betebako inbertsio. 2017ko urte osoa pasatu zen, eta alkoholimetroak desioen munduan bizitzen segitu zuen, udaltzaingorako altzairu bide lagun zuela. 2017 urte osoa agortu da. 2018 lehen 3 hilabeteak janditu, eta alkoholimetroa erosteko kreditua gehitu nahi diozue aurtengo aurrekontuari. Pentsatzen dugu udaltzainek alkoholimetro zaharra izango dutela, eta arnazatzaren metodoa baztertu dutela. Espero dezagun behintzat. Alkoholimetroarekin batera beste hainbat lan dakartzazue. Horiek badakigu ez dutela inolako arriskurik izango. Hauteskundeak badatoz, urtebete falta zaigu, eta lanak beharrezkoak dira. Herria hankaz gora dago.
hilabete hauetan izango ditugu, eta gero etorriko zaizkigu inbertzioak eta inaugurazioak. Bitartean, alkoholimetroa bihurtu duzue zuen kudeaketa eskazaren eredua. Ea, aurten, 10.000 euro hoiek inbertitzeko denbora nahiko topatzen duzuen, edo ea, datorren urtean, berriro, alkoholimetroa erosteko kreditua ikusten dugun 2019ko aurrekontuetan inkorporatzen. Alkoholimetroa bihurtu duzue zuen ikurra, eta hori esanguratsua da benetan. Mi esker, hurrengo puntura partzen gara, beraz, 38. puntura, 70/2018 zenbakidun dekretuaren berri ematea, kreditua prestatzearen bidez egindako horrekontuaren aldaketari buruzkoa. Idezkari, Anderea. Batzordaren proposamena hau da, kreditua prestatzearen bidez egindako aurrekontu aldaketaren dekretua jakintzat emotea. 374/2018 zenbakidun dekretua 55.000 euroko zenbaketoarekin. 2018-01F kreditua gaitzea. Punta Begoñako galeriak hirieseinaren balio nabarmentzea 2017 Eskerrik asko, hurrengo puntura pasatuko ginateke, bai. 39. puntuan zerbitzuak ematearen edo jarduerak egitearen prezio publikoak arautzen dituen ordenantzaren aldatzeko proposamena. Batzordaren proposamena hau da. Lehenengoa, zerbitzuak jasotzeko edo jarduerak egiteko prezio publikoak arautzen dituen ordenantza aldatzea. Honela geratuko da. Ordenantza terminoaren ordez akordio erabiltzea, bai izenburuan, bai testuan zehar. Bigarrena, 5. artikulua aldatuko da. Prezio publikoei aplikatu beharreko bezaren karga tasa aldatzean sor daitezkeen ondorioen erreferentzia bat sartuko da. 3. Eranskinaren B epigrafea kulturetxearen zerbitzuak ematearen prezio publikoi buruzkoa aldatuko da. Erabaki honi erantzitako testuan jasotakoari jarraikiz. 2. Zerbitzua jasotzeko edo jarduerak egiteko prezio publikoak arautzen dituen akordioaren testu bategina argitaratzea Bizkaiko aldizkari ofizialean. Testu horrek ondorioak izango ditu argitaratu eta biharamunean. Eskerrik asko, Koldo Iturbe. Bai, egunon guztioi. Gaur hona ekartzen dugun akordio proposamen honen barruan, besteak beste, kulturetzearen zerbitzuen prezio publikoak ekartzen ditugu. Prezio publiko hauen proposamena, gobernu taldearen proposamena, otsailaren 16an banatu egin zan testu hori udal talde politiko guztien artean, kulturetzeko batzorde eragiletik pasatu egin zan martzoko 16ko egunean, ogasunetik 21ean eta gaur hona ekartzen dugu pleno honetara. Jatorrizko testutik aldateketa batzuk egon dira, bertan baita ere jaso egiten dira Alderdi Popularrak guri egindako ekarpenen testuak. Besteak beste, gure jatorrizko testuan toki gobernu batzorderi eskuordetza ematen genion hainbat prezio publikoen onarpenak egiteko eta zehaztu egiten dira espreski eta batez ere kontzertuen eta jaialdien inguruko kontzertuen prezio publikoak. Besteak beste eta beste ordenantza eta akordio batzuetan jaso egin da bezala, familia ugariei murrizketak ere jaso egiten dira, eta kasu honetan renta familiar estandarizada jaso egiten da, eta azkenengo aldaketa tailerretako atalean, eta bertan jaso egiten ziren tailerrak banan-banan zehaztuta, egin duguna da orduka, tarteka, ezarri prezio horiek. Beste batzuen artean, espazioen lagapenen prezio publikoa ere jasotzen da, udal euskaltegiko prezioak baita ere, eta Romo Kulturetxe barrian dagoen grabatzeko eta ensaiatzeko gela berrien prezio publikoa. Nik eskerrak eman dizkiot Alderdi Popularrari egindako ekarpenen inguruan, egia da beste udaltalde politiko guztiek otsailaren 13tik hona ez digutela inongo ekarpenik egin, naiz eta baten lehenengo bileran Alderdi Popularrak egin zuenaren inguruko zeo zer bota eta jasota dago beraz ekarpen hori, eta esatea baita ere bezaren inguruan ohar txikitsu bat dagoela araudi orokorrean jasota, baldin eta bez aldatu egiten bada, berez automatikoki aldatuko litzatekela prezio publiko hori akordioan
bertan. Dakizuenez, aldatzeke dago batez ere zinearen prezioa bezaren eraginez. Eskerrik asko. Zuri beste norbaitek? Eduardo Andrade. Sí, gracias, señor alcalde. Bai, alkate jauna, eskerrik asko Koldo Iturbek esan duen bezala, akordio batera iritsi ginen, prezio publiko hauetan, guk dakizuen bezala, uste genuen 45 milioi tesorerian egonda, altxortegian egonda, prezioak ez direla igo behar, eta hemen prezio publiko eta hitz egiten dugu, eta atal hori aldatzea beharrezkoa zen, kulturetxea denbora gutxi barru irekiko delakoa, horren beste urteren ondoren, eta espero dugu legegintzaldi honetan Getxo antzokia inauguratuta ikustea. Koldok esan duen bezala gure karpenak izan dira 3, prezio publikoak gobernu lokalean jartzea proposatzen zuten, eta prezio publikoa guztiak izan parte ez proposatu genuen, folk, jazza, abanerak eta bar jasotzea zeren, etorko den personaren katzearen arabera, prezio horiek aldatu egin beharko liratekelako. Eta aldiero preste tarifak ona ekarri partez eginda aldaketa hori. Prezio tasa guztiak izoztu egin dira, eta hori ere gobernu taldearen adostasuna bilatu dugu, eta pozik gaude, eta horrela ez da tasarik zergarik igo behar, eta 3. izan da familia ugariekiko deskontuak familia estandarizantuaren errentaren arabera, eta nahi dugu hori tasa prezio publiko guztiei gehitzea. Horrekin, uste dugu akordioa ona dela Getxoztarrentzat, udalonentzat, eta horregatik oso pozik gaude, eskerrik asko. Susana Andoyo. Gracias. Bueno, nosotros no podemos... Komentatu behar ditugu zer nolako desadostasunak eta euskagun tokiko gobernuaren juntak zer nolako eskuduntzak dauzkan. Gure ustez eskuduntzak plenoaren eskuetan egon beharko luke. Salatu behar dugu baita ere akordio proposamena ono ekarri zaigun modua. Ordenantza akordio proposamena ezin da esan, ez dago osorik. Aste santua pasa arte, ez dakigu araudi horrek zer emango duen. Oraindik talde guztiak gaudelako ekarpenak egiteko. Prezio murrizketari dagokionez, familia ugarien kasuan uste dugu hori familia mota guztientzat aplikatu beharko litzatekela. Zergatik familia ugarientzat bakarrik. Onurak berdin manatu beharko lirateke guztien artean. Baita ere salatu nahi dugu lehenengo ordenantza aurkeztu zaigula lehen esan bezala. Araudia ez delako osatuko apirilera arte. Eta ikuspegi osorik eduki gabe planteatu duen formagatik eta bere edukiagatik baita ere aurka bozkatuko dugu. Bai, eskerrik asko egunon guztioi. Bueno, guk taldeak aipatutakoarekin bat gatoz, erabat. Hemen prozedura akats bat dagoela deritzogu eta horregatik gure bozka ere ezezkoa izango da. Erregelamendua onartu ezean, akordia onartzea ezinezkoa delako. Eskerrik asko. Esker. Beraz bozketara pasatuko ginateke proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak eta alderdi popularra, proposamenaren aurka, guk Getxo eta EH Bildu eta Ciudadanos. Beraz, honetsita geratzen da proposamena eta urrengo puntura pasatzen geran, 40. puntura zuzen, erakundearen interesagaitik lanpostu zerrendako hainbat lanposturen berariazko osagarriak eta lanpostu mailako osagarriak aldatzeko proposamena. Idazkari Anderea. Batzordearen proposamena hau da. Lehenengoa, erabateko disponibilitatearen baldintza esartzea herritarren segurtasun arloko lanpostu hauetan. Agente
lehena, 150. Kodea, agente lehena, 355. Kodea, agentea, 182. Kodea, eta ekintzetako burua, 1955. Kodea. Horren bestez, aldatu egingo da horien berariazko osagarriaren zenbatekoa, eta 150, 355, naiz 182 zenbakidun lanpostuetan kenduko da beren lanpostua txandaka gauez zein jaiegunetan burutzeko baldintza. Aldatu barik mantenduko dira gainerako baldintzak. Jarraian aderiazetako taulan jaso dira aldaketen zenbatekoak. Bertan agertzen da taula. Bigarrena, udal lantaldetako langileen lanpostuak langile espezialisten lanpostu bihurtzea. Lanpostuen funtzioak aldatzeak berariazko osagarriak eta lanpostu mailako osagarriak igotzea dakar. Honela egingo da gehikuntza. Udal lantaldetako urzaindari eta langileen lanpostuen berariazko osagarri guztiak gehitzea. Bi zenbatekotan bateratuko dira lanaren burutzapenak dakarren nekagarritasunaren arabera. 2008ko urriaren aurreko lanpostu zerrendan jaso zen bezala. Ordainsariak egokitzea onetsi zenean. Urzaindarien eta langile espezialisten lanpostu mailako osagarria gehitzea 9. destino mailara arte. Ofizial iturgina kodea 227 eta uren langile espezialistak kodea 279 lanpostuetarako erabateko disponibilitatearen baldintza ezartzea. Horretarako 20.879,82 euro eta 14.325 eta 75 euro igoko dira berariazko osagarriaren zenbatekoa. Aldatu barik mantenduko dira lanpostuen gainerako baldintzak. Aurreko bi erabakietan jasotako aldaketak bildu dira bertan ageri den taulan. Hirugarrena, idazkari nagusiaren lanposturako 10. kodea erabateko disponibilitatearen baldintza ezartzea. Horretarako 58.126 euro eta 0,5 zentimo eurora igoko da berariazko osagarriaren zenbatekoa. Aldatu barik mantenduko dira lanpostuaren gainerako baldintzak. Laugarrena, idazkaritzako administrazio orokorreko teknikariaren lanpostuko berariazko osagarria 32.559 euro eta 50 zentimora eurora gehitzea. Aldatu barik mantenduko dira lanpostuaren gainerako baldintzak. Bosgarrena, erabateko disponibilitatearen baldintza ezartzea lanpostu hauetan. Sistemetako eta datu baseetako arduraduna 6.931 kodea eta sare eta segurtasun teknikarea 6.922 kodea. Ondorioz, lanpostu horien berariazko osagarria 32.025 euro eta 25 zentimora igoko da. Aldatu barik mantenduko dira lanpostuen gainerako baldintzak. Seigarrena, alkateari ahalmena ematen zaio bere karguaren egikaritzean erabaki hau eta eraginkorrean betetzeko beharrezkoak diren behar adina neurri hartu ahal ditzan. Zazpigarrena, erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratuko da jende oro jakin dezan. Eskerrik asko. Baitek hitza hartu nahi baldin badu. Hoxe da momentua. Bai, Santiago Sainz. Gaur egun, Getxoko udalak RPT baten dauka, estatuko aurrekontuen legearen eta ondorengo akordioen ondorioz ez bada, baditu lanpostu balorazio baten emaitzak 87an egindakoak. 87, 11 urteia RPT berdinarekin. Lotsa honekin, udal honetan sartuetako egun gutxira 2015ean, hori izan zen langile jakinarazi zidaten gauzetako bat 3 urte geroago berdin jarraitzen dugu. Osagarri berezi eta RPT-an destinoagatiko beste osagarriak instituzioaren interesagatik, horrela izango da, baina izango da PNV eta Partidu Sozialistaren interesengatik eta obra Frankensteinen entzategokia den obra honen alde bozkatuko duten entzat. Guk aurka bozkatuko dugu. Sindikatuen adostasuna ez duelako, zeitik bate bakarri bozkatu du alde. Eta bigarrena ez dauka Getxoko interbentere orokorraren onespena. Interbentzioak dio
atal batzuk zuzenbidearen kontrakoak direla. Zehazki, 83.2 erregime lokaleko bazena, zeinetan esaten da osagarri horiak ebaluaketa objektibo baten fruitu behar dutela izan. Eta 86 dekretuan esaten da administrazio lokalei eragiten dienean, 3. artikuluak destino osagarri esaten du, eta esaten du administrazio lokaleko funtzionarioen postuak, estatuak erabakitako bidetik joko dela. Eta udalak lanpostu bakoitzari ezarriko dio maila, kontuan izanik, espezializazio, erantzukizun, kompetentzia eta aginduaren arabera. Eta baita ere, postuaren kokagunearen arabera. Eta 4. artikuluan esaten da osagarri bereziari dagokionez, lehenengo atalean esaten da osagarri berezia, den helburua dela, zenbait lanposturen helburu bereziak bere zailtasun tekniko eta abarren ildotik aplikatzen dela. Eta hain zuzen, 2. puntuan, aldaketak egiteko osagarri horretan, udalak lanpostuen balorazio bat egin beharko du, artikulu honetako lehenengo atalean esan bezala. Eta interbentzioaren txostenean esaten den bezala proposamenarekin aldatu egin nahi dira gaur egun destino eta gaur egun RPT-an dauden beste destino espezifiko batzuk, baina espedientean ez da esaten ze motivazio dagoen destino osagarrirako 8/9 ustezko kasuetan. Eta beste postuek beraien postuetan mugi ezin da jarraitzen dute. Eta espedientean esaten da ez direla aztertu ez da ere irizpide objektiboak. Giza baliabideen txostenak ez dauka kontrarreplika juridikorik. Aurrekontuen 18. artikuluan oinarritzen delako. Argumentazio ez oso landua gure interventorearen mailan egon ez dena. Guk ez dugu ulertzen ez da ere, zenbait langilerentzat proposatzen den aldaketa. Beste RPT-a zuzena alda, ez aldu egokitzapenik behar, udalak publikoki esan zuen lanpostuen balorazio bat egingo zuela, lanpostu guztien balorazio egingo zuela, ez dakit zergatik dakarki guzuen pleno honetara txapuz hau. Ogasuneko zinegotzi jauna ekarri guzu eguneratutako proposamen bat. 87ko RPT-a eguneratu dezagun eta oposizioko 3 alderdik behin baino gehiagotan eskatu dizugu. Izan zaitez serioa, ez egin txapozarekin. Eta sindikatuekin adostuta ona proposamen ekartzen baduzu, apoio gehiago izango duzu. Eta egitzazu gauzako ongi, eskerrik asko. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. Bueno, el concejal responsable del área... Personal eremuko zinegotzia hobetzen dijoa pleno. Eta eguneratze hori ez dijoa bideo honetik. Karrera profesionala ezarrina izan zuen udalaren barruan. Eta 2005-etik PNV komprometitutako RPT-a eguneratu gabe jarraitzen du. Eta orain sindikatuak gerran jarri ditu behin eta berriz ez duelako betetzen lanpostuen balorazioari buruz emandako hitza. Ez du betetzen sindikatuekin SH Bildukin 2016ko aurrekontuen bidetik eta berriro ez du bete sindikatuekin, baina bera beti norabidearen kontra dijoa.
eta lanpostuen balorazioari ekiten zaionean, bueno, ikusiko dugu oraingoa betikoa den, edo zuzkoa argiak baino ez diren, normala da, interventorea proposamenaren kontra egotea eta kontra dago, Santiago esan duen bezala, proposatzen den aldaketa arbitrarioa delako, ez dagoelako, behar zalako balorazioan oinarrituta. Eta tramitutako espedientean ez delako jasotzen. Arrazoirik esaten duenik zergatik postu batzuei aldatzen zaizkien beren osagarriak eta beste batzuei ez. Zein dira arrazoiak eta baldin badago, zergatik ezin zaizkie beste lanpostuei aplikatu balorazio horiek eta interventorak esaten duena guztiz zentzuzkoa da eta erantzunkizun instituzionalekoa zeren osagarriak aldatzeko lanpostuen balorazio egin behar baldin bada, hori egin beharko da, osorik. Eta prozedura horre gainera erdibiderik eta tramparik ez du uzten. Eta Uriartek susmatuko duen bezala proposamenaren aurka bozkatuko dugu eta onartzen bada judizialki gora joko dugu. Gobernu taldeari askotan aurpegiratu diogu personaleko arduradunari personalaren kudeaketa okarra. Baina emaitzarik ez dugu lortzen zeren. Eseptiko gehiago batzen dute bereien kudeaketaren aurrean. Aurrekontuak ezin ditu atera, ez lanpostuen balorazio ezin du eguin, beraz, bi balorazio baino ez daude lanean jartzea, bereien betekizunetarako, eta eremu honetako zinegotzi izateari ustea. Zeren, Uriartek lana nola lan egiten duenez, gaurko zereginak ustea, edo alkateak egitea bere lana, zeren horrela aktibatuko da lanpostuen balorazioa inbeste denbora zain gauzkana. Eskerrik asko. Deitza? Bai, gauza asko esan diramen, baina gu beste hilo batetik abiatu nahi dugu. Adibidez, berriro ikusten dugu zeuek erabiltzen duzuen maltzurkeria. Hau da, proposamen batean, biltzen dituzu hainbat proposamen, batzuk bidezkoak izan daitezkenak eta beste batzuk bakarrik zeuen interesari erantzuten dizkiotenak. Eta hori da egiten duzuenak kasuenetan. Sindikatuek eskatu zizueten banan-banan bozkatzea, hemen dakartza zuen proposamen hau. Eta zeuek ezetz erantzun zenieten. Horren ondorioz, sindikatu batek ez zuen bozkatu. Guk ere eskatu genizuen banan-banan puntuz bozkatzea, eta zuek ezetz esan duzue berriro. Eta gero, kontatuko diguzue gardenak zaretela eta zintxoak. Nik gehiago izango du nuke, opakotasuna duzuela zeuen gida eta iruzurkerian murgiltzen zaretela etengabe. Baina beste galdera bat ere badatorkigula burura. Ez dakigu gobernu taldeak iritzia aldatu duen, edo ez dakigu gobernu taldeak arestian oposizioko taldeei gezurra esan digun. Hori da daukagun zalantza. Udal Euskaltegiko langileen berariazko soldata hobetu behar zela, justiziazkoa zela, esan genizunean, zeuen erantzuna izan zen, horretarako lan balorazioa beharrezkoa zala. Eta lan balorazioa etorriko zala, udal lan balorazioa egin ostean, egingo ziren erakunde autonomoetako lan balorazioa. Baina orain, berariazko soldatak aldatzen dituzue, berariazko osagarriak aldatzen dituzue, lan balorazioak egin gabe. Eta hori da, interventoreak esaten duena, lan balorazioerik ez duzuela egin, eta komisioan pertsonal buruak esan zuena. Beraz, ez dakigu zer gertatzen den, iritzi aldaketa baldin badago, oso ondo iruditzen zaigu, baina beraz, iritzi aldaketa horren aurrean, ez dakigu zergaitik mantentzen duzuen oraindik, Udal Euskaltegiko langileek pairatzen duten injustizia. Hori da, ulertzen ez duguna. Baina bestalde, proposamen horretan, ohituta gauden beste zerbait gertatzen da, hau da, zeuek lortutako akordioak ez dituzuela betetzen. Guk badakigu hori egiten duzuela, baina hemen berriro agerian geratzen da. 2015 urtean, brigadekin, Martikoenako langileekin eta sindikatuekin akordioa lortu zenuten. Egia da ez zenuten sinatu, baina akordioa lortu zenuten. Eta hori ez dugu guk esaten. Hori ere pertsonal buruak esan zuen. Akordioa bazegoela. Eta akordio horretan, esandakoa ez duzue betetzen. Hau da, proposamen honetan, akordio horretan esandakoaren erdia dakartzazue. Hori da, bozkatzera ekartzen diguzuena. Eta horregaitik ere sindikatuek ezetz esan dizuete.
Baina ezke haserre dauzkazue langile guztiak. Haserre dauzkazue hauek, haserre dauzkazue kanpoan zeuden administrai laguntzaileak, haserre dauzkazue gizarte zerbitzutako langileak, haserre dauzkazue getxo kirolakeko langileak, ez dakit norrez daukazuen haserre, ea noiz hasten zareten gauzak ondo egiten. Baina beste aldaketa batzuk ere proposatzen diguzue. Eta hori dira, zalantzan jartzen ez ditugunak. Ez dugu zalantzan jartzen, usarean ari den langileak, edo hornikuntza azpiegituretako inginariak, edo udaltzaingoko txanda arduradunak, disponibilitate osoa behar duela. Ulertzen ez duguna, da zergaitik idazkari honetako, udal honetako idazkariak behar duen disponibilitate osoa. Batetik, badakigu zeintzu diren eman dizkigu zuen argudioak. Orain ez daukagula kanpo abokaturik eta berak egite dituela abokatu lanak, nolabait izateko. Berak eta gaur hemen pleno honetan bere lana egiten ari den beste langile batek. Baina, klaro, disponibilitate hori agian zeuek eragin duzue. Ze pertsonal buruak ere esan zuen, badaudela epaiketa asko pendiente eta jakina dela epaiketa hoien emaitza zein izango den, eta udalaren kontrakoa izango dela, edonork ikusi duelako Europak esan duena, indemnizazioen buruz, 20 egunekoa izan barzala, eta zeuek 8 egun eman diozue langilei. Beraz, bai, epaiketak badauz. Kontua da, nork eragiten dituen epaiketak. Getxo kirolaken antzeko zerbait gertatu zan. Interventoreak, guk taldeak, EH Bilduk esan genizuen, txartuari zinetela kontratazio bat egiten, epaiketa galdu zenuten. Errekursoa jarri zenuten, epaiketa galdu zenuten berriro. Horrela segitu dezakegu, eta nik galdetuko nieke, esango nieke gukekoi kontu zibiltzeko berriro epaiketera joteko, ze bestela idazkariaren disponibilitatea igotzeko beste itzaki bat izango dugu. Baina ezke, zeuek egindako txosten horretan idazkariaren disponibilitatea justifikatzeko moduan esaten da. Erantzunkizun berria. Ordura arte esleituta zutenekin alderatuta. Egia da, hori da jarri diozuena. Ara, orain arte guk ikusi izan dugu abokatuek espezializatuak daudela. Batzuk dira adituak irigintzan, beste batzuk dira adituak pertsonalean, beste batzuk dira adituan inguru giroan, eta bar. Antza denez, idazkari honek aditua da, oro aditua izango da. Gero, udal jardunaren zenbait arlotako ezaguntzan sakontzean. Nik suposatu dezakegu zenbait arlotan sakontzea udal honetako langile guztien beharra dela. Ze azken finean, udal langile guztiek beharko dute egunerokotasunean abiatzea, ez bakarrik idazkariarena, beraz, argudio horrekin, igo diesaiegun langile guztiei disponibilitatea 120 arte. Eta gero jartzen duzue, udaletxetik kanpo eta lanalditik kanpo egiten dituela orduak, lan erritmoak egokitu behar dituela epaitegitako erritmoetara. Bueno, izan daiteke, eta kontratazio arloan daudenei egokitu behar dute beraien lan erritmoa enpresen lan erritmora, eta pertsonal arloan daudenei egokitu behar diete bere lan erritmoa sindikatuen lan erritmora, eta bakoitzak bere lan postuan egokitu behar du bere lan erritmoa kanpoko hainbat beste faktoren erritmora, baina hoiei ez diozue ezer aitortzen. Eta gero disponibilitateak banatzen hasi zarete, eta aipatu ditugun beste guztiak... Rodríguez jauna jun zaitez amaitzen, bukatzen du. Udalzarean ari dana edo besteak ematen diozue 108, 120. Baina idazkariari 120, maksimoa. Maksimoa bakarrik ematen diozue berari. Urtean 13.000 euro gehiago. Eta teoriaz, bere habilitazioan egin behar duen lana dagoen egiteko. Hori da, zeuek ea noiz azaltzen duzuen. Eskerrik asko. Ignacio Uriarte. Egunon berriz, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, EH Bildu otra vez más nos medio insulta. EH Bildu erdi iraindu egiten gaitu, guk eta Ciudadanosek gauzak nazten dituzte, bueno, ni saiatuko ez gauzak ondo azaltzen. Bat, dena argia eta gardena da, txosten guztiak dituzue, azalpen guztiak, aurkeztu ginda negoziazio maietan, aldaketa batzuk, lehendik datoz, erabat esplikatu da eta dokumentazio guztia dukazue, hori hasteko. Gainera, izenburua oso argia da, erakundearen intereserako, eta erakunde honek hiritarrak ordezkatzen ditu. Eta horregatik, aldaketara ekartzen diren
lanpostuak, 50 inguru, RPT aldatzeko, RPT da aldatzen dena, aldatzen dira hoien funtzioak. Alegia, erantzi egiten zaizki funtzioak zertarako, zerbitzua hobetzeko. Alegia, udalaren defentsa juridikoa ez gara kontratatzen ari, municipalizatzen ari gara. Eta gure funtzionarioek egiten dute. Idazkariak eta idazkaritzako Norbait dago honen aurka? Norbait dago udal zerbitzuko langileakitaren kontra? Gero, pribatizazioaren kontra hitz egiten duzue, baina defentsa juridikoaren municipalizazioa ez duzue nahi? Hala baldin bada, beste interes batzuk dauzkazuelako izango da. Norbaitek ez du nahi disponibilitate ematea udaltzaingo lehen mailako agentei, beren konbenioko lan orduak gehiago behar direnean, zerbitzu hori ematea, adibidez operazio burua, gero beharko dugu, behar izaten delako, operazio buruak, batzutan, zerbitzuak gauez, desordutan, eman behar ditu, jarraian, ordu askotan, arazo bereziak daudenean, buruzagitze bat behar da, lan ordu normaletatik kanpo, eta horregatik disponibilitate hori. Edo gaizki ikusten duzue ikerketako lehen agentea adituta dagoena indarkeria matxistaren alorrean. Horren kontra zaudete? Edo uste duzue gauza horiek beti lan orduetan gertatzen direla? Ba ez, eguneko edozein momentutan. Eta polizia batek egon behar du horretarako berariaz. Kontra baldin bat zaudete bozketan, kontra zaudete baita ere esaten ari garen honen inguruan. Edo urbide bat apurtzen denean, urodi bat apurtzen denean, larun bat batean, iturgin ofizialak eta iturgina operarioak hor lan egitearen kontra zaudete? Orduan, bozkatu ez, orain, normala iruditzen bazaizue, bozkatu baietz edo abesten ditu, hori bai da, hiritarren onerako, eta horregatik proposatzen dugu. Arazorik baduzue, udal langileok zerbitzuak ematean ez eta orain, errepetean jasota ez egon, ia ofizialak, aitortua izan dezaten, beraien funtzioek, ingeniaria, edo arkitektuak esatea, zuen kategoriatik aruntzago, operarioak izatetik aruntzago, espezialistak izan behar duzue. Eta ala dira, ia ofizial bat bezala. Eta ez zibili kanpoko kontratazioak egiten, haiek egin dezaketanean. Kontra zaudete? Gaizki dagoela iruditzen zaizue? Orduan bozkatu ez, baina ez ipini beste itzakia batzuk. Hori, gaizki iruditzen zaizuela, esan nango duzue, ez bozkatzen baduzue. Edo adibidez, virus bat dagoenean, ez dakit, virus informatiko bat esan nahi dut. Norbaiti gaizki iruditzen zaio telekomunikazio alorreko ingeniariak, edo sare arduraduna disponible egotea, ez bozkatzen baduzue, horren kontra zaudete. Guk ez dugu ez udal zerbitzu hobetzeko eta prestazioak hobetzeko disponibilitate bat eman behar zaie. Orain daukatena baino handiagoa. Lanpostu horiek, zerbitzu horiek ematerik izan dezaten. Pentsatuko duzu, oso gareztia da. 87.000 euro inguru. Defentsa juridikoaren municipalizazioan askoz ere gehiago aurrazten dugu. Hori baino askoz ere gehiago. Eta, gai juridikoetara joan gara. Errelevante izan daiteke. Kontu hartzaileak observazio bat ipini du brigada postu dagokienez. Edo idazkaritzako taj delakoarekin. Gainontzekoekin ados dago. Ados dago araudiaren arabera, esan edut. Baina badago arduradun juridikoaren txosten bat, edo legeak dio onartutako soldata iguardan honeko bat egoazkero, salbuespen bat badago. Aurreko esandako guztia ulertu behar da
modu berezian eta partekoan egiten diren aldaketak, eta kasu honetan, hala da, ekartzen dugun guztia singularra da eta salbuespenezkoa. Ezinbestekoa delako lanpostu hoien edukiei begira. Zerbitzu publikoaren behar izan zuzenagatik. Eta gainera, kuantifikatu egiten da, ez da balorazio bat egiten, horretan lanean egiten ari gara, gai desberdina da. Kuantifikatu egiten da, kuantifikatu egin behar delako. Eta gainera, esaten du, programa bakoitzari emandako efektiboen kopuruaren aldaketagatik brigadatan, adibidez, jubilazioak egon dira, ez gaitasunak eta horregatik, langileen kopuru asko igo da, beraz, argi eta garbi. Gero, bueno, adostasunak edongo dira edo ez. Orain hori bai, exigitzen dizuet, hemen dauden 25 udal zinegotziei, bereien lehentasuna, zuen lehentasuna, zerbitzu publikoaren kalitatea hobetu nahi dugula. Orain gero, privatizazioaren kontra zaudetara diozuenok, kasu honetan, justu kontrakoa proposatzen denean, udal funtzionarioen lana bultzatu nahi denean hain zuzen ere, brigadan kasuan, telekomunikazioan alorrean, poliziaren alorrean, poliziarik ez dago alor pribatuan, zer nahi duzuen? Enpresa ideitzea edo nahiago duzu hori gure langileek egitea. Bigarren txandan jarraituko dut. Nire erantzuna garbi dago, bai, funtzionarioek egin dezatela zerbitzu hori. Nik badakit nondik zoazten. Bai, langile asko daude udaletxe honetan, nahi dutenak baita ere soldataren igoera. Baina hori ez da oinarrututa bereien funtzioen aldaketan. Eta hori da orain hemen egiten ari dena. Zertan, lanpostuen balorazioan eta horretan lanean ari gara, eta lanpostu guztien balorazioa egingo da. Negoziatzen ari gara, eta faktoriak eta graduak, eta pozten naiz, jakinda, talde batzuk exigitzen dutela balorazioa. Ez baita egin 87, gugetxok ere aipatu du, eta beste pleno batzuetan. Balorazioa iritsiko da, eta ikusiko dugu nola justifikatzen dugun balorazio horren izaera singular eta salbuespenezkoa. Kasu honetan, garbi dago. Bueno, bere momentuan, posible izango da, ez dalako egin 87 ezkero, baina hori tresna bat da lanpostuak baloratzeko, ez lanpostoien funtzioak aldatzeko. Eta hemen, honelakoak ehundaka egon dira. Aldatzen den bakoitzean, argitaratu egiten da. Aldatzen dena gutxi ala asko izan. Lanpostu balorazioa beste zerbait da. Txosten honetan ez dago, aparte lan egiten ari garelako esan dudan bezala. Eta personalako atalarekin ari gara noski, eta bide batez, Ibonak esan duen bezala, alorreko juristak dira proposamen hau ekarri digutenak, zalantzarik balin baduzue. Edo, Andrade. Eskerrik asko, alkate jauna, nire lehen arronda. 9 minutu, Inaxio. Eta marmotaren aguna dirudi, nik uste dut laugarren aldiz, eztabaidatu dugula osoko bilkurua honetan, lanpostuen balorazioaz, bai, hemen markadeo bada dago. Nor dauen alde, nor dauen kontra, nork nahi dituen hobekuntzak ipinela ez. Alderdi popularrean beti ere kritikatu dugu hori. Ez du ulertzen. Zergatik privilegiatu batzuk pasatzen diren plenotik, beste batzuk ez, gaur 50 dira, beste batzuk bai, hori ez da posible. Hau merkadeo bat da, privilegiatu batzuentzat. Gainera, oraingo honetan, esan den bezala, badira bitxosten, kontu hartzailearena, bat eta personal buruarena, kontrasanetan daudenak, eraldaketa edo aldaketa honi buruz, bere legezkotasunari dagokionez, eta esan bezala batek dio baietz eta bestek dio ezetz. Baina marmotarera gurean bezala, berriro ere
hitz egiten ari gara, langile batzuk bai, beste batzuk ez, hau bai, hau ez, eta segurazki denak merezi dute. Ni ez naiz sartuko batzuek bai, honek bai, besteak ez, zergatik bai, zergatik ez. Eta ez dugu sartu nahi beste horretan ere, talde batzuk egiten bezala, banaka, hau da, bati bai, baina besteari ez. Hortan ez genuke sartu beharko. Ezin dugu esan, honi bai lagunduko diogu besteari ez. Guk uste dugu, beti bezala, beharrezkoa dela lanpostu guztien balorazioa egitea. Eta bai, 1000 aldiz lan egin da, hainbat proiektu egon dira mahai gainean, aurreko legegintzaldietan egon direla, lantaldeak, PPk hainbat aldiz ekarri dugu gaia, plenora. Balorazioa guk askotan eskatu dugu, baina lortu ez. Gobernu taldeak beti iesbide bat aurkitu du. EH Bilduk ere eskatu zuen bere momentuan eta ez zuen lortu akordio presupuestario batean ere. Beraz, ikusten duzu. Inaxek esango du negoziatzen ari direla. Bai, negoziatzen ari dira. Baina espero dezagun behin betiko edukializatea balorazio hori legintzaldi honetan bertan. Beraz, gu onaino iritsi gara. Eta ez dugu eztabaidatuko, hemen dagoen merkadeo hau, eta planto egingo dugu. Eta abstenitu egingo gara, azkeneko aldiz, eta beste guztiek hemen adierazituen bezala ezetz bozkatzen badute, eta hemendik aurrera gure kontrako botoarekin, ez dira garriko, berriro merkadeo hauek, batzuei bai, batzuei ez, guk bakarrik itzengo dugu. Lanpostu guztien balorazioa osokoa egiten denean. Ina esok esan du, egitera doazela, egiten ari direla. Esan bezala, marmotaren laguna bukatu nahi dugu, espero dut hau berriro ez ekartzea honela, eta ea, hemendik aurrera, hurrengoan ekartzen duguna balorazioa ote den. Eskerrik asko, Ibon Rodríguez. Voy a hablarte en la lengua del Imperio, Ignacio, porque no... Erdera zitza ingo dut, manipulatu esterek ez duzorako egiten. Erabateko manipulazioa. Goratu nahi diot peperi oso ondo dauela, baina abstentzioak aukera ematen diola proposamenari aurrera ateratzen. Gainontzekoa lastoa da. Bakarrik abstentzia estaltzeko. Zeren kontra gaude? Esango bizut. Martikoneko langileekin akorde batera iritsi eta ez bete. Horren kontra gaude. Edo zuk iskinetik sartu nahi dizkiduzu, interesatzen zaizkiduzun gauzak. Edo osotasunean bozkatu arazi nahi gaituzu, gauza batzuk ondo ikuste ditu, baina beste batzuk ez. Eta denak batera. Adibidez, udaltzainengoaren kasuan disponibilitatea izatea ondo, baina zuk hori erabiltzen duzu indarkeria matxista argudio demagogiko bezala. Horren kontra gaude. Gero zuek eta zuk esaten diguzu, zuek defenditu duzue subkontratazioa eta lezioak eman nahi dizkiguzu privatizazioari buruz. Mesedez. Aurpegi gutxiago daukazuen eta dezentzia politikoa. Funtzionario publiko batek idazkariak oro jakila izan behar du. Nik badakite espezializazioak daudela eta inork ez idazkariak eta ez zuk ez dakizue dena. Noizbait beharko dira kanpoko laguntzak, baina naiz oso garrantzitsua izan funtzionario publiko hauek, beraien funtzioa betetzea oso modu eraginkorrean galdera da, zergatik bati 20% igotzen zaion eta besteari 7% edo 13%. Zergatik 20% bakarrik idazkariari? Zergatik? Nork sortzen ditu epaiketak? Zure kudeaketa zuzena balitz epaiketarik ez litzatekela egongo pentsatu alduzu, edo gutxituko litzatekela? Nork sortzen ditu epaiketak. Orduan, esan bezala, manipulazio horren kontra gaude. Zuk exigitzen diguzu, zer?
Jarri gaitezen denok esigitzen. Akordioak nahi dituzue? Bozkata dezagun banaka-banaka. Eta ikusiko duzu, baietz asko eta ez gutxi izango dituzu. Ez duzu nahi. Zerretik, maila azpitik sartu nahi diguzulako idazkaritzarentzako aldaketaren igoera. Eta nik ez dut ditut funtzionario asko ez dutenak disponibilitaterik, baina gero arratsaldez lan egiten dutenak. Proiektuak bukatu behar dituztelako. Eta hoiei ez dizue soldata igotzen. Bakarrik idazkariari. Bero da, zerbitzu batzuk egiten dizkizuelako. Beraz, etengabeko formazioa denentzat, manipulatu nahi duzunean, manipulatu. Eba? Bai, eskerrik asko. Berriro ere esan behar dut, baina merkadeoren kontra bali mazaute, PP, bozkatu kontra. Bestela, akordio hau ez litzateke ona iritsiko. Eta sindikatuek esan duten bezala, eta hemengo 6 aldritetik 3 esaten dute, zuek benetan merkadeo horren kontra bali mazaute ez bozkatu. Uriarte jaunari. Gauza asko. Demagogia gutxi esatea da. Esaten duzu, informazio guztia dugukagula. Horregatik bozkatzen dugu kontra. Erakundearen interesa, ikusiko dugu, noren interesa, denok gara erakundeak, gu ere bai, langileak ere bai, kontu hartzaileaz ere bai. Aurrezpenaz hitz egin duzu, baina interes gatazka bat gertu daiteke, zenbait gai defenditzeko eta berbada pentsatu beharko da ia figurarik egokien haute den. Nola daiteke pertsona batek defenditu behar izatea erakunde guztia, gu ere gaudalarik bertan, eta gero talde baten kontra egotea. Eta poliziaren barruan, sindikatuak ere eskatu du, egitura guztia berrikustea. Ez bakarrik buruzagitzak, dezentziari buruz hitz egin duzu, baina kontu hartzailetzari kasu egitea ere dezentzia da. Beste batzuetan erabili delako, zuri bide bezala, edo sindikatuei kasu egitea, negoziatzen ari den bitartean, edo alderdiei, edo plantilla guztiari, etorri direnean, edo birusa zuk aipatu duzu, baina demagogiaren birusa da hemen dauena. Autokritikaren faltaren birusa da. Eta hori ez du informatikari batek konponduko. Beharrezkoa da, noski, zerbitzu batzuk hobetzea, baina udaletxe guztian, ez gutxi batzuen lanean. Seguraski administrariek nahiko dute aldaketaren bat ere sartu, aldaketa asko edo funtzio aldaketak, baina ez dituzu egiten. Orduan mesedez, ez esan langileen kontra gaudenik, alderantziz. Eta garbi esan dugu. Zuen personaleko kudeaketaren kontra gaude. Ez da ezer langileen kontra, kudeatzaileen kontra baizik. Sindikatuen kontrako politika bat daramazuelako, eta hobeto litzateke PPk ere kontra bozkatuko balu. Bai, Santiago Sainz. Por recordarle al... Ogasun zinegotziari goratu nahi diot, 97ko RPT bat daukagula, eta guk eskatzen duguna dela hitzarmen bat, edo egitea, edo akordio bat egitea sindikatuekin, lanposteun balorazioak aseditzen behar guztiak, ekar dezala balorazio bat, zuzenki fiskalizatua, eta pauso horiek eman eta gero, orduan, segurazki hemen gauden alderdi guztiok, baietz bozkatuko du. Horrela lan egiten da behar den bezala. Horregatik esan duan guztiatik, ezetz bozkatuko dugu. Ez dut uste zaila dela, eskatzen ari garena, zure lana, behar bezala egitea eskatzen ari gara, besterik ez. Zuri, Inazio Uriarte. Ibon, ez dut uste inoiz ikusi nauzunik externalizazioa defenditzen alderantziz. Ez privatikui eta ez publikoki, alderantziz. Zan ere, baditugu zerbitzu gehiagoren municipalizazioa. Naiz eta zailtasun handiak egon. Eta nirekin bersos bezala nahiten duenak oso ondo daki hori. Aktan jasotzen nahi dut,
nolako jarrera izan duten alderdiek hemen eskatu dutenean lanpostuen balorazioa egin dadin. Izan ere, horrela defenditu du, Ciudadanosek bi aldiz, guk Getxok ere bai, Alderdi Popularrak ere bai, EH Bilduri ez dut entzun, baina egin dezatela hori uste badin badute. Zeren, balorazioaren ondorioak jasotzen dituenen aurrekontuen murrizketa, orduan, bai, justifikatu beharko dugu aldaketa horien singulartasun eta salbuespena. Baina zaila izango da, mundu guztiarentzat denean. Baina ondo dago ala izatea, askoz ere zilegitasun gehiago ematen diolako erabakiari, eta gu ados gaude, eta negoziaketa mailan esaten ari gara. Azkena, 87an egin zelako, 87an. Ez lanpostuen aldaketa asko egin direlako, batzuk partzialak, batzuk osokoak, baizik eta lanpostuen balorazioa, ez funtziona. Baizik da dauden funtzioak baloratzea, hori da orain egiten ari garena. Eta segurtasun ematen du entzuteak, udaltalde guztiak, badaude beste akta batzuk, beste pleno batzuetakoak ere bai, garrantzitsua delako balorazio horren legitimizazio emateko. Eta hor gaudenez, etorriko da, lanean ari gara, etorriko da. Argi garatu dadin, mesedez azkenengoak, azkenengo balorazioa, lotzen ari zarela lanpostu batzu besteekin joan den mendearekin. Beraz, singular eta salbuespenezkoa izango da, zenbait urte geroago egitea. Horregatik jasotzea nahi dut, garrantzitsua delako, eta ni bat nator. Ibon Rodríguez. Te pongas tan digno. Ez jarri hain duina, aktan jasota noski ongo da. Beira, EH Bildu bai dago balorazioaren alde sartu genuen aurrekontuen negoziaketan. Eta begira, esango izut, data batzuk ere sartu genituen. Eta esango izut, kasu honetan, sindikatuek diotela badirudi, egiten ari zaretela. Eta ez du ezer esan horren kontra. Balorazioa datorrenean, sindikatuko aldo ados bali madude, guere ados egongo gara lasai. Gero, externalizazioa, begira, guk mozio bat ekarri dugu, pleno honetara, aztertzeko, adibidez, lorazaintza zerbitzua berriro municipazioari buruz. Eta zuk ez bozkatu zenuen. Guk nahi genuen aztertu zer zen merkeagoa, kanpotik ala barrutik egitea. Eta zu kontra egon zinen, baina lasai. Hemen bertan, geroago eukiko dugu mozio bat, zeinetan gauza berbera eskatzen dugun Getxo Kirolakeko langileentzat. Orduan, beti zaudenez municipazioaren alde, espero dut, alde bozkatuko duzula. Eduardo Andrade. Eskerrik asko. Lehenago esan dudana, merkadeoa oposizioan berriro zaudete langile baten aldaketaren alde, beste baten kontra, batzuk bai, batzuk ez, hori ez dago ondo. Guk esaten duguna, da hori ez dela lan egiteko modu zuzena. Banaka bozkatzeko eskatzea, bati baietz bozkatzeko eta besteari ez. Ez dago ondo pertsona individualei buruz hitz egitea. Denok dutalako eskubidea, behar bezalako balorez egiteko. Eta hori gaizki dago, eta horregatik, gu planto egiten dugu, abisatu dugu gainera, eta kezkatzen nagoena da, hemen esaten duzuenak, zeren datorren hilabetean, egunero kartzen balen baitugu era honetako aldaketa puntualak, 5 langile ondo erortzen zaizkizu eta kapazak zarete, hori bakarrik alde bozkatzeko. Guk esan dugu, datorrela, ez dugula, baietz esango, ez esango dugu, denbora guztian. Zuek esaten bali baduzu baietz beste bati eta beste bati ez, en fin, horrela ezin da. Honela bukatuko dugu. Eta honela bukatuko da, ez da bai daude bat hau.
aldaketa hauek ez dira berriro gertatuko banaka-banaka. Nahi dugu balorazio osoa etortzea. Bai, Inaxio. Nik daramatzat, ez da gizan bat urte, hemen. Eta 1000 aldiz entzun dugu horra mehatxo, eta inoiz ez da etorri. Urtebete eta erdi daramagu, eta asko bultzatu behar dugu. Guk eskatu dugu behin eta berriro. Noski, alde egongo gara, baina ekarri plenora. Zure obligazio delako, horrek ez duzen nahi plenoak baietz bozkatuko dugula. Ikusiko dugu zein den gure iritzia, negoziatuta egongo da sindikatuekin, eta gero ikusiko dugu zein den gure jarrera. Zuen obligazio da ona ekartzea, eta guk hemen, esan bezala, planto egiten dugu, eta kito. Hola, Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Ezkeneko txanda. Bai. Eduardo, Eduardo, guk ere esan dugu hau ez dela gauzak egiteko modurik egokiena, hori esan dugu gaur, eta beste hainbat aldiz. Hauek adabakiak dira, eta ez gaude ados. Eta esatea zuek planto egiten duzuela, ez da nahikoa. Edo planto egiteko modu desbarainak ditugu. Zuek pakto bat daukazue eta eskuak lotuta daukazue, hori da esan eta aitortu beharko zenok eta benetan gelditu nahi balien baduzu eta planto egin, orain arrazoi asko daude ezetz bozkatzeko. Txosten asko daudelako esaten dutenak hau ez dela zuzena. Eta Inaxio Iriarteri, balorazioa ekartzen duzuenean, zoragarri, ikusiko dugu noiz ekartzen duzuen. Eta denok zilegiztatuko dugula, ikusiko dugu. Bai, hemen eztabaidatu behar dira gauzak. Baina ekartzeagatik ez du mundu guztiak alde bozkatuko. Segun zer ekartzen duzuen. Bai aurrekontuetan, bai lanposteon balorazioan, bai edo zer gauzatan. Segun eta zer esan duten sindikatuek, ematen zaizkigun azalpenak, txostenak, ezin dugu baietz bozkatu ekartze hutsagatik. Gaur akordio hau ekarri duzue, baina ez gaude ados. Plenotik pasatzen den guztiari ezin zaio baietz bozkatu. Bakarrik ekarri duzuelako. Zingara besterik gabe ados egon. Arrazoiak eman beharko dituzue, lan egin beharko da, eta ikusiko dugu, baina ekartze hutsagatik ez dizuegu baietz bozkatuko. Eskerrik asko. Bosketara bartzen gera beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak abstentzioak, Alderdi Popularra, proposamenaren aurka, guk Getxo EH Bildu eta Ciudadanos. Beraz, honetxita geratzen da proposamena eta urrengo puntura pasatzen gara. 51. puntuan, Getxoko udalerrian parke eta loretegi publikoa kontserbatzeko eta mantentzeko zerbitzuen urtarrieko eta otsaileko fakturak onartzeko proposamena. Idazkari Anderea. Batzordearen proposamena urrengokoa da. UTE Getxoko Lorezaintza, Inviza Servicios Medio Ambiente y Campazo Obras y Servicios Sociales Anónimas, CIF-U, 9754343 enpresak egindako ondorengo faktura zerrenda onartzea. Jarraian azaltzen den zehetasunarekin eta dagokion obligazioa aitortzea ordainketa egiteko agindua emateko 2018ko ekitaldiko udal aurrekontuaren kontura. Bertan zerrendatzen dira fakturak eta diru kopuruak. Pedro Andrade. Gracias de nuevo, señor alcalde. Partido Popular. Ezezko boto emango diegu Lorezaintzako faktura hauei. Frogatzen dute beti esan bezala zabarkeria handia zeren faktura hauek 2018ko abendu urtarrilari dagozkio, barkatu, 2018ko urtarril otsailekoak. Dira kontraturik eduki gabe eman diren zerbitzuak dira, zergatik ez daukagu kontraturik, ez daukagu, ahaztu zitzaiolako lizitazioak beharrezko epean egitea. Lehenik osoko bilkuran gobernu taldeak zuen ona ikarri, baizik gobernu lokalean onartu zuen, naiz eta osoko bilkura honetan eztabaidatua eta onartua behartzuen izan, baina gobernu talde honen zabarkeriak, kudeak eta txarrak ekarri zuen berriro berandu iritsi izana eta bi faktura zintzilikak geratu zaizkigu,
itxuraz orain ordaindu behar ditugunak, antza da, ordaindu behar dugula, baina interventoreak dio, gastu erreal bati dagozkiolak, hori bai, baina kontratazio espedientetik kanpokoak, eta horiek aurretiazko beharrezko baldintzak direla. Betekizuna, bere ondorioak izan ditzan. Zerbitzua esan bezala, dagokion prozedura gabe eman da, eta nork erantzungo dio honi, inork ez, zeren osoko bilkura honetatik pasatzen dira, onartzen dira, eta ez da zer gertatzen, kontratua gaizki ekarri izana, fakturak ordaindu behar izana, berdin dio, baina berdin da, busategiko kafetegia itxita daukagu, utzikeriagatik, kontratua gaizki egitagatik, gauza asko gaizki eta berandu egiten dira hemen. Bestalde, zergatik ordaintzen diren faktura hauek, esaten da, lorezaintza funtsezko zerbitzua dela, eta indarrean eduki behar dela, ze bestela mundu bukatuko dela, zabur bilketarekin edo udaltzaingoarekin konparatzen da. Lorezaintza 2018ko urtarril otsailean, etzen beharrezkoa, belarrez moztearekin ez ezer gertatzen, ez da mozten, belarra ez da azitzen edo euria egiten du. Belarra apur bat gehiago azitzeagatik guri udalari ez litzeok ezer gertatuko, beraz ez da beharrezkoa. Eta fakturei dagokionez, baita ere, fakturen zenbatekoarekin ez gaude bat, ez bai gaude alegia 181.000 euro ordaintzeko zaborrak edo ez lehitzen direnean 4 urtez behin edo urteko kostua, lorezaintza banaketa 12 betetan banatzen dugu, eta hilero kantitate berdina ordaintzen dugu, baina ze gertatzen da urtarrilean otsailean, horrek zentzua dauka, urtarrile otsailean ez da belarra mozten, lan gutxiago egiten da, euria egiten du, ez da inausketarik egiten, baina urtean, beste hilabetetan, inautzi, belarra gehiago moztu, baina urtarrilera irutzi, eta ez dago kontraturik, zergatik 181.000 euro horiek ordaindu. Funtsezkoa dela ikusten bada, benetan ematen diren zerbitzuak ordainduko genituzke. Belarra moztu da, belar mozketa hori ordaintzen da bat hilabete osoan. Zaki zer egin dela, hori ordainduko dugu. Ulertuko genuke, funtsezko eta nahitaezko lanak ordaintzea. Zer gertatuko zen belarra ez moztea? Beste herritarrak ohartuko zirela zuen utzikeriaz, jendeak kalean fizikoki ikusiko zuen utzikeriagatik herria ez dagoela atendituta, baina hori zen uten nahi, ez duzuen nahi herriak zer jakiterik, zaborrekin, otarekin, ez dakizue benetan zer gertatzen ari den, eta zuek fakturak ekartzen dituzu ona. Ordaintzeko guk ez gaude bat, ez dugu alde bozkatuko, enpresak juiziotara eraman gaitu, irabazi digu, irabazten digutela, berandu iritzi baldin bagara kontratu egitera, erantzukizuna daukan norbaitek eta pertsona hori bilatu behar da, eta ez ezkoa bozkatuko dugu gure jarrera garbi egradadin, eskerrik asko. Hombre, Andraderi, egia esateko gero eta gutxia ulertzen diot. Aurrekoan kontran zegoen eta aztenituin da. Oain badaki zein den honen emaitza, aurretik pasatu garelako amendik. Legaldi honetan ezakit izan zen, baina aurrekoan bai egon ziren hainbat faktura onartu ez zirenak, enpresa ju ziren epaitegietara, suposatzen du gure idazkari maiteak, defendatu zuen udalak eta galdu genuen. Azken finean, faktura horiek ordaindu behar dielako. Egia da, kudeaketa txarraren isla direla. Hau da, 4 urtetako kontratua zegoen, badago 4 urtetan, badago lana aurre ikusteko zer nolako lana egin behar den eta epea jartzeko. Gainera, urtebete harinago sartu genuen lehen aipatu dugun mozioa, justo zerbitzu hau publifikatzeko. Egia da hori, baina egia da ere, kontratu horren inguruan negoziazio saiakera batzuk egon ziren, naizta negoziazio saiakera horiek ondo ez bukatu, edo akordiorik ez egon,
eta agian horrek eragina izan daiteke atzerapen horretan. Beraz, gu azten dituen gara, benetan uste dugulako pixkat atzeratuta ibili dalako udal gobernu taldea kontu honetan, baina aldi berean Andrade proposatzen duenaren ibilbidea ederki ondo dakigu. Enpresak epaiketara joko du, epaitegietan egongo gara, epaiketa galduko dugu eta fakturak ordaindu beharko ditugu. Beraz, gastu horiek aurreztu ditzakegu eta nahi baldin badugu horren arduraduna reprobatu edo kritikatu dezakegu berdin. Baina Alderdi Popularrari esango nioke polita dela ezetz esatea, ezetza benetan eragina daukanean eta ez abstentzioa esatea, abstentzio horrek baietza esan nahi duenean. Eskerrik asko. Zuri, Txike Prada. Eskerrik asko. Guk getxotik gure abstentzioa baita ere iragartzen dugu, puntu honetan denok dakigun bezala, abstentzioak eta abstentzioak daudelako. Ibonek esan duen bezala, denok dakigu kontrako jarrera bat eta faktura hauek ez ordaintzeak udalari demanda bat jarriko liokete eta enpresak irabaziko luke eta erantzukizun politiko soilagatik gure erario publikoa ez kaltetzeko, hori, eta kudeaketari dagokionez ere esan, berriro kritikatu gobernu taldearen prebizioa desajuste hauek saiesteko. Egoera hauek berriro hankaz goratzen dute gobernu honek saldu nahi duen kudeaketa onaren zuaitza. Orain ez dakigu ze esplikazio emango digute, baina hori da gutxienekoa. Baina egoera hauek behin eta berriz gertatzen dira. Eta gure kritika alde horretatik eta gure abstentzioa getxo guztia eskaltetzeagatik. Uste dut nahiko garbi geratzen dela guken jarrera, eskerrik asko. Inazio Uriarte. Guardión esatar nengoen, baina gunon oraindik berez. Bueno, lo que ha sucedido exactamente es que Lore zaintza zerbitzu aurako kontratua abenduaren 31an amaitzen zen eta orain ja eseleituta dago eta funtzionamentuan. 2 hilabeteko atzerapena. Kontratazio prozesuak luzeak izaten dira era honetako kontratazioetan, batzutan urte bete iraun dezakete edo kasu batzutan gehiago ere bai, atzerapena 2 hilabetekoa. Abenduaren 31an bukatu eta ja kontratu berriarekin gaude. 2 hilabete horien faktura ordaintzeako dakarkigu onera, baina hori ez zain arraroa izango, martxoaren batean sartu da sektore publikoko lege berri artikulu desberdinak. Dauzka lengon informazio batzordean uste batzuk irakurri zirela. 29 adibidez ondorengoa diote hitzezitz irakurtzen du. Eta izaten du sarritan gertatzen direlako horrelako gauzak administrazio publiko askotan, kontratu askotan, kontratazio prozesuaren epeak askotan aurre ikusi ezinak dira eta indarrean dagoen legea jasotzen ditu. Hitzezitz dio. de un contrato no se hubiera formalizado el nuevo contrato que garantice la continuidad de la prestación a realizar por el contratista como consecuencia de incidencias resultantes de acontecimientos imprevisibles para el órgano de contratación producidas en el procedimiento de adjudicación y existan razones de interés público para no interrumpir la prestación, se podrá prorrogar el contrato originario hasta que comience la ejecución del nuevo contrato y, en todo caso, por un periodo máximo de 9 meses, sin modificar las restantes condiciones del contrato, y esto da respuesta. Eta honek erantzuten die zuen galdera batzuei. Publicado con una antelación mínima de 3 meses respecto a la fecha de finalización del contrato originario. Es decir, alegia, ez da ezain ezoikua, ez da hain bitxia, baizik kontratuen lege berriak jasotzen du espezifikoki zehazki hau bezalako kasua. Gerta daitekelako, esan bezala, kontratazio publikoa konplexua da, oso bermatzailea, txosten asko behar izaten ditu, eta kasu batzutan 2 hilabeteetan utz egin daiteke.
urtarrilaren batean esleituta egoteko esperantzarekin hasi zen lanean, baina 2 hilabete beranduago bukatu dugu. Eta egia da, faktura honi onespena ez ematea seguru gero interes eta kostak ordaindu beharko lirateke eta ez dauka zentzurik. Baina, espreski jasota dago lege berrian. Gertatzen delako. Eta iragartzen da hori gertatuko dela. Eta gertatzen da kontratu askoren negoziaketako oso luzeak direlako, diru asko egoten delako tartean, eta horregatik lege berria jasotzen du. Kasu hau, ez da bakarri gertatu dela, baizik legalki aurre ikusten da behin baino gehiagotan gerta daitekela. Eta gainera legeak hori jasotzen du estatuko administrazio publiko guztientzat. Andrade, eskerrik asko alkate jauna. Nik ez dizute erosten. 2 hilabeteko atzerapena gutxi, niri asko iruditzen zait. Normala izango litzateke bat bukatu eta beste bat astea. Hori, gutxienik espero behar da kudeatzaile normal bategatik. Zuk enpresa batean, ez eguzu zure nagusiari, bertan bera geratu dela kontratu bat eta beste bat negoziatzen usteko. Edota hon zenbat atzeratu zen, hilabete pila. Lore zaintza horrekoan, usategi, kafetegi itxita dago eta bezaki noiz arte jarraituko duen, ez da zabalduko etzirlako gauzak egin. Agenda bat erosi behar da, agenda bat erosi ezazue, hori bezain erraza da, eta apuntatu lore zaintza kontratu alako datatan geratzen da bertan behera. 2 urte gehi lehenago hasiko naiz kudeatzen eta beze iristen denerako esleituta edukiko dut. Ez da ezer gertatzen urrian esleitzearekin, urtarrilean indarrean zardadin. Ez, agenda falta zaizu, gero obarituko dizut bat, nire bat. Eta ez litzateke gertatuko, hori bezain erraza da, eta zuk esaten didazu. Legeak onelako kasuak jasotzen ditu. Hau ezin zela aurre ikusi, ez. Ez da inolako arazorik egon bidean esaten ez zuenik hori bukatzera zijoala. Interes publikokoa gainera ez da. Herri udal taldearen, gobernu taldearen interesekekoa da. Etzen duten nahi, herritarre jakin zezaten. Eta gero, legeak esaten du prorrogatu egingo dela. Hemen, araudia errespetatu gabe, eusten zaio kontratu bati, eta gero eman gabeko zerbitzu bategatiko diru bat ordaintzen da. Ikusi beharko litzateke, alegia kontratu etzen luzatu. Hori bai, taokoa luzatu zen. Hau etzen luzatu. Hemen 2 faktura ordaindu dira. 2 faktura ordaindu dituzue. Hori ez du esaten legeak. Guk belartitire egin edizuegu ez ezkoa bozkatuz. Eta juizio batera baldin bagoaz, eta defenditzen baldin baditugu nik esaten dudana, ez genuke ordaindu beharko. Erabaki hori hartu duenak ordaindu beharko luke. Ezka gure gainutzi bere utzikeria. Kike Prada. Guk ere ez dizugu erosten motor hori. Ignacio. Burura betiko datorkigu edo askotan gehiagitan datorkigu. Publikoaren kudeaketak ez dauka izenik. Eta hortik aurre ikuspen legala, orain, gertatzen dena ikusita, legala emango diogu zer da lehenengo arrautzala olioa. Betiko erreferentzia, enpresa pribatutik gatozenok, neri esatea repuestoak ez ditudala kudeatu mantenimentuak badakizu zer gertatuko litzateken. Edozein kasutan,
kritika hori sakondu eta azpimarratu. Galdera bat. Prozesu honetan ze inzidentzia egon dira. Ezakite bakarma zehaztu halko zenuken, eskerrik asko. Joseba Arregi. Tokatzen zaigun parteagatik, konparatzea publikoa eta pribatua, regulazio publikoak, pribatuak kontratatzeko momentuan, legediak onartzen dituzten talde politikoen ahotan hori entzuteak, karta joko bikoitzarekin jokatu nahi izatea da. Publikoak baditu berme batzuk, bete behar ditu berme batzuk, kudeak eta pribatuak bete behar ez dituenak. Eta hortik abiatuta, ez naiz gai horretan gehiago sartuko. Hau funtsezko zerbitzua dela, garbitasuna bezala hori inork ez du ukatzen. Garbitasunaren parte delako, garbitasuna eta lorategi edo loretegi zaintza da. Eta gero kudea txarra, negoziatzea kudeaketa txarra da, talde politikoekin kudeatu nahi izatea hori kudeaketa txarra da. Hemen egun osoan gaude esaten, ez dugula hitz egiten, ez dugula negoziatzen, nik gogoratzen naizela hirigintza batzordean, hau aurkeztu zen, kontratu bat egiteko epen askoz lehenagotik, eta talde politikoren batekin egon ziren azken momentura arte negoziaketak eta horrek ere atzeratu zuen gobernu taldearen bidez kontratu berriari ekiteko epea. Baina negoziaketari eman genion lehentasuna, gobernu bezala kontratu importante iruditzen zitzaigulako akordioetara iristeko eta seguruenik gobernu juntatik aruntzago gaia eramateko asmoarekin. Beraz, legedia desberdinekin, kontratua gainera lehenago legez ezin ziren luzatu. Hau lege berriaren berrikuntza baten da, zerbitzua ematen zen, eta gero plenora ekartzen da faktura, ez dagoelako prozedurarik aurre ikusita. Luzapena izan balitz, hau etzen izango prozedura. Negoziatu nahi izan dugu, hurbilpen importanteetara iritsi ginen, talde politiko batzuk beti bezala ez zuten negoziatu nahi izan, zerbitzu hauek ikusteko moduagatik, hori da, azalpena, hortik aurrera ez ditzagonen ahaztu publiko eta pribatu horrek hiritarrak gainatzen dituelako kontratazio administratiboak ez dago ezer ikusiri pribatuarekin. Ere bat, bermatzailea da eta emaitza beti dago ezeren gainetik, Andrade jauna. Nik bukatzeko, sentitzen dut. Bai, ez dauka publikoak pribatuarekin zer ikusirik. Arazo bera da, agenda bat. Badakigu, bi prozedurak desberdinak direla. Baina, zuk fetxa jartzen duzu, muga, nun jartzen duzun, eta hor dago, talde politikoekin negoziatu nahi duzula, primera, negoziaketa guztiak dira honak, eta guztiekin hitz egiten duzuen ero, oso ondo, baina agendan apuntatu data, negoziaketaren gati gertatu dela, baina fetxa limite bat jarri izan bazenu, nik 2017ko urtarrilaren 17 arte negoziatuko dut. Kito, agendan daukaten data eta bukatu da arazoa. Eta prozedura desberdina dela, berdin, agenda. Prozedura pribatuak urte bete irauten duela publikoak bi, agenda. Kike Prada, gauza bat bakarrik. Josebaren azalpenak, ados, eta testu inguru honetan esaten dugu guk etzela sartu, zerbitzu horien bir municipalizazio planteamenturik gabe ez ginela sartuko, eskerrik asko. Proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak, abstentzioak, guk etxo EH Bildu eta Ciudadanos eta aurka, alderdi popularra, beraz, honetxita geratzen da proposamena eta hurrengora pasatzen gara. 52. puntura zuzen, Namimar Bista ez enpresak aurkezturiko birjartze errekurtsoa ebasteko proposamena, errekurtsoa 2017ko abenduaren 27an,
Udalbatzak harturiko 219 zenbakidun akordioaren aurka jarri da. Akordio horren arabera Getxoko udaleko tokiko gobernua batzarrak 2018ko abuztuaren 14an harturiko 375 zenbakidun akordioa deuseztat jo zan. Erribera kaleko 35 zenbakian dagoen eraikina zeharberritzeko obrak lehen aldiz erabiltzeko lizentzia ematen zuena. Idazkari Anderea, zurea da hitza. Eskerrik asko. Batzordearen proposamena hurrengokoa da. Lehenengoa, ezetzi egingo da Lucila Kanibel Txirapozu Andreak Namimar Vista SL enpresaren izenean eta ordezkaritzan aurkeztutako berraztertze errekurtsoa. Getxoko udaleko 2017ko abenduaren 27ko osoko bilkurako 219. Erabakiren aurka egina. Administrazio orokorreko teknikariaren 2018 martxoarak 15ko txostenean azaldutako argudioekin. Txostena erabaki honen erazkin gisa erazten da. Bigarrena, erabaki hau interesdunei jakinariziko zaie eta egokiak diren errekurtsoak adieraziko zaizkie. Hirugarrena, erabaki honen berri ematea Euskadiko Aholku Batzorde Juridikoari, Euskadiko Aholku Batzorde Juridikoari buruzko azaroaren 24ko 9/2004 legearen 30.2 artikuluan zedatutakoa betez, baita Bizkaiko Foru Aldundiko Kultur Ondarearen zerbitzuari ere. Eskerrik asko, norbaitek hartu nahi baldin badu. Iñaki Gamero. Eskerrik asko, alkate. Uste nuen puntu honetan arazo gehiago egongo zirela. Hemen erabaki behar dugu onartzen ote dugun ebazpen proposamen bat, kasu honetan enpresa batek aurkeztu zuen errekurtsu bat 2008an emandako lizentzia bat bertan bera uzteko. Bueno, nahiko arazo korapilatxua. Joan den urtarrileko osoko bilkuran ekarri zen puntu bat lizentzia hori ez eztatzeko, 2008an Portu Zaharren emandako lizentzia bat, Alderdi Popularra ez ezkotasunaren alde bozkatu zuen, lizentzia horren kontra irregulartasun batzuk egon zirelako, egiaztatuta zegoen, udaletxean zegoen espedientea eta aldundian zegoen desberdinak zirela, beraz truke bat, kanbiazo bat egona zegoela. Eta gure ustez, hori legez kontrako zerbait zela uste genuenez, lizentziaren baliogabetasunaren alde bozkatu genuen. Eta bi hilabete gehiago ikusten da ebazpena, edo ekartzen da ebazpena errekurtsoaren kontra. Kasu honetan, ebazpenaren alde bozkatuko dugu. Baina, nahi dugu kritika bat egin. Gu ez gaudelako ados, arazo hau sortu duen gobernu taldearekin, eta kezkatzen gaitu. Udal talde hau ez dalako izan txantxullo hau aurkitu duena. Auzotarrek berek desestali dute, edo nabarmendu dute arazo hau. Eta kezkatzen gara, batzuetan aurpegi garbitze bat egiten delako. Gobernu taldeak, esan da, guk konpondu dugu, guk aurkitu dugu. Ez, hori ez da egia. Salaketa bat egon da, auzotarrek ekarria, 8 urte, 9 urte, igaro dira eta pentsa. Duela 10 urteko administrazio ekintza baten legezkotasuna ez estatu da, baina hemen ez du inork erantzunkizunik hartzen. Berrez dio eta auzotarrek nabarmendu dutela arazo hau, edo txantxullo hau. Eta gobernu taldeak zer egin du? Egin duen gauzarik handiena, izan da salaketak ereila bat aurkezte, zer gertatu den ikusteko, eta hor geratu da, ez dakigu zer emaitza izan duen. Baina bestetik, galdetuko genuke zerbait egin aldu udal honek bere dokumentazioaren kontrolari buruz. Egin aldu zerbait udal taldeak
dokumentazio horren hori nola zaintzen den ikusteko, edo nola ikuskatzen den lizentzia baten baimena. Horatu ezagun, lizentzia hauek udaltaldearen aginte batzordeetan onartuak izan direla. Eta orain, Alderdi Popularrak baietz bozkatu behar du, udaltaldeak berak egindako txapuza baten ondorioz. Noski auzotarrak apoiatu edo aldeztu behar ditugu. Eta horregatik proposamen honen alde aterako gara. Baina pentsa zenbat urte daramazaten auzotarrak, Portu Zaharrekoak, honen gauza hauetan. Nola zeuden artxibo batzuetako dokumentuen arteko desadostasunak. Horregatik eskatuta gaude hemen erakutsi den deskontrolaren gatik. Lizentzia batzuk, baimen batzuk, mandirelako, etxe bizitzatarako, eraikuntzatarako, bergaitzapenetarako, eta koherentziagatik, eta Portu Zaharreko auzotarrak defenditzeagatik, eta gure erakunde honen defentsagatik, baietz bozkatuko dugu, baina zuek egin duzuenaren gatik. Bueno, desde guk no vamos a repetirnos. Gure taldean jarraituko dugu azaldutako jarrera erakusten. Oso Arregin. Bueno, Alderdi Popularrari gauza pare bat gogorazi. Kritika egitea zuen lanaren zati bat da. Normala den bezala. Eta gobernuak aldeko txosten teknikoak dituenean horren arabera hartu behar ditu erabakiak. Eta abenduko osoko bilkuran baliogabetzat jo balin bazen erabaki bat, horren arabera jokatu behar du. Beraz, 2008an behar bezalako jokaera zuzena dukizuen. Gero, ni elkarrezketatu nintzen, auzotar batzuekin, eta hauek esan zidaten, irregulartasun batzuk aurkituak zituztela, eta horren ondorioz erabaki zen ikerketa bat zabaltzea, ikusteko arrazoia zuten, hala ez. Eta hor, bai, ikusi zen espedientean, arazo batzuk edo zeudela, eta horregatik ekarri dira ebazpen proposamenak. Barkatu, espedientea oso konplexua da, oso luze eta zabala. Argitu behar dut, hemen gertatu den arazoa, gaur egun ezingo litzatekela berriro gertatu. Maila horretako proiektu guztiak euskarri informatikoan etortzen dira. Horregatik, manipulazio bat egon baldin bada, kasu honetan, dagoeneko hori ezinezkoa da. Ez da posible hori egitea. Ezin dira egon bi proiektu desberdin. Beraz, horrelakorik ezin da errepikatu. Beraz, lasai egon gaitezen zentzu horretan, gauzak egin dira behar zen diligentziarekin. Dena dela, ez da arraroa obra lizentzietan auzotarrek salaketak aurkeztea, hori askotan gertatzen da urtean zehar. Eta hainbat lizentzia ematen direlako, edozein udaletxetan bezala. Egunon, gai honen inguruan aurretik ere gure posizioa azaldu dugu, larria iruditu zitzaigun gertatutakoa, uste dugu horrelakoak berriro ez gertatzeko neurriak hartu behar direla, eta gainera gertatutakoaren erantzunkizunak argitza ezinbestekoa iruditzen zaigu. Izan ere, instituzioa ezin da iruzurren aurrean zirkinik egin gabe geratu. Eskerrik asko beraz, osketera pastu gineteke proposamenaren alde. Jeltzaleak, sozialistak, guk getxo, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak, EH Bildu, beraz honetxita geratzen da proposamena, eta osoko bilkuraren hasieran iragarki nuen bezala, eta onartua izan den bezala, beste puntu bat gehituko genuke oraintxe bertan, eta puntu hori lotuta dago, hain zuzen ere, martxoaren 26an, bozeramaren batzordearen bitartez, aniztasunaren alde, diskriminazioaren aurka, izenarekin adostu genuen eta onetzi genuen adierazpen instituzional horren berri ematea. Beraz, idazkari anderea,
adierazpen honen irakurketari ekingo diogu aurre, eta honen berri emango genuke puntu berri honen arabera. 2018ko adierazpen proposamena aniztasunaren alde diskriminazioaren aurka. Barkatu, no tiene el texto para traducir, Goian. Hemen adierazpenean bertan badago, ez dakite horreintxe eramaten diogu, De acuerdo. Orduan, itxoingo dugu minutu pare bat, idazkina ailegatzeko, eta interpretazio zerbitzuaren eskutan geratzen denean, hasiko ginateke irakurketari egiten. Azten gara beraz, nik uste ailegatu indela, interpretazio zerbitzua deko zuenok ez dakite, bai, hasiko ginateke irakurketari. 2018ko adierazpen proposamena Bai, badago. Aniztasunaren alde diskriminazioaren aurka. Arraza diskriminazioaren aurkako nazioarteko eguna martxoaren 21 ospatzen da urtero. Egun hartan, 1960an, Hego Afrikako Sharpeville hirian, poliziak tiro egin zuen eta 69 pertsona hil zituen apartheidaren igarotze legearen aurka egindako manifestazio baketsu batean. Nazio Batuen Batzar Nagusiak egun hori aldarrikatu zuenean, 1976an, nazioarteko komunitateari dei egin zion arraza diskriminazio mota guztiak desagerrarazteko ahaleginak egin zitzan. 2018ko abenduan, giza eskubideen adierazpen unibertsalaren 70. urteurrena izango da. Inklusioaren naiz kultura artekotasunaren alde egiten duen eta arrazakeriaren aurka dagoen hiri eredua oinarritzat dituen oinarri etiko eta juridikoa da. Eta horren alde egiten dugu Langetxoko udalean eta gizarte erakundeetan herritarrekin batera. Gaur egun, gero eta bereizkeria, aurreritzi, arrazakeria eta xenofobia gehiago dago gure artean. Garai honetan, ere gaitz horrekiko iragazkorrak diren agenda politikoak egiten ari dira. Immigrazioari eta babesa emateari buruzko eztabaida gogorrak eta polarizatuak entzuten ditugu herrialde askotan. Eta era berean, herrialde jakin batzuetako kaleetan, indarkeria, gorroto eta bereizkeriak kasuak nabarmen gehitu dira, arrazoi etnikoak direla medio. Nazio Batuek gogorazi nahi digute arrazakeriaren aurkako borroka lehentasunezko gaia izan behar dela gizarte guztietan. Borroka hori lotuta dago genero ikuspegiarekin, gizartetxearekin, aniztasun funtzionalarekin, aniztasun erlijiosoarekin, sexu orientazioarekin, belaunaldiekin. Etorkizunean, eztabaidatzeko eta kulturarteko hiriak edukitzeko erronka zehatzak ditugu. Nola garatu narratiba zehatzagoa eta argiagoa kultura aniztasunaren kudeaketaren eta gizarteratzearen arteko loturan, eta nola bermatu berdintasuna aniztasun mota guztietan. Horrez gain, kultura aniztasuna modu positiboan sustatu beharra dago, baita elkarrekintzan aritzeko tokiak bultzatu ere. Badakigu aurreritziek eta bereizkeriak aurrera egiteko bidea proposa dutela segregazioa badago edo pertsonen artean harremanik eta elkarrezketarik ez badago. Duela gutxi Europako Kontseiluak arrazakeriaren eta intolerantziaren aurkako Europako batzordaren bitartez, Espainiari eskatu zion 2018ko otsailean ahalik eta arinen sortzeko berdintasuna bultzatu eta arrazakeriaren eta intolerantziaren aurkako borroka sustatuko duen erakunde indartsua eta burujabea. Udala gomendio hori betetzearen alde dago. Nazio Batuek proposatu dute herritar moduan zeregin aktiboa izan behar dugula. Arrazei lotutako aurreritziak eta jarrera intoleranteak hautsi behar ditugula eta horiek hausten lagundu behar dugula. Giza eskubideen defendatzaileak izan behar dugula eta arrazakeriaren aurka egin behar dugula adierazi du. Eta getxoztar guztiei zabaldu nahi diegu proposamen hori.
Eguna ospatzeko asmoz bada, Getxoko udalak eta udalerriko gizarte erakunde ugarik ekintza programa berezi bat prestatu dute. Programa hori urtean zehar ere gauzatuko da, udalerriko kulturarteko programazioaren barruan eta gizarte erakundeek berezkoak dituzten ekintzekin batera. Herritar guztiei luzatzen diegu deia parte har dezaten. Eskerrik asko, beraz, adierazpen honen berri eman da geratzen da, eta aurrera joten dugu osoko bilkuraren gai zerrendan, mozio eta interpelazioen esparroan sartuz, eta alde horretatik hasieran azaldu duan bezala EH Bildu udal talde politikoaren aldetik premiazko mozio bat aurkeztua izan da, eta barne araudiak sartzen duen araberari ere eutxiz premiazkotasun hori defendatu behar da premiazko mozioa aurkezten duen udal talde politikoaren aldetik, eta hori dela eta EH Bilduri ematen diot hitza, Nerea Gijarrubia zurea da hitza premiazkotasuna defendatzeko, eta gero bozkatuko genuke bakarrik premiazkotasuna, ez mozioaren edukina, hori denok argi eduki dezagun. Bai, aurrea. Eskerrik asko. Bueno, EH Bildutik beharrezkoa ikusi dugu Kataluniaren aferaren inguruko mozio hauek hartzea, batez ere, ostiralean eta asteburuan gertatutako gertakarien harira, Puigdemonten atziloketa, baita ere beste politikari batzuen kartzela zigorraren ondorioz, beraz hori premiazkotasuna azken finean beharrezkoa izan dugu gai hau ekartzeko, ezinezkoa izan delako aurretik ere denboraz egin alizatea. Esker, premiazkotasunaren inguruan norbaitek zerbait azaldu nahi baldin badu, hoxe da momentua, bestela boskaketara pasatuko gineteke zuzenean, bai, boskaketara goaz. Premiazkotasunaren alde, jeltzaleak sozialistak, guk Getxo EH Bildu eta Alderdi Popularra, abstentzioak, zuk ere bai? Bai. Beraz, hau batez, onartua dago premiazkotasuna eta beraz EH Bildu gaurkozako mozio hau azkenengo mozio bezala tratatua eta bozkatua izango da. Barkatu, Santiago Sainz, hartu hitza. Nació la votación en relación a la declaración institucional. Orduan, kasu horretan, kontra botako dut. Bai, lasai. Adierazpen instituzionalari dagokionez, adierazpen instituzionalen berri eman dugu, ezen bozkatu behar. Bozeramale batzorretik onartua izan zen eta ona ekarria eta bakarrik honen berri eman dugu, beraz ezen bozkatu behar. Orain bozkatu egin duguna da EH Bilduk aurkeztutako premiazko mozioaren premiazkotasuna. Hori da barne araudiak esartzen duena. Bale, bardoan kontra izan da. Premiazkotasunaren kontra. Ze ez gara edukinaz aztertzen ari, bakarrik premiazkotasuna. Geure ustez ez da bat eta orduan kontra eskatzen dugu. Ciudadanosen aldetik bere botoa kontrakoa da, aurkakoa da. Argituta. Edozein kasutan onartua izaten da premiazkotasuna eta beraz azkenengo mozio bezala tratatua eta bozkatua izango da 42. mozioa amaitu ondoren. 42. puntuarekin dagoen mozioa amaitu ondoren. Beraz, azten gara mozioak eta interpelazioekin 43. puntuan PP Alderdiko Udal taldeak aurkeztutako mozioa bikaintasunaren sariak. Bai. Miguel Ibabe, zure gaitza. Gracias, señor alcalde. Buenos días a todos. Moción del Grupo Municipal Popular sobre premios a la excelencia. El Grupo Municipal Popular de Getxo quiere premiar a los mejores estudiantes de este municipio. Getxoko udaleko talde popularrak, udalerri honetako ikaslarik onenak saritu nahi ditu. Horretarako, bikaintasuneko bekak izenekoak abian jartzea proposatzen dugu. Beka hoien bidez, ikasle getxoztarrek egite duten alegina eta ikazioa aintzat esten da. Ekimen honen xedea ikasle getxoztarren alegin akademiko baloratze da eta aldiberen familia laguntza ekonomikoa ematea, seme-alaben hezkuntzan eta aldiberen berriz ere gure seme-alaben hezkuntzarekiko konpromiso argi uztea. Beste herri batzuetan ere egiten den bezala, gure proposamenean beka horiek lehen hezkuntzako azken ikasturteko ikaslentzat izango dira.
zuzkidura 36.000 eurokoa izanik eta hartzaileak etxoko ikastetxetako ikasleak izanik, eta baita udalarrian arroldatuta dauden, baina arrazoia gora bera ikasketak beste udalarri batzuteko ikastetxetan egite dituzten ikasleak ere. Beka hauek merezi dituzten ikasleak zeintzuk diren erabakitzeko lana ikastetxek burutuko lukete, eta ikasketak udalerritik kanpo egite dituzten ikasleen kasuan ikasle horiek eurak izango lirateke maila personalean eskabidea aurkeztuko luketenak. Udaleko talde popularraren ustez, udalaren konpromisoa da ikasleen lan hori saritzea ikasketetan egiten den ahalegina sustatuz. Bekak emateak italdi baten egingo litzateke, beka hoien onuradunen izenak jendaurrean azalduta horrela ikasle hoien lan itzela eta ikazio akademikoa aintzat atxiz. Hezkuntza gure seme-alaben garapenaren funtsezko zutabetakoa delako eta gaur proposatzen dugun ekimen honekin sarearen bitartez. Horregatik guztiagatik, udaleko talde popularrak honako erabaki proposamena aurkezten di osoko bilkurari. Lehenengoa, bikaintasuneko beka batzuk ezartzea munta hoien zuzkidura, 36.000 eurokoa izanik, 2018ko aurrekontuetan zainpetuz. Bigarrena ekimen hau ikastetxeekin konpartitzea. Ikastetxeok udalari beken irabazlai buruzko informazioa emango diote, halaber honi guztiari publizitatea ematea, getxon roldatuta dauden, baina kanpoan ikastuten ikasleek ere parte hartzeko girezen dezaten, eta hirugarrena mozio honi buruzko informazioa ematea udalaren komunikabideetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, este norbaitek. Enrique Olaso, zurea hitza. Esker. Alde batetik formaren inguruan baditugu zalantza batzuk, honekin eta gero desadostasun, sakoneko mezuarekin desadostasun batzuk, puntos joango naiz. Zalantzak, zertaz ari zarete, ikasleen errendimendu akademikoari buruz edo gaitasun handiko ikaslei buruz. Eta neurtzeko edo baloratzeko hau, zelan egingo genuke, ez da bat ere argia eta hor nazten duzue zentroi egin behar zaien deialdia eta beste alde bertako zentroetan ez dago zen personentzat proposatzen duzue bakarka egin behar direla eskabideak. Raroa egiten zaigu. Baina, banoa sakoneko puntuetara, hiru hausnarketa egingo dut. Eskola arrakasta faktore gehiagoren mendean dago, ez bakarrik aleginean edo zuek batez ere aipatzen duzue aleginaren kultura. Gutxienez beste batzuk aipatu behar dira, eskola arrakasta baloratu behar badugu. Besteak beste, ikasleen gaitasun orokorrak eta espezifikoak, familia eta inguru kulturala, ez da berdina izatea inguru kulturala aberatzala ez, familiaren baliabide ekonomikoak, abantai sozioekonomikoak, eta zuek aipatzen duzuen motivazioa eta lan egiteko alegina, baina badaude gauza asko hor baloratu behar direnak. Ikasle bikainak edo hartzen baditugu hau direla gaitasun altuko ikaslek, badaude hezkuntza premia berezidun ikasleak barne eta hezkuntza dokumento guztietan aipatu egiten da, ikastetxeetan egin behar zaiela tratamendu berezia persona hauei. Eta, holan, egiten denala ez, egiazteatzea izango litzateke helburua, ez da? Eta beste desadostasun bat daukaguna da beken politika. Gure ustez, beken politika baldintza sozioekonomikoarekin lotuta egon beharko luke. Holan egiten du Eusko Jaurlaritzak eta holan egiten dute erakunde gehienak. Ez dugu ikusten dirusariak ematea, badaude bestera asko baloratzeko bikaintasuna. Honek ekarriko dizkigu, era honetako politikak ekarriko dizkigu arrisku batzuk. Ez ditut orain horietaz hitz egingo, baina bai hiru proposamen egin nahi ditut. Lehenengo proposamena izango litzateke bikaintasuna estimulatzea ikasle guztien artean. Ez bakarrik errendimendu akademikoa edo gaitasun altuko ikasleen artean. Bikaintasuna da guztiok landu behar duten eta ikastetxe guztietan landu behar dena. Arrakasta esperientziak batez ere beharrezkoa dira ikasle, kaltetutako ikasleen artean. Hori dira
arrakasta esperientzie gutxien daukatenak. Eta oso importantea dira esperientzia horiek aurrera ateratzeko. Eta azkenengo proposamena, giza ezberdintasunak handitzen dituen gizartearen aurrean, eskolaren eta erakunde publikoen estrategia, batez ere estrategia inklusiboak landu, indartu eta bultzatu behar dira. Eta hori da guk hemen askotan planteatu duguna. Eta bada gure zeregina hori egitea. Eta honen ondorioz, gustatuko litzaidake testo bat irakurtzea, gaztelaniaz dago, baina nire ustez interesgarria. En la medida en que no parece posible poder afirmar que bizi gara gizarte batzuetan, zeinetan bakoitza lortzen duen maila bere trebezia eta ahaleginaren baitan da baldin badago. Y el esfuerzo, ¿está? Existe una amplia base para la justificación. Emaitza berdintzeko joera dago, naiz eta gure helburua desberdintasunak desagerraraztea nahi izan. Aukerak hobetu nahi baldin baditugu, arazo gehieneko ingurunetako aurren berdintasuna lortzeko planak dirua kostako zaizkigu, eta PPko orain planteatzen duen diru hori aukera berdintasunerako erabili dezakegu. Familia erosoetako ikasleek aukera gehiago dauzkate, hauskorrekoekin alboratuta familia, baliabide kultural ekonomikoko familietan hasi direlako, eta beste batzuk ez dauzkate. Aukera berdintasuna lortu beharko litzateke abantaila sozioekonomikoak izatitezen errekale. Berak helburu moduan, berak aipatu du gizarte berdintasuna izan behar dela helburua. Guk ez dugu ezeztatzen bikaintasuna, baina ikusten dugu beste norabide batzuetatik bideratu behar dela. Ezezko botoa emango dizuegu. Eskerrik asko, este norbaitek, Oier Iturralde. Eskerrik asko, geuk ere, guk taldeak bezalaxe ezezko bozka emango diogu mozio honi. Ez daukalako beste modurik honi aurre egiteko, ezezko borobila gainera. Elitismoa sustatzen duelako, alde batetik elitismoa da sustatzen du. Mozioen bertan, aipatzen dira hainbat ikasarlo, baina ez da aipatzen esaterako formazio profesionala. Beraz, ari gara nolabait, ari dira ezberdintzen. Alde batetik ikasle unibertsitarioak iratekenak, eta beste alde batetik lanbide hezkuntzara bideratutakoak, hoientzako ez legoke inongo saririk. Beraz, elitismoa. Elitismoa baita ere, erabakitzeko irizpideak ez direnean inolaz ere zehazten. Nolabait, erabakitzeko eskubidea ematen zaio zentroko zuzendaritzari edo zentroari berari. Hor ere, arbitraritatea erabat errotuta dago. Beraz, ez dugu ikusten hor inongo objektibotasunik. Bestalde, ikasleen arteko lehiakortasuna sustatzen da. Gure ikuspegitik, bikaintasuna ez da lehiakortasunan oinarritu behar. Bikaintasuna da lan kooperatiboa. Bikaintasuna da elkarlana. Hor da, ikasle bikain bat. Ez besten gainetik dagoen beste ikasle bat. Esan bezala, guk ez dugu irizpide korporatiborik, ez dugu horietan sinisten, elkarlanan eta kooperazioan sinisten dugu, irizpide justuagoetan eta Enrikek berak azaldu duen bezala, eskola inklusiboan sinisten dugu. Hor dago bikaintasuna, hor dago justuagoa den hezkuntza sistema bat, eta ez diru xahuketa elitista batean. Beraz, gure jarrera oso argia da, ez ezko borobila. Keltxe guren. Eskerrik asko alkate jauna, egunon guztioi. Una vez más, el Grupo Popular... Behin gehiagotan, talde popularrak ekarri digu mozio bat lehenago ere pleno honetara ekarri zuena eta baztertu zena bere momentuan, orain aldaketa bat dakar. Eta azterketa ikasketaren aitorpen hori bikaintasunari beka izatea, nola ez? Bat gatoz ikasketen ahalegina eta iruditzen zaigu sustatu behar diren baloreak hezkuntzan, batez ere lehen eta bigarren hezkuntzan, ezagutza, lana, eta horiek sustatu behar direla motivazioaren bidez.
uste dugu lehen bigarren prestaketan elkartasuna eta adiskidetasuna lan taldea sustatu behar direla, ez lehiakortasuna sari ekonomiko baten bidez. Gainera, uste dugu mozioan esaten den bezala, nahi dena ikasketak bultzatu nahi badira, aitortu nahi badira, hori ez dela egiten noten bidez, hori litzatekelako zuen ebaluazio forma. Ikasle nota brillantekin ez da beti lan gehien egin duena. Gainera, mozioa diskriminatzailea dela iristen dugu. Diskriminatzailea alde batetik ahazten duelako gradu ertain bat ikasten duen ikaslea, edo ikasketa horietan ezago bikaintasunik. Bestalde, diskriminatzailea da, beka hau ikasle mutilei zuzendua legokelako, beraz, ikasle neska kanpoan utziz, eta beraz ikaslegoaren erdia. Azkenik, gogoratu, udal bezala ez daukagula eskuduntzarik hezkuntzan, Eusko Jaurlaritza da, eskuduntza daukana heziketan. Eta honek badauka beka sistema bat ezarria. Era berean, udal bezala, badaukagu diru laguntza lerro bat, getxoko ikasle guztiek, derrigorrezko ikasketetan, 150.000 euro dago, eskola materiala erosteko, erraztearren nolabait aukera berdintasuna eskola lorrean. Horregatik guztiagatik, eta aurreko kasutan emandako botoarekin bat, aurka bozkatuko dugu. Bai, Santiago Sainz. Bueno, buenas tardes de nuevo. Arratsaldean berriro. Alderdi popularrak aurrekontuen eztabaida laportu zigun 2017an proiektu estrategiko bat onartuaz. Orduan ez ziren oso estrategikoa gure ikasleri bikainenak orduan. Eta aurrekontuak luzatuta bilabetera dakarkigute proposamen bat presupostuen bizkar joango dena. Hori ez da serioa. Batez ere, azken boladan alderdi nazionalistarekin gauzak adosten dituztenean. Bestalde, heziketan mozketak aplikatu dituen alderdiak eta horren bandera egin duenean legegintzaldi oso batean hemen getxon udalak beka batzuk emateko proposamena paradosikoa iruditzen zaigu. Are gehiago, partidu honek PNV apoiatzen duenean Euskal Herrian heziketa politikak sektorean grebak ekarri dituenean oso paradosikoa hori ere. Bere mozioa ez du zehazten ezer mozioaren hitzezkoari heltzen baldin badiogu bikaintasunerako beka batzuk esateak galdera da nork ezartzen ditu ze irizpiderekin ezin dugu jakin zuen mozioagatik. Uste dugu mozio honek helburu on bat bilatzen duela. Baina, bai bere erredakzioak bere enkajeak zalantzak pizten dizkigu. Uste dugu gainera, azaldutakoren hitzezkoa jarraituz, ez dela kontutan hartzen gai garrantzitsu bat, familiaren gaitasun ekonomikoa. Giatzen baldin bagara, nozioanen hitzezkotasunetik 200.000 euroko edo 12.000 euroko errenta daukaten familiak berdin tratatuko lituzke. Uste dugu hemen, eskatzen dena ahalegina eta dedikazioa saritu behar dela. Baina beste irizpideak ere bai. Baldauka enkaje legal bideragarririk, dirurik baldago, erroldatuta egon behar da edo sustraituta. Diru kantitateak zerbaiti erantzuten dio, 30.000 edo 50.000 jarri behar dira. Guk horregatik ezin diogu aldeko boturik eman. Olivabe. Lehenik, Keltzeri
esan ikasle hitza zuzena dela, bestela irakurri itzazu raeren gauzak. Ikasle hitzak mutilak neskak, alumnosek neskak mutilak hartzen ditu. Podemos getxoko lagunak, hemen dago, Olaso jauna, konziliadorea, eta hortan konziliatu nahi du, kaleko jendeari esaten diote, eta filme bat, historia bat saltzen digu erreala ez dena. Esaten duzu lehenengo, zalantzak formari dagokionez. Eta ez zaudela dos mezuarekin, eta gero azkenean, esango genuke, konplexu bat daukazuela, eta guztia elitismoaren bizkar uzten duzue, jendearen baliabide ekonomikoen bizkar, eta nik dakidala, mundu guztiak ikasten du, eta nik dakidala, jende asko dago errekurso gutxi daukana, eta bikaintasunagatik diru laguntza da jasotze oso onki letorkioke. Eta gainera, Podemos eta Espainiako Podemos bakadiz getxokoen artean aldeak daude. Kadizen Podemosek Kadizeko egunkarian esaten du, Kadizko egunkariak onartzen ditu azkenik bikaintasun bekak, eta hori Podemos da. Herrialde bat, Espainia bi udalerri desberdin, talde politiko bat, toki batean gauza bat esaten dugu, bestean kontrakoa. Ez dakigu zer gertatzen den. Getxon daukazuen marka zuria, ez datorla bat horrekin. Eta niri iruditzen zait, non dago koherentzia, edo inkoherentzia. Getxoko taldean gauza bat esango duzue, eta herrialdean, Espainian beste toki batzutan beste bat, uste dut denek daukatela ikaseko eskubidea, eta saritu izateko eskubidea, eta aleginaren kultura, ez aiguzu, familia ingurunea bezalako faktoreak sartu, egun batean gauza batzuk erabiltzen dituzuelako beste batean. Udaletxe honetan guk Getxo Podemosek beti jotzen du, sortzea den zerbaiten kontra, beraien nola konziliatzaileak nola diren, gauza guztietan arrazoia daukate, eta sekula ez da nahikoa, askoz gauza gehiago egin daitezke, baina zuek ez dakizue, nik asko dakit, ni zutazari nintzen. Eta diskurso bera manejatzen duzu Bildurekin, zuen hauteskunde kanpainan zaudete, lantzen duzuen jende horren botuak erakarri nahirik. Konplexu zaharrak dauzkazue, bikaintasunerako beka, Kadizen onartu duzue. Eta eskatzen dizuegu gure ikasle honak saritzea beraien gurasoek, beraien eziketa sustatu dezaten, keltzeri baitere esaten diot, bain gaino gehiagotan aurkeztu dugula, jarraituko dugu aurkezten. Ez dugu ustez zer ikusirik daukenik eskola materialetarako bekak, bikaintasunerako bekekin, uste dugu alekin bat egin behar dugula, gure ikasle onak saritzeko, eta uste dugu udaletik dauzkagun aukeren arabera jakinik alere eskuduntzarik ez daukagula, lana egin dezakegula kaleko jendearen mesedetan. Jendeari laguntzen ari gara. Txefolanda. Primero comparto. Keltzek esan duenarekin guztiz, bat, agian irurok irakaskuntzako profesionalak garelako, Oier, Enrique eta neu. Ez dut errepikatuko gauza asko esan dira. Lehenengoa da, bekak aipatzen dituzue, eta izenburua saria da, bikaintasunari saria. Uste du kontzeptu desberdinak direla gauza bada saritzea, iruro komentatu duguna, ez da, nola neurtzen da, nola ebaluatzen da, espediente akademikoarekin, edo badaude beste irizpide batzuk, bikaintasuna saritzen da.
hori dago proposamen honen azpian, eta Enrikek gazteleraz irakurri ditu gauza batzuk interesgarriak. Ez zaituzte eta aspertuko. Azterketa empiriko asko daude, ebaluaketarako Euskal Institutua eta PISA eta guzti hori. Eta badago gauza bat zalantzatan jarri ezin dena. Inork ez du zalantzatan jartzen. Zer nolako lotura? Dagoen beharrezko lotura, batzuk esango luketen bezala, estatu sozioekonomikoaren eta emaitza akademikoen artean. Eta eza determinismo sozioekonomiko bat hemen daukaguna. Zenbakiak begiratzea nahikoa da. Maila ekonomikoa dudarik gabe, bitarteko materialak dudarik gabe. Baina badaude azterketak familia giroaren, inguruaren, maila akademikoz hitz egiten denean. Ikaslearen gurasoen mailak aurre baldintzatzen du ikasleen emaitza eta eskola porrota saiestuz goi mailako ikasketetara igotzea eta etorkizuneko errentak. Heziketa maila hori ezin da zalantzatan jarri eta maila sozioekonomikoa dudarik gabe, ezberdina da ikasle bat. Gero adine goiztiarretaz hitz egingo dugu. Etxean aurkitzen du familia giro bat, heziketa maila bat dagoela beraien zalantzai erantzun, bitarteko materialak eduki ditzakela berak bakarrik, ez sukaldean lau bostekin partekatuz edo berak bakarka lanak egiteko, uste dugu baldintzek zerikusia dutela. Eta badago baita ere ideia bat. Aukera berdintasuna hitz egiten duena. Aukera berdintasunaren printzipioak esan nahi du, edozein gizakik jaso dezakela. Beste edozeinek adina heziketa, familia errenta, klase soziala, arraza, sexua, edo beste edozein bereizketa iturri irrazional salbu. Eta badago salbuespen bat, iba, interesatuko zaizu. Alegia, ez du esaten danok berdinak garenik, ez da inondik ere. Zerbaiterako irisgarritasuna eta berdintasun kategoriko ezin da defenditu, zeren ikasketetan zehar ondoren lortutako ikasketa maila desberdina izan daiteke bi gizakien artean, noski, ahaleginaren arabera dudari gabe, baina baita zoria, bakoitzaren gustuak edo beste gustu batzuk egoera sozioekonomikoa baldintzatuko ez lituzkenak. Eskola publikoaren legeak lehenengo kapituluko 3. artikuluan uste dut, esaten du, hitz egiten du, desberdintasunen eskola konpensatzaile eta integratzailea, inklusiboa hemen esan duguna. Eta badago gauza bat oso deigarria egiten zaidana. Orain bikaintasuna hitz egitea bigarren heziketan FP kanpoan uzten da, hori da diskriminatzea, eta lehen heziketa, eta zergatik ez gaur eskolan jartzen, 0-3an. Neri beste gauza batzuen artean oso deigarria gintzait hori. Enrikek eta Kiltzek esan duten bezala, ez niz gehiago luzatuko, eskerrik asko. Kiltze guren. Bi gauza oso labor, lehenik. 150.000 eurotako diru laguntza aipatu dudana eskola materialetarako, bai, uste dugu horrek daukala harremana hemen hitz egiten ari garenarekin. Hemen, talde politiko desberdinetako bozeramalek esan duten bezala, aukera berdintasuna importantea da, ahalegina, lana, heziketa saritzerakoan, eta nire lehen hitzetan esan dudan bezala, udal bezala daukagun eskuduntzaren barruan, eskola materialerako laguntza horiekin lana egiten jarraitu behar dugu aukera berdintasunerako.
baliabide ekonomikoak ez dauzkatenen kasuan, eta baita ere, ortope batekin, lan egiten dugu noski, familia horiek nolabait aukera berdintasun horretara iritsi daitezen. Eta berriro aipatu behar dut, lehenengo hitzetan hizkuntza inklusiboaz esan dudana. Hizkuntza ez sexista, gramatikalki raek nahi duen esango du, baina bestalde zuek guk talde politiko bezala berdintasunean sinisten dugunok eta horrela aitortu dugu osoko bilkura honen 35. puntuan hau batez dano konprometitu ginen besteak beste eta bi gauza bakarrik irakurriko ditut. Udal politikek genero ikuspegiarekin garatzea eta hau da hori egitea. Eta gainera talde guztiok onartu dugun adierazpen horretan esaten dugu balio transmisioan lan egin behar dugula gizarte berdintasunean biziko den gizarte baterako. Eta hori osoko bilkura honetan bertan onartu dugu gaur. Enrique Olaso. Eztabaida sartu behar dugula hezkuntza mailan, arlo personaletan, taldearen izenean, Podemos, bueno, nien nago, eske beti aipatzen du ni Podemosen nagoela, kasualitatezen nago Podemosen, baina, bueno, uste dut publikoa dela, ni eskeran Izquierda Unida barruan nagoela. Baina, nik uste dut, eztabaida guztiak aprobetxatu behar ditugula sakontzeko eta aberastasunez, gero leialtasunez ere, hau da, nik uste dut egiten ditugun adostasunak eta desadostasunak ondo daudela, eta bakoitza ditu bere posizioak, baina puntu gehienetan saiatu behar gara aurrera pausoak egiten. Eztabaida maila apur bat igotzen, ez jaisten, ez trintxerak sortzen, baizik eta nolabaiteko etorkizuneko adostasun puntuak bilatzen. Eta ziurazki, kontzeptuak ondo definitzen baditugu eta sakontzen badugu eta elkar ezagutza sakontzen badugu, ikusiko dugu berdintasuna oso importantea dela, hori garatu behar dela, eta hori egiteko udal honek badauka erantzunkizunak. Eta gauza batzuk egiten dituela, eta naiz eta bere ardurapean ez egon beste arlo batzuetan ere egin alduera eragin baikor bat. Zentzu honetan, bikaintasun kontzeptua landu behar dela eta sakondu behar dugula? Bai, noski baietz. Baina nik uste dut salto bat eman behar dugula eta aberastu behar dugu gure eztabaida, mesedez. Eskerrik asko. Miguel Ibabe. Eskerrik asko alkate jauna, irakurriko dut erraeren ataltxo bat, uste dut orain pleno batzuk ere irakurri nuela. Niños y las niñas. Este tipo de desdoblamientos son artificiosos e innecesarios desde el punto de vista lingüístico. En los sustantivos que designan seres animados existe la posibilidad del uso genérico del masculino para designar a todos los individuos de la especie, sin distinción de sexos. Todos los ciudadanos mayores de edad tienen derecho a voto. La mención explícita del femenino solo se justifica cuando la posición de sexos es relevante en el contexto. El desarrollo evolutivo es similar en los... Barkatu hitzezitz, raeren testu bat irakurtzen ari da. Discriminado el sustantivo en su forma masculina y femenina va contra el principio de economía del lenguaje y se fundan razones extralingüísticas. Por tanto, deben evitarse estas repeticiones que generan dificultades sintácticas y de concordancia y complican innecesariamente la redacción y lectura de los textos. Yo creo que desde... Nik uste dut, honelako toki batetik, osoko bilkura batetik, gutxienez, hizkuntzari buruz esaten dena errespetatu egin behar da. Gaizki iruditzen baldin bazaizue, esan euskeraz, eta itzultzaileak itzuliko du. Nik uste dut kalte handia egiten diogula, baita ere gure gazteen formazioari ere. Udal honetatik
gaizki erabiltzen denean hizkuntza modu arbitrarioan erabiltzen den bezala. Eta Olaso jaunari esan, oso ondo iruditzen zait, bera Podemosen ez egotea, ezker batuan, ezkerran itzan egotea baizik. Eta, bueno, azkenean, eztabaida kontziliazioaren gaian sartu dugu, sakortu behar dugu, eztabaidekin aberaztu behar dugu, ezer zehaztu gabe. Keltze, ez garari... Aukera berdintasunerako bekei buruz, baizik bikaintasunari buruz ari gara. Esaten ari gara, ikasten ari diren guztien artean bikaitasuna saritzea bere karrera akademikoa hobetu dezaten. Badokazu zerbait esatekorik ez? Eskerrik asko. Errespetatzen garen elkar, men badaude txandak hartzeko aukerak eta ez errespetatu bosera maila aukera horiek. Beste norbaitek, Estela, bai, Oier Iturralde. Labur hitz egiteko, labur eta Miguel Ibaberi erantzuteko. Argi geratu da, ezjakintasunaren gainean hitz egitea erraza dela. Oraingoan argi geratu da, Miguel Ibaberi jauna ez dela irakaslea. Hemen areto honetan gauden asko bagara eta argi geratu da mozio honek ez daukala esankaz buru eta bikaintasuna ez dela irizpide elititza batzuetan oinarritzen. Are gutxiago irizpide horiek arbitrarioak direnean, beraz berriro ere gure ezezko borobia adieraztea. Bosketara pasatzen gara beraz, mozioaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, aurka, jeltzaleak, sozialistak, Getxo, EH Bildu eta Ciudadanos, beraz, bertan bera geratzen da mozio eta hurrengora pasatuko ginateke, 44. punturen zuzen, PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa etakideen omenaldiak gaitzestea. Raquel González, zurea da hitza. Muchas gracias, alcalde. Buenos días a todos. Eskerrik asko alkate. Asko izan dira, kartzelak utzi dituzten etako kiden alde, azken hilabete hauetan Euskadiko herri batzuetan, antolatu diren omenaldiak eta harrera ekitaldiak. Terrorismoaren biktimei aitorpena eta reparazioa egiteko 4/58 legearen 9. artikluak bere behatalean honakoa ezartzen du. Botere publikoek neurri egokiak hartuko dituzten biktimen eta haien familiakoen segurtasuna, ongizate fisiko eta psikologikoa eta intimitatea bermatzeko, eta bereziki, jendaurreko zenbait ekitaldi prebenitzeko eta ekiditeko. Hala nola, biktimen eta haien familiakoen mespretsua, humiliazioa edo izena galtzea dakarten ekitaldiak terrorismoa goresten dutenak edo terroristei omenaldia egiteko edo jendaurreko sariak emateko antolatzen direnak. Omenaldiak egiteko ekitaldietan orokorrean talde terrorista horretako kideak goresten dira eta biltzeko eta adirazteko eskubidea gaindituz terrorismoa bera goresten da. Era berean ekitaldi eta ekintza horietan erakundeen lokalak eta bide publikoa legezkanpo erabiltzen dira harrera eta laguntzak adirazteko. Oraintsu, Eusko Legebiltzarrak eta talde terroristako kideak diren edo talde horren jarduketei lotuta egon ziren persona egiten zaizkien omenaldiak errefusatzeko adierazpena egin du. Horregatik, guztiegatik udaleko talde popularrak honako erabaki proposamen hau aurkezten dio osoko bilkurari. Lehenengoa, Getxoko udaleko osoko bilkurak agindua ematen dio gobernu taldeari eta taldeko kidei edo udalarrien ekintza terroristak egiteagatik kondenatu dauden personai omenaldiak egiteko ekitaldiak eragotzi ditzan. Bigarrena, mozioan buruzko informazioa emate udalaren komunikabideetan. Gaur beste mozio batzuekin gertatuko da moduan, gai hauek eztabaidatuak izan dira Eusko Legebiltzarrean, eta beraz hemen egingo duguna izango da behar bada eztabaida horiek errepikatu. Honen inguruan eta zuek aurkeztu duzuen mozio honen aurrean, Euskal Legebiltzarren egin genuen moduan, bertan zeharkako zuzenketa bat aurkeztu genuen 3 alderdiek, 3 udaltalde politikoek, zuei zeharkako zuzenketa bat nahi dizuegu aurkeztu. Eta hauze da.
Bueno, hor daukazuen zeharkako zuzenketa hori, Euskal Legebiltzarrean dauden Alderdi Sozialista, Euskadiko Ezkerra taldeak sinatu egiten du, baita ere bertan aurkeztu zuen Elkarrekin Podemos eta hemen guk getzok aurkeztu egiten dut, eta noski bertan eta hemen Euskal Alderdi Jeltzaleko ordezkariak baita ere. Irakurketa guk Podemoseko ordezkariak egingo du. Enrique Olaso, zure hitza. Eskerrik asko. Getxoko udalak dokumento honi erantzita dagoen 2018 garreneko otsailaren 22ko Legebiltzarreko zeharkako zuzenketaren testuarekin bat egiten du. Orain irakurriko dut gaztelaniaz, hor agertzen den zuzenketa. 1. El Parlamento Vasco manifiesta su rechazo a los homenajes públicos que se realicen a personas. Eusko Legebiltzarrak errefusatu egiten ditu pertsona egindako omenaldi publikoak, bai etako kide izateagatik, bai helburu politikoak lortzeko bide gisa indarkeria erabili edo justifikatu izanagatik direnean. Omenaldi horiek giza eskubideen defentsaren aurkakoak dira edo biktimen birbiktimizazioa dakarte. 2. Eusko Legebiltzarrak gogoratzen du botere publikoek duten bete beharra, ala beharrezkoa eta gerora ezina, terrorismoaren eta giza eskubideen urraketen biktimekiko aitortza, erreparazioa eta justizia sentimendua adierazteko. Horretarako jasandako irainak eta eragin lizkiekenak ezabatuz, eta laidoak, humiliazioak eta berbiktimizazioak egiteko neurriak hartuz. 3. puntua. Eusko Legebiltzarrak berretsi egiten du biktima guztiekiko aitortza eta elkartasuna. Eta konpromisoa adierazten du edozein terrorismo motaren justifikazioa, babesa eta gorespena deslegitimatuko duen memoria eraikitzeko. 4. Eusko Legebiltzarrak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio jarrai dezala biktimei dagokien egirako justiziarako eta reparaziorako eskubideak garatzen. Eta beren babesa indartzen berbiktimizazio mota ororen aurrean. 5. Eusko Legebiltzarrak uste du memoria eta bizikidetza ponentzia dela eremu egokiena bertan adostasuna lortzeko, elkartzeko eskubidea edo adierazpen askatasuna gainditzen dituzten terrorismoa goratzeko adierazpenen simbologiak eta jarrerak desagertarazteko neurrien inguruan. 6. Eusko Legebiltzarrak uste du bir gizarteratze printzipioak hartu beharra dagoela, bizikidetza ahalik eta normalizatuen erantz aurrera egiteko. Askatasuna kendu dieten pertsonai, printzipio hori aplikatu behar zaizkie, bai zigorra betetzen ari direnen eta bai bete ondoren ere. Alderdi popularrari dagokio kasu honetan ezetza edo baietza ematea eta horren arabera jarraituko genuke eztabaidarekin. Bai, Raquel González, zure da hitza. Gracias, señor alcalde. No vamos a aprobar la enmienda porque esto es lo... Eskerrik asko, Legebiltzarrean onartuta dago, hemen gauden talde gehienok onartu dugu, eta guk nahi ez genuena da errapikatzea eztabaida edo debatea, ez Legebiltzarrek beren egitekoak dituzte eta udaletxean beste egiteko batzuk. Hemen udalgintzako ordezkariak gara eta denok onartu baldin badugu ere, orain gatozen ekintzetara. Orain ekintzetara pasatu behar dugu. Alegia, utzi ala ez, udal lokalak, baimenak eman ala ez, omenaldi horiek egiteko. Orduan, beste debate bat da proposatzen duguna, eta horri buruz hitz egitea nahiko nuke, edo baloia kanporatera nahi balin baituzue, orduan beste zerbait da. Baina nik hemen beste zerbait proposatzen dut. Baitan sartzen gara, kasu honetan mozioa ez du aldaketari jaso, eta beraz mozioa aurkeztu izan den bezalari ekingo dio horre, bai. Ciudadanosen aldetik antza denez beste zuzenketa bat aurkeztu nahiko luke.
Irakurketari ekingo beharko luke, Ciudadanoseko ordezkaria, bai. Transaccional de adición al Grupo Municipal Popular. Compartiendo. Bat gatoz Alderdi Popularrak daukan helburuarekin eta horregatik honako puntua erantzten dugu. Eskatzea Parlamentu Nazionalari sartu dezala atal berri bat zigorrak sartzeko terrorismoaren gorespenak gertatzen direnean biktimak eta haien familiarrak babesteko. Baietza matea. Raquel González. Gracias de nuevo. No, tampoco podemos admitirla. Ez, hau ere ez dugu onartuko. Esan dudan bezala, proposamen hau ere ez da berria, baina ez dugu nahi omenaldia bezalako delitu bat ustea zigor soil batean. Gure ustez, entzutegi nazionalera eraman beharreko gaia da, iruditzen zaigulako oso larria dela. Eta horregatik ez dugu onartuko egindako proposamena. Beraz, mozioaren eztabaidarekin norbaitek hitza hartu nahi baldin badu, Koldo Iturbe. Argitzea bakarrik, legebiltzarrean onartu egiten dana da gaur egun guk hemen ekartzen dugun zergako zuzenketa, okerrezpanago, bozketa horren emaitzaren ondorioz, 75 legebiltzarkideetatik, aldekoak 58 izan ziren, eta zuena, zuek aurkeztutakoa, bertan bera gelditu zen legebiltzar edo sesio horretan. Baina, bueno, nire argudioak emango ditut, eta azalpenak emango ditut bertan ere eman genituen moduan. Argi esan behar da, Eusko Alderdi Jeltzalea biziki argudiatzen duela edozein ekimen edo ekitaldi. Biktimekiko iraingarria izan daitekena eta birbiktimizazioa dakarrena. Altu eta garbi esan nahi dugu. Eta kideak izandakoak, indarkeria erabili edo justifikatu zutenek helburu politikoak lortzeko. Edo bere osokideren bat adierazi dutenek beste batek erail dezan, ezin dira aurkeztu eredu bezala, herritar eredu bezala. Etikoki salagarriak dira eta gainera biktimak makurraraz egiten dituzte eta beraien sufrimentua handitu egiten dute. Biktimizazio berri bat erakarriz. Beraz, botere publiko guztientzat, bete behar eta konpromiso bat izan beharko litzateke horrelako gozak ez gertatzea. Deno bultzatu beharko genuke giza eskubideen aldeko kultura bat, horrelako gauzak gertatu ez daitezen. Baina argitasun berdinarekin izan behar dugu. Etikoki salagarriak diren jarrera guztiak ez direla delituak. Ez genuke fortzatu behar legearen interpretazioa eta zaku berdinan jarrera guztiak sartu. Bide horretatik, oinarrizko eskubideen esparrua ere gustu egingo genukelako. Adierazpin edota biltzeko eskubidea adibidez, hauek berme berezia behar dutelako. Horregatik gure planteamentua da etika publikoa eta moral demokratikoaren ikuspegitik lantzea gai hau, eta ematen diren baldintzen arabera zigor arloko auzigai moduan tratatzea. Gure obligazioa elkarbizitza eraikitzea da. Ez askoz ere zailago egitea elkarbizitza hori. Giza eskubideen kultura zabaldu behar dugu. Hasi, ezi eta eskubide horiek bultzatuz. Ez debekatu eta murriztuz eskubide horiek. Horregatik, hausnarketa egin behar dutenei, hausnarketa hori egitera erraztu behar zaie bidea, ez eragotzi. Elkarrizketarako foroak ezarri eta bultzatu behar ditugu. Eta gaur, atzo baino gehiago, memoria eta elkarbizitzarako ponentziaren maila aldarrikatu nahi dugu bide horretatik. Beraz, bertan ez zaudetenei, bertan parte hartzera mobiatu nahi zaituztegu. Amaitzeko, ulertu dezakegu preso egon direnen zenide eta lagunak bere zigorra bete ondoren etxera bueltatzen direnean postea, baina ez publikoki haiek gizartearen eredu erakustera. Ez dugu ulertzen egin zena ondo egon zela berrestea. Jende honei egin behar duen bidea guztiz kontrakoa dela adierazi nahi diegu. Eta azpimarratu nahi dut epaileak, estatuko epaileak, behin baino gehiagotan esan dutela jarrera hauek batzuetan ez direla zigorrak. Hau da, jarrera guztiak ez direla zigortuak izan behar. Eskerrik asko. Eskerrik asko, este norbaitek. Santiago Zain.
Ciudadanosen proposamen honen alde bozkatuko dugu. Izan ere, aipatzen den lege horretan, inon ere ez da aipatzen inolako zigor administratiborik. Are gehiago, era horretako omenaldiak oraindik egiten dira, Euskal Herri guztian beraz, zerbaitek huts egiten du. Are gehiago, 29/11 legean, araudi autonomikoan bezalaxe, ez da aipatzen inolako zigorrik zuzenean borrokatzeko, era honetako jarrerak edo konplizitatea erakusten dutenekin. Gure demokrazia eta elkarbizitza apurtzera etorri direlako. Horregatik, gure ustez, Kode Penaleko 248. artikulua osatu behar dela esandako lege hori sartuz. Zigor administratiboa eta ezarriz, zigor penala posible ez denean. Dakizunez, zigor administratiboak bakarrik ezarri daitezke, zigor penala bideragarria ez denean, eta hori da gertatu dena, Alderdi Nazionalistako ordezkariak esan duena. Gure ustez omenaldi hauek gure zuzenbide estatuaren oinarrizko printzipioak erasotzen dituzte. Eta horregatik, horren errudunak ezin dira zigorri gabe geratu orain gertatzen den bezala, zigor penalik ezin zaielako ezarri. Horregatik proposatzen dugu hori posible ez den kasuetan, zigor administratiboa egitea egon dadila, eta hori defendituko du bere tokian. Mi esker, Enrico Laso. Bueno, gai honen aurrean beti daukagu zalantza berdina. Eztabaida honen ostean, giza eskubideak getxon lortuko dute adostasun maila altuago edo atzerantza joango gara. Eta oinarrizko eztabaida honetan aurrera pausoak eman bai edo bai, hau da, zelan egiten dugun eztabaida, zelan jartzen gara besteen aurrean, zenolako adostasunetara heltzeko ahalegina egiten dugun oso importantea da. Bestela, atzerantza egiteko arrisku handia daukagu, eta hori ezin da, hau da, argi dago balorazio etika oso gogorra egin behar dela honelako gertaeraz. Argi dago badaukagula aurrera pausu pilo bat. Argi dago guztiok ez daukagula erantzunkizun berdinak, ze talde politiko batzuk igual ez dabe horren argi ikusten honen legitimidade falta. Baina, dudabarik egin behar dugu aurrera pausu eta adostasun maila handitu. Eusko Parlamentoan egindako eztabaidan nolabaiteko adostasun puntuak egon ziren. Hemen zer egingo dugu. Adostasun horietaz hitz egin indartu apur bat edo joango gara atzerantza. Bai ala ez da kasua, ez da? Badaukagu mozio bat, erabateko babesa eta erakutsi nahi dugu personen sentimenduan eta omenaldi hauen deslegitimazioarekin, baina azkenean lortuko dugu aurrera pauso bat ematea eta giza eskubideak benetan bermatzea eta sakontzea, ematen digu bidea ez dela mozio hau. Eta hitz egin behar dugu, hitz egiten dugun baino askoz gehiago. Ze gauza askotan adostasuna bilatzeko eta topatzeko aurrera pauso txikiak eman behar dira. Atzo joan nintzen zuen gana, eta esan izuen, begira, zergatik ez dugu egiten, han egiten genuena. Puntu honetan adostasuna hemen guztien aurrean jarri. Eta alba da bigarren puntu baten. Ia topatzen dugun, baina horretarako aurreko mozioan gertatu den moduan, sakoneko eztabaida egin behar da. Eta begiratu behar da, posizio guztien artean, ia aurrera pauso horik egiteko bidea den. Guk horretan, benetan, egingo dugu alegina eta pres gaude, hemendik ateratzen garenean, zuekin hitz egiteko, zuekin eta guztiekin. Azkenean, giza eskubideen asuntoa da oinarrizko gauza bat. Eta kontuz ibili behar da debekuekin. Debekuekin kontuz.
Aber ze debekatzen dugun eta nora joaten garen. Kontuz, bale? Baina maitasun handiz, esan da, Eskerrik asko, Baitxe Foranda. Comentaba Raquel que... Raquelek esan du ez dela baloia kanporateratzea edo ez da behidatik iaz egitea. Hemen ere, egin dezakegu noski eta nik uste dut alderdi sozialistan ez dut uste inork baloia kanpora botatzen ditugunik, ez dut uste inolako susmotxarrik euki dezakenik inor, gutaz. Aipan ez dake hemen, Eusko Legebiltzarrean Jose Antonio Pastorrek egin zuen interbentzio, baina zaituztet aspertu nahi. Baina bai koldo besan duena azpimarratu nahi dutan irakurri zena. Enrikek beti aipatzen ditu gutxieneko etiko, moralak eta, berro da ez da oso zorionekoa izan, baina kasu hauetan alperrikakoa izaten da, ez da bai da horietan sartzea. Askotan gertatzen da, hileten da bat, baina gehiagotan, eta ez dut esango adostasuna ezinezkoa denik, baina deslo askoz ere luzeagoa da, heldutasuna behar da eskatzen duelako, edo damua ere eskatzen duelako, norbait erori dadila zaldiren batetik, baina gero bitxia da mozioak berak esaten duena. Hau da, agindua ematen digu, horrelako emenaldiak ekiditeko. Emenaldiak ekitaldiak bai, baina hori ez da gure eginkizuna, eta ez udalarena eta ez udal gobernuarena. Harrera ekitaldiak batzutan izango dira omenaldiak, beste batzutan ez. Zenbait biktima erakundek egin dituzte eskabide batzuk, eta entzutegi nazionala bezalako instantziak zorrotz batzuek onarpena eman diete. Begirada edo zainketa zorrotzapean polizia judiziala bertan egonik. Eta horregatik, eta beste gauza batzuengatik, esan behar dut etzaidala egokia iruditzen berriro eztabaidau ekartzea. Nik uste dut aitzakia bat dela, ikusteko ia nor dagoen aurreratuen edo nor dagoen gogorren gauza hauetan. Nik uste dut ezin dela alde bozkatu. Udala ez da nor eranotako gauzak eragozte. Horretarako daude epaileak. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Raquel González. Esan duzuna esan arte, iruditu zait alde bozkatuko zenukela. Koldok esan duena da, guk nahi duguna, hain zuzen ere. Beraz, ulertu dut alde bozkatu behar zenutela, bataz ere hemen, Getxon, berezik zigortutako herri bat izan delako, eta nik uste dut etaren biktimei eman behar zitzaien babesa emateko prez geundela, baina nahi dugunean puntuak eta komak ikuste ditugu eta beste batzuetan ez, ordanzuk literaltasuna aipatzen duzu, edo eztabaidatu dela, edo audientzia nazionalak esaten duena, edo parlamentuak, baina zu ez zara ez epaila ni ere ez da legebiltzarkide ez da ni ere ez, zu udal honetako ordezkari bat zela ni bezala. Horregatik, Getxotara etorri behar dugu eta noski ezin ditugu eragotzi omenaldiak, baina bai, eragotzi espazio publikoak, udalaren espazioak erabiltzea, eta hori da eskatzen duguna hemen. Eta koldok dioen bezala, ezin baldin bada eroitzat eman bilaua dena, eta eredua eman behar baldin bada, erraza da, udalarentzat esatea ez duela inolako lokalik utziko, honelako omenaldiak gerta daitezen. Eta legebiltzarrak bere arauak egingo ditu, eta kongresuak ere bai, Ciudadanosek bere proposamena egiteko. Orduan, gatozen gure ardurapera. Noskitan hori gustatzen zaigu legebiltzar jolasa egitea, baina ez hemen udalgintzan diar dugu, eta batzutan Roma erabiltzen dugu, komeni zaigunean, eta bestela ez. Orduan, hemen ez da beharrezkoa
esaten da, baina hemen beste gai batzuk daude. Adibidez, udal areto hau utziko dugu bai ala ez. Zaren, legebiltzakari talde guztiak akordio hori sinatuta gero, eta Durangon egin zen harrera ekitaldi bat, eta Ondarroan ere bai, udaletxean. Beraz, oso erraza da esatea ados gaudela, baina gero ez dela egitea gauza hauek eragozteko. Hori esan behar da, hemen argi eta garbi udal talde guztiek esan behar dute ados dauden ala ez, adibidez, areto honetan, edo kultura aretoan, edo nagusien etxean, edo gure ardurapeko leku batean omenaldi bat egitearekin, terrorista bati. Hori bezain arraza da, ez dago eztabaida etiko batean sartzea, irakasle izango zara eta irudituko zaizu ea ondo datorren, ala gaizki datorren eragoztea, gaztei, adibide betzat ipintzea, terroristak edo konplizeak, kolaboratzaileak, jende horri omenaldi bat egin ala izatea, eskubideak ezin direlako urratu. Horrela, gaztek ikusi dezaten hori dela jarraitu beharreko eredua. Hori oso erraza da ulertzen. Eta txefok esan duen bezala, askotan eta errepikakorra, noski, zoritxarrez jarraitzen dugulako gauza hauen kontra borrokatzen. Denbora asko, daramagu borroka honetan, eta aurrera pauso horik ez dugu ematen, gauza praktikorik ez dalako egiten. Bai, deklarazioak eta deklarazioak, baina guazen gauza praktikoetara. Ez dezagun inalako lokal publikorik utzi, hori bezain arraza da. Eta behar bada ez dugu ekarriko berriro ere orduen moziorik. Hori da, besterik ez. Iturbe? No estáis pidiendo eso. Baina, zuen mozioan ez zarete hori eskatzen ari. Nik gaztelania irakurtzen asmatzen baldin badut esaten duzue beste zerbait. Esaten duzue omenaldiak eragoztea. Ez duzu esaten, ez udal publikoak ez ustea, ez eta areto hau erabiltzen eragoztea ere. Baizik eta omenaldiak debekatzea. Hori ertzantzak egingo du, ez udal honek. Edo, ezin diguzue guri esan, egin behar dugula zerbait ezin duguna egin. Eta gero baloia kanpora? Bueno, begira, ez. Nik esan behar dut. Zuekin eta akordio honekin udalak hainbat eta hainbat omenaldi egin dituela biktimen alde. Hainbat eta hainbat. Horietako bat horbean, San Ignacio plazan zuekin ados eta Alderdi Sozialistarekin ados, duela urte asko terrorismoaren biktimen oroimenez. Hori bai egin behar du udaletxe honek, eta egin du aldiz beste partidu batzuek ordenatutako udaletxetan ez. Rekolaso? Gauzetaz hitz egin da azkenean akordiotara heldu algara. Zuk esan duzun gauza batekin gu ados egon gaitezke, baina Kolduk esan duen moduan hori ez da testuan jartzen duena. Gu ados gaude udalak ezin duela honelako ekimenak errestu. Ados gaude. Eta hori pres gaude guri aldeko boto eukiko zuen, eta da zuk esan duzuna. Beira, hemen hitz egin barik, geratzen gara eta hitz egiten dugu horretaz eta konkretatzen dugu, baina aurrera pauso txiki bat ematen dugu, eta konkretatu egiten dugu gauza bat, eta adostasun handiago lortzen dugu. Igual hitz egin behar da, lasaitasun gehiago hemen daukaguna baino. Eta gero, gu oso argi ikusten dugu hezkuntza mailan eta gainera eraginkorra da, hau da, zuk terrorismo edo orokorrean violentziaren biktimak eramaten badituzu ikastetxetara, horrek kristonako eragina dauka. Eta hori gero eta gehiago egin behar da. Eta horren alde pauso gehiago eman behar dira, baina eman egin dira. Eta nik espero dut jarraituko dugula horretan. Zer lortzen ari gara horrekin? Nire ustez, hezkuntza mailan eta etorkizunarako kultura positiboago bat, violentziaren kontrako kultura indartu, gure arteko adostasun maila igo. Zer sobratzen da zaigu? Kasu honetan trintxera politikoak eta gaien erabilpen politikoa. Hau ez da gai partidista bat, hau elitzateke izan beharko gai partidista bat. Hau izan beharko elitzateke guztiona eta batasun handitzeko gaia. Raquel González.
nik aitortzen dut alderdin jeltzaleak egin duena. Hala da, zure lehendabiziko hitzak errepikatuko nituzke, esan dudan bezala. Eta zuge aipatu dituzun aktetan, benetan oso ondo, denok. Gukeko taldeak esaten duen bezala, hau gauza soziala da, ez da partidista, hemen ez dago alderdikeriarik. Hori batzuek esaten dute, ez zuk, beste batzuek. Orduan, kontua da, egiten baldin badugu, ez dakit, egiten du, nik uste dut oso zehatz, gauzak oso zehatz, esaten direnean, orduan esaten duzu zehatz egia da. Orduan, egin dezagun beste modu batera. Orokor egiten baldin badugu, orokor egia dela esango duzu, Azkenik, zer egiten duzu? Bai, ados zaudetela, ezin dela lokalik utzi, hori hau gertatzeko, adibidez udalareto hau, ados baldin bat zaudete, eta hori, gure eskumena baldin bada, orduan, bozkatu baietz, ez eman hainbeste buelta, ez da baldin bada gira eta bira eta esan dela, ez dela esan, orduan, benetan, txefo, baloiak kanpora ateratzea da. Ez bustitzeko, zeren nahi bali moduzu egingo dugu mozio bat, urrengo osoko bilkurarako, eta espezifikoki piniko dugu, ez du udalareto ez, kulturareto ez, liburutegia, ikusiko dugu orduan gertatzen den. Horretan ados zen ez? Egin dezagun, nahi baduzu, denon artean. Eta horrela ikusiko dugu. Ea aitzakia batute den, ala benetan ez duzuen honen alde botatu nahi. Baina hain gauza larria izanik, oroko orkeria bat delako esatea, hori nik uste dut, aurpegia eman nahi ez izatea dela, besterik ez. Bosketara basten gara beraz, mozioaren alde, Alderdi Popularra, eta Ciudadanos, parkatu, abstentzioak, aurka, jeltzaleak, sozialistak, guk etxo eta EH Bildu, beraz, bertan bera geratzen da mozioa eta urrengora pasatzen gara, 45. Barkatu. Bai, Nerea Ijarrubia hartu dezake hitza euren bosketaren arrazoiak azaltzeko. Bai. Bueno, bakarrik azaltzea zindan gure boskaren arrazoia, izan ere batzuk ari gara bakegintzan eta elkar bizitzan. Eta beste batzuk berriz, nahiago dute, Alderdi Popularra bezala beren trintzeran jarraitu redito politikoa lortzeko. Erabilera partidista egiten jarraitzen du eta uste dugu bidea ez dela. Elkarbizitza eta bakegintzaren bidea hori ez dela. Horregaitik, gure... Nerea parkatu, nik gogoratu behar dut, euren boskaren arrazoiak azaltzeko txanda dela, ezin dozuela beste alderdiei interpelatu, zeurak ez daukate aukerarik erantzuteko, bale. Akabo, bale. Mila esker. Beraz, urrengora pasatzen gara, urrengo moziora, 46. puntuan dagoen mozioen zuzen, guk udaltaldeak aurkeztuako mozioa kontratazio prozesuetan izaera sozialeko adjudikazio irizpideak sartzea. Parkatu bai, 45, guk udaltaldeak aurkeztuako mozioa energiaren aurrezpena eta eraginkortasuna, parkatu bai. Enrique Olaso, zurea ditza. El cambio climático es uno de los mayores retos a los que nos enfrentamos hoy en día. Klima aldaketa gaur egun gizarte gisa dauzkagun erronka handienetako bada. Horri nola aurre egiten diogun, halako izango da gure etorkizuneko bizimodua. Zentzu honetan azpimarratu behar dugu, euskal gizarteak gai honetan daukan ardura inoiz baino handiagoa dela. Energiaz eta klima aldaketa herritarrek duten pertzepzioa jakiteko Euskadin egin den lehenen biziko ikerketaren emaitzak ikusita, gizartearen 88%ak uste du mehatxu horren aurka borroka egiteko energiaren kontsumoa murriztu beharko dela. 85% berriz energia berriztagarria gehiago garatzean nahi luke. Bestalde argi dago energiaren ekoizpenaren eta genegutegi efektuko gazen emisioen arteko harreman estua. Gas horiek gainera klima aldaketaren ondorioak handitzen dituzte. Horregatik, energiarik onena kontsumitzen ez dena da esaldia, euskal energia politika berriaren oinarria izan behar da. Baita gure ekonomia antolatzeko oinarria ere, zergatik ez, bizigaren eta lan egiten dugun eraikinak nola mugitzen garen geure herri eta hirietan zehar, eta bar. Apurka, energia xauketako modelo jasan ezin honen ordez,
ia energiarik kontsumitzen ez duten eraikinak egon beharko dira, oinezkoentzat eta bizikletentzat soilik diren kaleak edo partekatutako ibilgailu elektrikoak. Baina helburu hori lortzeko plangintza beharrezkoa da epe labur, ertain eta luzean. Nahita ez egin beharko dugun aldaketa honetan, eragozpen nagusietako bat elite politiko eta ekonomikoek aldaketen aurrean erakusten duten erresistentzia da. Azken urteotan, hain zuzen ere, ikusi dugu nazioarteko gailurretan, Paris, Marrakech, Bonn, klima aldaketari buruz lortu diren akordioak hutsaren urrengoa direla azkenean estatuek ez dutelako konpromisorik eta oso geldoak direlako akordioak lehere eginkorretan gorpuzeko orduan. Horregatik azkarrena eta eraginkorrena tokiko eta autonomia erkidegoetako administrazioekin hazten da. Hori guztia dela eta honako erabaki proposamena egin nahi dugu. Getxoko udal batzak uste du energia eredu jasangarri garbi eta eraginkor baterantz joate herritarrek enpresek eta administrazio publiko elkarrekin egin beharreko lana dela. Horregatik udal gobernuari hauts eskatzen dio bat, energiaren aurrezpena eta eraginkortasuna bultzatzea udalerriko sektore guztietan, industria garraioa eraikuntza zerbitzuak, kontsumoa murriztu, iturri berriztagarrietatik datorren energia erabiliz eta autokontsumoaren bidez. 2. Ikerketa bat egitea udal instalazioen egoera erreala jakiteko, eraikinak, ibilgailuak eta argi publikoen sarea, eta energiaren aurrezpenean eta eraginkortasunean hobetu ahal dena jakiteko. 3. Udal eremurako jarduketa plan bat egitea, diagnostiko batetik abiatuta, urte anitzeko estrategia bat proposatzen duena neurri zehatzekin beharrezko inbertsioak finantziatzeko plan batez lagunduta. Horrela Euskadiko energia estrategian energia jasangarritasunaren alorrean ezarritako konpromisoak bete ahal izateko. Eta 4. Energiaren aurrezpen eta eraginkortasunean inbertsioak egitea, lehen energiaren hornidurako gastu publiko epe labur eta ertainean asko murrizteko ahalmen handia dutelako horrelakoek inbertsio horiek azkar amortizatzen baitira. 5. Eusko Jaurlaritzari eta Foru Aldundiari eskatzea udalak energiaren aurrezpenaren eta eraginkortasunaren alorrean egiten dituen eskaintzak finantzatzeko funts bat sor dezatela. 6. Urteko kanpainak egitea herritarre parte har dezaten eta uler dezaten energia baliabideak urriak direla eta ez direla amaigabeak. Baitek hitzartu nahi baina du. Joseba Arregi. Buenas tardes nuevamente. Pleno honetara dakarzue berriro, azterketa bat egitea, plan bat, estrategia bat, neurri zehatzekin garatzeko eta galdera da, norekin? Zuekin? Talde politiko batekin? Ez duzuenean onartu inolako planik, ez balidatu inolako azterketarik, inolako inbertsio planera iristeko biderik izan ez dugunean, koherentzia eskatzen dizuegu, proposatzen duzuenaren eta proposatzen duzuenaren artean. Gaur egun, zuekin ezinezko izan dau 3 urteetan. Eta gero, hizkuntza zaharkitua dakarzue, baina gozen arira. Urteak daramatza udal honek horretan, badauka plan bat, udal eraikinetan, Kasan Kantada, Bakeder, udal zaingoaren Gobelaurre, Romo Kulturetxeko zuzkidura berriak, musika eskola, edo momentu honetan Santa Claran, hitzegin gabe egoitzak, etxokirolak, eta aurrezta ekonomiko 26koa zela esan zitzaigun berriki. Galdarak eskola guztietan aldatzen eta herriko argiteria 6.000 eta piku laforalatatik 1.357 dira oraindik inefizienteak eta badaukagu plan bat urteko 500 aldatzen joateko. Atzo hain zuzen, pasatu zen, gobernu batzordetik, San Ignacio Plaza, Maria Cristina Plaza, eta Cervantes Plazakoa dago transformazio bidean.
Algortako etorbidea bidean dago eta parke mobilaz hitz egiten badugu, autoak, kamioiak aldatzen ari gara, hibrido eta elektrikoetarako. Horren berri eman dugu beti bai aurrekontuetan, bai inbertsio proposamenetan, bai gaztatutako aurrekontuan, beraz, hori informazioaren parte izan beharko luke, beraz orain eskatzea, azterketa bat, plan bat egitea, inbertsio batzuk egitea, gure ustez horrek ez dauka zentzurik. Beraz, ezin gara horren alde egon. Ez dugu esango ze laguntza ematen dituen jaurlaritzak edo ebek era honetako gauzetarako. Bueno, gure ustez berandu zatozte, aitortu gabe egin den lana eta inolako konpromesu zehatzi gabe. Eta zentzu honetan aipatu dezake eta 21 agenda. Eta udal honek parte hartu zuen 2016ko Europako elkartearen hirien jasangarritasunaren aldarrikapenean da hor badago dekalogo bat, gaur egun manejatzen duguna gai guzti hauetarako. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Maite Arraiza. Guk baiozko bozka emango diogu mozioari, gai oso garrantzitsua da ingurumena eta ingurumenaren defentsa eta ekologia eta olako gaiak beste alderdietatik ere datozenean pozten gaitu. Gure planetak eta lehenengo mundua batik bat arazo asko ditu ingurumenari dagokionez eta larrienen artean lehen gaien eta energiaren gehiagizko kontsumoa dela esan dezakegu. Zoritxarrez askotan udalak ez ditu eskumenak arazoari nahi bezala aurre egiteko eta udalaren eskumenak murritzak dira honetan, ez? Baina energiaren kontsumoa bai gutxitu aldugu eta hauek jatorri berriztagarriak izan dezaten bermatu ere. Udalari dagozkion tokietan behintzat. Baita ere, herritarren kontsumo ohiturak aldarazten eta aldarazten saiatzen. Gainera gure ustez, botere publikook eredugarria izan behar dugu eta horregatik jada Getxoko Bilduk gai hau ekarri zuen udalbatzara. Konkretuki, lehengo urtean, ekainean, aurkeztu genuen mozioan. Zeinetan, udalak energia kontratu guztietan erosten den energia guztia jatorri berriztagarria izatea eta udala biderreun berriztagarrien plataformarekin bat egitea eskatzen genuen. Eta hau onartua izan zen. Baina, gaurkoan mozioari baiezko bozka emango dio. Bai, beste norbaitek, Susana Dekoz. Desde numerosos ayuntamientos tienen mecanismos para trasladar el... Hainbat udaletxetan badute tresnarik agenda 21 bezalako tresnak maila lokalerako. Udalek dauzkaten tresnak era honetako energia ekintzetan parte hartzeko bazabalak dira, mugikortasunean adibidez, edo administrazioan bertan. Mugatuak dira industriari dagokionez, etxe bizitzei dagokionez, eta hirigintza antolaketarako planetan arautzen dira hainbat elementu energiarekin zerikusi dutenak, adiez eraikuntzen altuera, parkalekuak, garraioa, azpiegiturak, edo diseinu kontuak, adibidez argiteriari dagokionez, udal administrazioen kontsumoaren zati handi bat baita. Bestalde, eskumenak baditugu, mugikortasuna arautzeko edo kudeatzeko, trafikoari dagokionez, aparkalekuei dagokienez, edo hiritarrei bizi karrilak edo bidegorriak ipiniz. Eta erabaki hauek denek eragina badute energiaren kontsumoan. Egia da, bestalde, udalek ere eragina izan dezaketela hiritarren ohituretan, kanpainak eginez, edo obariak emanez zergetan,
etxeak birgaitzeko edo energia berriztagarriak erabiltzeko, segurazki trakzio mekanikoko ibilgailuen zergan ere bai, ibilgailurik efizienteenak saritzeko eta besteak zigortzeko. Beraz, eragina eduki dezakegu hainbat alorretan, hori egia da. Ni bestalde segurunako gauza hauetako asko egiten badara magula denbora bat, baina Alderdi Popularretik uste dugu ingurumenaren aldeko apustua egitea gauzak buruarekin eta ez ideologiarekin egitea dela. Ekintza guztiak dira onargarriak, baina handi nahiagoak izan behar dugu, eta zuek mozio bekarri duzuen taldeak iazko irailean aurkeztu zenuten baita ere mozio bat, atxikipen bat egiteko udal honek Europako alkateen ituna, klima eta energia berritzaileen alde, eta orduan alde bozkatu genuen, desbarkatu nahaztu egin naiz, galdu egin naiz. Bai, aurkeztu zenuten udal honetan, klima eta energia berritzaileen aldeko Europako alkateen ituna, eta orduan zuen alde bozkatu genuen. Ez batzuk pentsatu zuten horren alde atera ginela Kañeteren bidez aterea zelako, hori aitzakia txiki bat zen, pentsatu genuen guk, eta 4.000 Europako 4.000 udalerri batu ziren, beraz, iniziatiba onki atera zen. 160 milioi pertsona baino gehiago hartzen ditu PNV eta PSOE, orduan ez ziren honen oso aldekoak, eta oso bitxi egiten zaigu Euskadiko energia planean, 20. Urrian itun hori aipatzen da, jasotzen da, Europako batzordeak sustatuta, eta 21 agenda baino espezializatuagotzat jotzen da. Partidu Popularrak uste du hori dela jarraitu beharreko bidea, baina badirudi tamalez ez dela nahiko erreferentzia ez egokia ere gobernu taldearentzat. Baina Alderdi Popularretik oraindik handi nahikoagoa gala eta uste dugu aldaketa klimatikoa, transizio klimatikoa eta apoiatu beharrekoa direla eta Getxotik, Bizkaiatik, Espainiatik eraiki behar dugu Europako elkarteko kideekin batera aldaketa klimatikoaren kontra egin behar dugu eta transizio energetikoa prestatu datozen hamarkadetarako. Aldaketa klimatikoari buruzko eta transizio energetikoako lege bat prestatzen ari da Espainiako gobernua, baina lehenengo araudi komunitario onartu beharko da, gero horren transposizioa aurrera eramateko gure antolamendu juridikoan zardadin. Alderdi Popularra asko nahi du gai honetan eta aldaketa klimatikoa hitz egiten dugunean, esaten dugu zentzu komuneko kontua dela ez ideologiena. Eta uste dugu gukek eskatzen duena Euskadiko estrategia energetikoan jasota dagoela. Faltan botatzen dugu handi nahikoagoak izatea helburuetan, itunarekin planteatuta bezala eta edozein kasutan bat gatoz sentiberatasunarekin eta abstenetu egingo gara kasu honetan. Eskerrik asko. Kike Prada. Aurrekari batzuk guk ona etorri eta hilabete gutxira galdetu genuen, ea baute bazegoen energia plan berezirik esan zitzaigun ezetz. Guketik 3 urteetan proposamen desberdinak egin ditugu ibilgailu elektrikoak eroseko eta beste zenbait gauzatarako. Eta alkateen itunaren inguruan ekarri genuen proposamen bat, eta gobernu gauza horiek ondo onartu zituen. Eta guketik baita ere posizio politiko garbi bat egin dugu, itzaltzen nuklearra dela, eta Garoñako zentralaren bidetik.
Eta errealitate hori guretzako lan lerro guztiz estrategikoa da. Gai horietako batzuk, 21 agendan sartuta daude, eta horregatik batzutan arraroa gertatzen zaigu, pleno honetan ematen diren zenbait azalpen. Edozein kasutan, 2012-2015 plan lokal honetan edo azken urteetan egindako aldaketak direla medio, garbi dago energia kontuetan ez dugula asko aurreratzen, hori uste dugu. Eta horregatik, gai estrategiko bezala gukentzat, getxon badugu, behar dugu energia plan berezi bat. Datuak, banaiko zehatz jarraitzen dugu, ekintza planetan, horien errebizioetan ikusi dugunea, eta ingurumenerako toki foroan ikusi duguneko zeme gauzak ez gaituztea zebetetzen. Gukek planteatutako gaiak, bai daude ekintza planetan jasoak, baina aurreko ekintza planaren errebizioan, Josebak orain esan du, orain galdaren kontuekin dagoela momentu hartan, ezer egin gabe zegoen, argiterian, eta orain tokiko foroan, ingurumenekoan, ikusten ditugu zenbait gauza, badibidez, esaten du 21 agenda, zenbait gauza ez dira esaten da, baliabiderik ez dagoelako. Energiari dagokionez ez da, kanpainarik egin, elementu termikoi buruz, 2009-erako uzten da. Badago beste zerbait interesgarria hemendik ere. Energian, luminariena, esaten da ondolan egiten dela, gaz autoena, baina guketik uste dugu honek bultzada bat behar duela, proposamenak positiboan eta guketik laguntza edukiko dute prozesu hau aurrera eraman nahi bada plan berezi bat, baliabideak, hemen esaten da baliabiderik ez dagoela, eta aurrera pausoak 21 agenda indarrean jarri eta urte batzuk geroago, ez da aurrera egiten beharra dina. Gure nahia hori da. Guretza politikoki guztiz estrategikoa da bidea, eta hitz egiten dugu eta Joseba, gauzatxo bat, gurekin akordiorik ez, baita zuek ere nahi izan ez duzuelako, eta badago puntu bat gero zehaztu dezakeguna. Guken jarrera garbi dago, estrategikoa da, egiten dena jarraipen egiten dugu, eta hitz egingo dugu, eskerrik asko. Esker, beste norbaitek. Bestela eusketara partzen gara. Mozioaren alde. Guketxo, EH Bildu eta Ciudadanos. Abstentzioak, Alderdi Popularra, aurka, jeltzaleak eta sozialistak, beraz, bertan bera geratzen da. Mozioa eta hurrengora partzen gara. Orain bai, 46. puntuan, guk udaltaldeak aurkeztuko mozioa kontratazio prozeduretan izaera sozialeko adjudikazio irizpideak sartzea. Bai, Paula Meba. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. Como consecuencia de los procesos de Getxoko udalaren eta erentoki erakunde autonomen kontratazio prozesuen ondorioz, emaikesa eta salaketa egin dituzte adjudikazio duen enpresetako langileek oinarrizko lan eskubideak zapaldu eta urratu dizkietelako. Salaketa horietatik azkena, Getxo kirolaken ikerik eta tenis, padel, arte martzialak, yoga, indoor, ikastarako ematen dituzten langileenak izan dira. Langileok zerbitzu horien adjudikazio duen enpresaren bidez lan egiten dute. Egindako salaketak soldatak izozturik daude, duela 12 urte baino gehiago, ez dago oporrik edo jai egun ordaindurik. Ederki erakusten du langile hauen prekariotasun aurren neurri egokiak hartzera eraman behar gaitu honelako gertaerarik ez dadin berriro jaso EAJaren immobilismoaren ondorioz.
Gu getxoren helburu nagusietako bat, elon kontratazioak, kontratu egonkorrak eta soldata duinak edukitzea da, baita enplegu betea berreskuratzea ere. Beraz, eskatzen dugu getxoko udaleko kontratazio arloak zirkular jarraibide bat idaz dezala, kontratazio prozeduretan izaera sozialeko adjudikazio eta egikaritze irizpideak ezartzeko. Zirkular jarraibide horre gutxienez irizpide hauek jarri beharko ditu udalerri naiz toki erakunde autonomoi aplikatu beharrekoak bat. Langileen soldataetan alor egokiko hitzarmenean ezarritako gutxieneko ordainsaria dagoeneko gainditzen dituzten enpresak eta horretarako prest daudenak sustatuko dira adjudikazio irizpide honen balorazio egiteko portzentaje edo formula aritmetiko bat aplikatuko da formuletan oinarritutako adjudikazio irizpide bat izan dadin. B. Aurreko irizpidea plantillan subrogazioa dagoen kasuetan ere aplikatuko da subrogazioa hitzarmenean ezarrita dagoelako enpresaren oinordetza dagoelako edo lizitazioan ala ezarrita dagoelako gerta daiteke. C. Bat letrean ezarritako irizpidea bete alizateko kontratazio organoak zaindu beharko du lizitazio aurrekontua eta balio zenbatetzea ezartzeko aurretik egiten den azterlan ekonomikoa soldata kostuak beraria sartzen dituela. D. Langileen kontratazio eraginkorra mantentzen duten eta horregatik kostuak dituzten enpresak sarituko dira. Lan kontratazioak legearen zirrikituak aprobetxatuz lege iruzurraren mugan edo legezkanpo jokatuz egiten dituzten enpresen aurretik hartara adjudikazio irizpide bat izango da kontratazio egonkorreko hilabete edo urte kopuruaren araberako puntuazioa ematea horrela balio judizioari beharrez duten formuletan oinarritutako irizpidea aurkituko dugu. D. Letran adierazitako irizpidea bete ahal izateko preskripzio tekniko enplegua kontratua egakerituko duten pertsonen gutxieneko plantilla finkatuko du, baita beraien lan zailkapen edo kategoriak ere gutxieneko plantilla hori aurkeztutako eskaintzen arteko konparazioa egiteko minimoa izan dadin. F. Kontratua eragikitzeko prozesuan sartuko diren pertsonen kopurua zehaztuko da, baita gizarte bazterkeri batia egiteko prozesua zein kolektibo sozialen aktibatu gura diren ere. Neurri hori kontratua eragitzeko baldintza izan daiteke enpresa kontratizak pleguetan hartuako konpromisoa bete dezan. G. Kontratazio organoek ezezko emango diete txikiegiak diren eskaintza azpi kontratazioari buruz araudia urratzen dutelako edo lan arloko bete beharrak eskatutakoak edo nazioartekoak betetzen ez dituzelako indarrean dauden sektoreko hitzarmen kolektiboak ez betetze barne. Sektore publikoaren kontratuen azoren 8/9/2000 legearen 2001 artikulan ezarritako aplikatu hori guztia dela eta honako erabaki proposamena egin nahi dugu. Getxoko udaleko osoko bilkurak alkateari eskatzen dio Getxoko udaleko kontratazio arloari eskatzeko zirkular jarraibide bat idatzi dezala izaera sozialeko adjudikazioak eritze irizpidea finkatzeko udalaren eta haren erakunde autonomoen kontratazio prozeduretan mozio honetako AG letretan ezarritako gutxieneko edukiarekin lizitatu behar diren kontratazio prozeduretan ahalik eta azkarren ezartzeko helburuz. Zehazki guk ez dakigu mozioan azalpen. La verdad es que no sabemos si los puntos que mencionan en esta moción son adecuados o no, pero bueno, estamos seguros de que estamos de acuerdo, en cambio, con lo que es el fondo de la moción y del acuerdo, sin ninguna duda. Es evidente que nuestra opción es siempre, mejor dicho, ofrecer los servicios públicos de manera directa. Y porque además es más eficaz y más eficiente y se garantiza mejor la calidad del servicio y también, por supuesto, las condiciones laborales de los empleados, pero también, hombre, es evidente que los servicios no se pueden ofrecer siempre de manera pública y por eso son necesarias contrataciones de empresas externas. Pero en esas contrataciones externas, aunque el Ayuntamiento diga lo contrario, sí que tenemos unas responsabilidades muy claras y concretas. Y ahí están los que se denominan cláusulas sociales, que son muy importantes. Deben ser necesario obligar a cumplir las medidas que se incluyen en los contratos. La pregunta es si lo hacen ustedes. Si realmente creéis en las cláusulas sociales, pues las tenéis que defender. Nosotros llevamos tiempo y vosotros dijisteis que, en fin, lleváis defendiendo las cláusulas sociales, etcétera. Pero, bueno, se puso a trabajar una comisión, un grupo de trabajo al respecto, pero no sabemos cuáles son sus conclusiones. Parece que no creéis en estas cosas y por ello, pues, en las adjudicaciones no se tienen en cuenta las cláusulas sociales
y se basa todo, sobre todo en cuestiones o en criterios automáticos como puede ser el precio, y eso, pues, en fin, nos preocupa. En el caso de los monitores deportivos de Getxo Kirolak, pues ahí está la situación social. No vamos a meternos en ello, pero sí recordar, por ejemplo, que en las obras para terminar la avenida de Algorta, la adjudicación se la llevó una empresa llamada Construcciones Especiales, quien Eta Gasteizko enpresa honek kontratatu du PAF izeneko beste enpresa bat, Portugaldarra hain zuzen ere. Portugaldarrak izan dira asfalto hori bota dituztenak. Eta Portugaldar hoiek 8 euro kobratzen zituzten orduko. Eta 8 euro orduko hoietan sartzen zitzaizkien dana. Eta egunean 8 ordu baino gehiago lan egiten batzuten, ez zuten gehiago kobratzen. 8 euro kobratzen zuten. Eta gaur denok hasiko ditugun, edo gaur edo bihar denok hasiko ditugun opor hauek, langile horiek ez dituzte kobratuko. Eta langile hoien lan baldintzak eta goera, gure ustez, udal honen ardura dira. Naizta, udal langile zuzenak ez izan. Baina udalak ezin du zentzu horretan halako lan baldintzak ahalbidetu, nola bait. Beraz, behin baino gehiagotan esan dugu, udala eredugarria izan behar dela, eredugarria izan behar da hainbat arlotan, eta desde luego lan baldintzen bermean eredugarria izan behar dela, eta batzutan ikusten duguna da, udalak bere ardura bazterrean uzten ez duenean, egiten duena da lan baldintza prekarioak albidetu. Beraz, mozioa gure erabateko baietza jasoko du, eta gustatuko litzaiguke gobernu taldeak aldeko jarrera irmo eta sendoa izatea. Hau da, hitzak eta ekintzak norabide berdinean ikusiko nahi gerituzke. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Álvaro González. Egunon. Bueno, la nueva ley de contratos... Hilonen 9 indarrean dagoen kontratuen legeak, bereziki udal administrazioei exigitzen die kontrataziorako neurri bereziak hartzea. Alegia, bere baitan ez izatea helburu eta bitarteko bai. Eta Josebak zioen ez prozedura zardatzea, baizik garrantzitsua izatea zer kontratatzen dugun. Horrela, bere lehenengo artikuluan esaten du kontratazio publiko orotan, zeharka eta prezeptiboki sartuko dira irizpide sozial medio ingurumenekoak harremana dutenean kontratuaren motiboarekin, kalitate prezioan, kalitate gehiago lortzeko, harreman handiago egon dadin, jarraitzen du, hitzez hitz irakurtzen. De las pequeñas y medianas empresas, así como las empresas de economía social. Es que con Eta artikulu honekin aztertu beharko dugu ados gaude erreminta bat behar dela, ezakigu zirkular bat, ebazpen bat behar den, baina kontuan hartu beharko ditu, udalaren beharrak, zerbitzua kontratatzeko orduan eta abarretan. Eta horretarako klausula guztien xehetasunak aztertu behar dira, erosketa responsable egin behar dugu, eta aztertu beharko da hori betetzeko ze jarraipen egin behar den. Eta horretarako kontratazio berezi bakoitzerako azterketa bat egin behar da. Eta gainera, klausula sozial edo ingurumenekoak indarrean sartzeko, adibili behar dugu indarrean egongo dela dagoen jurisprudentzia, ez dela bertan behera utzi, eta erakunde juridiko administratibo desberdinek egiten duten interpretazioak garrantzitsuak direla, klausula horiek geure egiteko momentuan. Eta bukatzeko egia da, udal honek eduki duela talde baten lanean, reaz taldearekin batera, klausula sozialen inguruan, eta dokumentu bat geneukan bakoitzean argitaratzeko, epai bat atera azaltzen zen, ebazpen bat, administrazio organo batena, botatzen zuena generaman edozein proposamen batez ere lan klausulen inguruan. Beraz, abstenitu egin gora mozioan uste dugulako egin behar dela instrukzio zirkular bat,
aztertzeko klausula hauek nola barneratu behar diren, baina ez gaude ados, 5 hauek izatea zehazki, edo 5 edo 6 hauetatik abiatuta, zeren horietako batzu ja legez derrigorrezkoak direlako, adibidez ze kontratazio organuak zaindu beharko du aurre azterketa ekonomikoa, bueno, hori lege berriarekin derrigorrezkoa da, eta G puntu adibidez, beti eginda, eta udal honetan, egon dira enpresek aurkeztutako eskaintza kanpoan utzi direnak, baja neurri gabekoak edukitzeagatik. Beraz, azterketa juridiko sakonako baten baitan, ados gaude instruzio zirkular bat egitearekin horregatik abstenitu egingo gara, eskerrik asko. Pedro Andrade. Gracias, señor alcalde. Nosotros también... Bai, goera abstenitu egingo gara mozio honetan, ados gaude Alvaro zioenarekin, eta baita ere guken mozioko funtsarekin bat gatoz. Badira zenbait gauza hemen, bueno, irregulartasunik ez duten enpresak kanpoan uztea, kontuan izatea, zenbate pertsonari eragingo dieten, kontratuek, zainduko dela lan gaietak legedia respetatzen ez duten enpresak, bueno, ez dut uste inork enpresa ilegal bati kontratu bat egingo dionik. Proposamena orokorki ongi dago, Alvaro dioen bezala errepasatuko du eta bere egingo du, baina mozioaren hasieran esaten du ketxokirolaken arazo bat dagoela, gero bildutik beste zehatzago badator, baina getxokirolaken nik uste dut talde guztioi pasatu zaizkigula pleguak, gure ikarpenak egin ditzakegun, eta getxokirolak ente autonomo bada, bozkatuko dugu, eta han onartuko dugu edo ez leipena, baina oraindik epea zabalik dago, nik dakidala alegazioak aurkezteko. Ez dakite guki baten bat aurkeztu duen, bueno, baten batek aurkeztu baldin badu, bueno, hau da momentua, baina, bueno, sarrera hori zen, eta, bueno, gainerantzekoa Alvaro esan duena, landu behar dugu, eskerrik asko. Paula Mieba. Alvaro eta Andraderi batera erantzuteko, bai. Sarrerak bi egoera aipatzen ditu. Getxokirolaken dagoen arazoa seguron izabalagoa da, baina uste du talde guztiari iritsi zaigula mozio honetan aipatzen dugun monitoren kontuarekin, baina ikusi dugu arazo asko zabalagoa dela eta udal guztira edatzen dela eta erakunde autonomoetara ere bai. Horregatik gure proposamena gauza zehatzetara dijoa, baina oinarrizkoetara. Eta Alvarok esan du kontratazio arduradun bezala horietako asko edo aplikatu behar direla edo nola baita egiten dela. Eta horregatik ikusten genuen baita ere gobernu taldea alde egotea. Orduan bilatzen duguna da oinarri bezala irizpide haue finkatzea beti hor egon daitezela eta gero Alvarok esaten zuen bezala eremu bakoitzean kontratu bakoitzera jaistea, kasu bakoitzean komeni dena onartzeko, zeren eremu bakoitzean gauza asko zehaztu beharko dira eta kasu bakoitzean klausulak ezarri beharko dira, hobetu dezaketenak. Eta nahi genuke hau bermatzea, kasu guztietan azpi kontratatua izan edo udaleko langilentzat izan. Horregatik planteatu dugu funtzean. Eta eskertzenen dugu talde bat baino gehiago ados azaltzea oinarriarekin, nahi genuke baita ere alde bozkatzea, naiz eta onartzen dugun kontrako boturik ez egotea. Eta espero dugu gobernu taldeak neurriak alik eta azkarren indarrean jartzean, noski kontuan hartu dugu sektore publikoko indarrean dagoen legedia, hori nahita nahi ez, horregatik dago aipatua, mozioaren ataletako batean, eta horregatik ekarri dugu proposamen hau teknikoa dena, baina uste dugu posible dela. Eskerrik asko. Gracias, por tanto, pasamos a la votación a favor de la moción.
Guk, EH Bildu, abstenciones. Nacionalistas, Socialistas, Partido Popular y Ciudadanos. Queda aprobada la moción y pasamos a la siguiente, la 47 precisamente. Etxebizitza eta alojamentu sozialen eraikuntzara bideratzea. Kike Prada, zurea da hitza. Eskerrik asko. Moción. Eiboako Institutuko Lorrak etxebizitza eta alojamendu sozialen eraikuntzara bideratzea. Getxok arazo estruktura larria dauka, ez baitauko etxebizitzarik udalerriko gaztentzat eta behartsuentzat. Egoera honen jatorria herri ereduan eta etxebizitza politika jakin batean datza. Hamarkadatan zenbait udal gobernuk bultzatua plan eta proiektu jakin batzuen erruz, gure udalerria egoera kritiko batera iritzi da. Alde batetik 2001ko apoa konponbide izatetik arazoaren parte izatera igaro zenak etxotar gehienek errefusatzen dute oraindik ere. Bestetik gobernu talde hau tematuta dago proiektu izugarri garestiak egitearekin. Hala nola, Getxo antzokia eta horregatik udalaren lurzoru ondareko dirua eta lurrak alferrik xautu dira etxebizitzaren arazoa lehen etzi eta konpontzeko erabili beharrean legeak berak dioenez. Ehunka gazte dauzkagu udalerrian etxebizitza eskuratu ezinik beste herri batzuetara joan behar dutenak gobernu taldeak berak onartu duenez. Baina oraintzura arte itxaron behar izan dugu alokairuko etxebizitza publikoko sustapenekin erreakzionatzen hasteko hori norabide zuzenean doa, baina ez da nahikoa. Abuztu honekin batera beste sustapen batzuk egin behar dira, legeak onartzen eta bultzatzen dituenak eta udal ekipamentoa kalifikatzeko espazioetan gauzatu beharko dira, dotazioko eraikuntza figurez ari gara. Hala nola, alojamenduak eta beste honelako alternatibak etxebizitza sozialenak duela urteak egiten dira Euskadin eta herri eta hiri askotan daude horlakoak etxo zoritxarrez oraindik ezago zerrenda horretan eta EAeko 5. udalerririk handiena den arren azkena da etxebizitza sozialaren politikaren alorrean. Gu Getxok argi eta garbi bultzatu nahi du etxebizitza sozialeko honelako alternatiben eraikuntza eta gobernu taldeak badakigu asmo hori daukagula, gainera deno dakigu lurralde antolatzeko politikek azpimarratzen dutela dagoen hiri lurzorua. Aprobetxatu behar dela. Aigoaren adibidean etxebizitza erabilerako kalitate handiko hiri lursaila da. Gobernua 2016ko urrian proposamen bat egin zuen obrentan taldea Aiboako Institutuko orube honetara leku aldatzeko bada, Kukek horri erantzunez proposatu zuen lursail hori eta Martikoenegakoa langon honelako etxebizitza eta alojamenduak erekitzeko erabil daitezela. Tokiko gobernu batzarrean duela gutxi eman den erabakia ikusita proposamena ezetzi dela ikusi dugu eta modu berean ikusi dugu gobernuaren asmoa ez dela lursail hori gure gazteen eta pertsona behartxoen etxebizitza arazoa larria konpontzeko erabiltza. Gobernu taldeak ez zela guk uste dugu Getxon ezin dugula alferrik galdu etxebizitza erabilerarako kalitate eta balio handiko lursail honek eskaintzen digun aukera eta ezin dugu hiri bilbe honetan etxertatu katalogazio industrialeko instalazio bat gure ustez honelako erabileretako kalifikatutako lurzoruetan egon behar dela. Hori guztia dela eta honako erabaki proposamena helarazi nahi diogu Getxo udalaren osoko bilkurari. Getxoko udaleko osoko bilkurak erabakitzen du legeak honelako lurzoruetarako albidetzen dituen etxebizitza eta alojamendu sozialetako alternatibetako bat sustatzea eta eraikitzea Aiboako Instituto Zaharreko orubean gure udalerriko gazteek eta pertsona behartsuek etxebizitza eskuratzeko duten arazoari konponbidea emateko. Mozioa irakurri genuenean transakzional bat egitea pentsatu genuen. Zeongitako formula berriak engaratzea gaztentzako adinekoentzat beste talde batzuentzat alojamentua lortzeko, esan genezaken ondo goazen lurra bilatzea, udarlak ze lurra zaldauka, baina esaten da. Eiboako Institutuko lurra ematea, zenbait etxebizitza alternatibatarako, gazteen etxebizitzetarako. Hau da guk Getxoren proposamena gazten etxebizitzen arazoa konpontzeko, tordoan esan genuen. Ez, hau bat gehiago da. Ez dute gaian sakonean sartu. Eta gaiaren sakontasunean sartuko da. Zergatik proposatzen dugu orube hori tailerrak trasladatzeko. Beste zoru batzu libratzeko aukera eman dezaten
era honetako etxe bizitzak kokatzeko. Martikoenan dago. Orain oso toki desegokian daudelako. Eta alternatiba bakarra geratzen dena Aiboako orubea da. Orube bat oso baldintzatua. Korridorearen zerbidumbre zonan dago, Gobelaz errekaren ondoan, eta beraz, gu getxoren kontraesana hau orkesterakoan, aurrera borealekoa litzateke nire lagun batek esango lukeen bezala. Eta ezagin ondik ateratzen dituzten ehun etxe bizitza. Zeren etxe bizitza miniak lirateke. Beraz, lurzoru bat, orube bat, brigadak artxibo hartzeko aukera ematen duen bakarra, topera iritsita dago, Aiboako Instituto Zaharreko orubea, konexio korapilo bat, udal brigadak korridoretik zuzen joan daitezen Getxo edo Lasaremar Rumora joateko ematen duen bidea hori izanik, zaila da ulertzea zergatik gu Getxo enpeinatzen den Getxoko etxe bizitzarentzako alternatiba hori, ez dakite beste lur zoru asko daudela erresidentzialagoak baldintzarik ez daukatenak, Garbigune, ondoan dago. Egoki eruditzen zaizue garbigune baten ondoan eraikin bat jartzea. Uste dugu zuen proposamena, seguru borondate onarekin, baina ez dio erantzuten udalerriaren beharrei, ez errealitateari. Berriro diogu, partekatu dezakegu ideia, badaukagu oruberik era honetako proiektuetarako. Berriro eskaintzen gara horretaz hitz egiteko Kortina, Martikoena, eta zergatik ez Erromon, hitz egin dezagun Romori buruz eta bertako aukerei buruz. Besterik ez, guzti horregatik noski ez dugu onartuko mozioa. Eguerdion barriro be. EH Bildutik askotan adierazi dugu, herri honetan zenbait kolektibo bizi duten edo etxe bizitza arazoa, eta uste dugula udal administraziotik irtenbide bat eman bartzaiola oneri. Ardura horretatik abiatu ginen, Getxoko etxe bizitza plana eratu eta azaroan publikoki aurkeztu genuen, gainera uste dugu arazonek ez daukala bakarrik ertz bat, ertz asko dauzka. Eta hori erantzuna ematekoa neurri bakarra baino uste dugu hainbat neurri behar direla. Etxe bizitza dutzen inguruan neurriak hartu behar direla, zentzuak emango dizkigu lehenengo zantzuak, gero martxan dauden exekuzio unitaten inguruan ere bai, alokairua sustatzeko neurriak, etxeak birgaitzeko, etxe bizitza eredu berriak, kolaboratiboak bezalakoak adibidez, jendarte berri baterantz egokitua izango den etxe bizitza kudeaketari buruz ari gara azken finean. Eta neurri ugari behar ditugu, hori, esan bezala, arazo hau gehien pairatzen dutenei irtenbide sendoak emateko, ez? Gehien bat gaztei, baina emakume, guraso bakarrei, pertsona migratuei ere bai, hori guztiek argi dagona da irtenbideak behar dituztela eta erantzukizuna guzena udal administrazioak badaukala. Guk talde politikoak egindako proposamen hori, helburu hori duela uste dugu, baina egia zen, zuen proposamenak hainbat zalantza sortu dizkigu. Eta, saiatuko gara, igual orain udalbatza honetan ezinezkoa da danak argitzea, baina, saiatuko gara banan-banan horiek izendatzen. Alde batetik, mozio hau oinarritzen da, aurkeztu berri duzuen proposamen politiko batean, dena 200 minipisoen eraikuntzan. Kontzeptu horrek, jazteko minipisoena zalantzak sortzen dizkigu. Alde batetik jatorriagatik, minipisoa krisi garaian neoliberalismoaren eskutik ezarri zen kontzeptua izan zelako, krisiaren eraginez prekarizatutako sektoreak bakarrik etxetzik eta merkeak eskura zezaketelako. Bat dira beste eredu batzuk ere antzekoak izan daitezkenak, baina uste dugu horiek beste filosofia bat sustatzen dutela, horiek besteak beste izan daitezke etxebizitza komunitarioena, kolaboratiboanena. Gure ustez, azken horiek askoz ere interesgarriagoak izan daitezke ikuspegi sozial batetik.
Gainera, uler dezakegu gazteriaren zati batek, etxe txikiak nahikoak izango dituela bizializateko, azkenik emantzipatu alizateko, ez duelako familiarik, ez duelako zaintza lanik, baina kontuan hartu behar dugu ere badirela gazteak unitate familiar ezberdinak osatzen dituztenak, edo osatuko lituzkenak etxe bizitza eskubidea bermatuta izango balute. Hortaz, ez dugu argi ikusten 200 minipiso izan behar direnik. Zalantzan sortzen zaigu ereduagatik, minipisoagatik, eta zalantzan sortzen zaigu ere kopuruagatik. Zergatik 200, eta ez 150, edo ez 300. Baina, hori suposatzen da, zetasunak direla, eta azkenean ere, eztabaida baten bitartez argitu ahal izango direla. Beste alde batetik ere, garrantzitu iruditzen zaigu, zenbait etxe bizitza eredu proposatzen direnean, prozesu sozialak egitea. Gainera horrelako etxe bizitza eredu bati buruz ari garenean. Klaro, pentsatu behar duguna da, ia nola ikusten duten, edo ze behar dauzkaten gazteek bereziki, ze badakigu etxe bizitza problematika bat dutela, baina zen olako saugarritza dauka etxe bizitza problematika horrek, zen olako etxe bizitza ereduak behar dituzte. Horrez gain, zergaitik ez sozialki bestelako onurak ekarriko dituzten ereduak sustatzea getzon, eta berriro ere errepikatzen dutez, hor daudela etxe bizitza kolaboratiboen ereduak, sozialki onura gehiago dituztenak. Eta, aurreko urtean ere azaldu genuen gure ikuspegia martikoenan ekipamendu dotazionalen inguruan eremu hori gaztei begirako etxe bizitza kolaboratiboak, edo bestelako etxe bizitza batzuk martzan jartzeko proposamena. Behin eta berriz aipatu dugu eredu horrek dakartzan onura sozial, ekonomiko eta ingurumenekoak, uste dugu ikuspegi sozialetik askoz interesgarriagoa dela, elkarbizitza komunitarioa sustetzeko apostu bat egitea, elkarbizitza ikuspegi bat, kolaboratzeko ikuspegia, eta minipisoek ez dutela hori sustatzen uste dugu, kontrakoa gainera pentsatzen du, sustatzen dutela. Uste dugu ere hori oso lotuta joan behar dela, alor honetan etxe bizitza politikan hartzen diren gainerako neurriekin, esan bezala aurretik ez da neurri bakar bat konponduko duen arazoa, baina pentsatu behar duguna da, zenolako bateria neurriak behar dituen herri honek arazo hoiei guztiei aurre egiteko. Bestetik eta mozioan ere ez da aipatzen, eta uste dugu igual azpimarragarria edo izan behar dela, uste dugu kudeaketa publiko eta zuzena izatea bermatu beharra dagoela, eta horren inguruan igual indar gutxi jartzen dela mozioan iruditzen zaigu, baina gainera ez da aipatzen zein erregimenetan izango litzateken etxe bizitza, ez da zetasunik ematen, salmentarako izango bada, edo alokairuan jartzeko, uste dugu ere kudeaketa mota hori garrantzitsua dela aipatzea. EH Bildutik argi daukago alokairu sozialean izan behar dela kudeaketa publiko baten bidez, horretarako behar diren baliabide guztiak erabilita. Gainera nola zehaztuko da ere minipisoen edo etxe txikioien presio hori ere zer airean geratu dela uste dugu. Aipatutakoak dira besteak beste sortzen zaizkigun zalantzak, agian udalbatza honetan horren inguruan hitz egitea eta den argitzea ezinezkoa izango da, baina etxe bizitza arazoari irtenbidea emateko proposamenak beti estimatzen dira, eta gure oniritzia daukate, gure herrian arazo hau pairatzen dugunok asko garelako, baina esan bezala proposamena hankamotz dagoela iruditzen zaigu. Esan bezala ez ditugu argi ikusten proposatzen duzuen ereduaren zaugarria, kontzeptua, baldintzak, kudeaketak, agian solasaldi luzeagoa beharko genuke lasaiago hitz egiteko eta zalantza hori guztiak argitzeko. Baina bitartean eta ikusita planteamenduan nolabait ez zaigula osoa iruditzen, naiz eta ados egon funtzean edo fondoan dagoenarekin abstenitu egingo gara. Eskerrik asko, Iñaki Gamero. Gracias, señor alcalde. Esta moción que presenta GUC tiene un espíritu bueno, un espíritu loable. Todo lo que sea promocionar algún tipo de actuación para poder dotar de viviendas de protección oficial o otro tipo de viviendas tasadas o libres incluso. Babes ofizialeko etxe bizitzak egitearen aldeko neurriak beti onuragarriak izango dira eta gure oniritzia izango dute. Berez, legegintzaldi honetan zehar gure alderdiak hainbat aldiz, baiezko botoa eman du, hainbat aldaketa puntualetan, hainbat partidetan baitare, etxe bizitza libreak eta babes ofizialekoak egin ahal izateko. Adibidez,
horrelako batzuk eraikitzera doaz, Salzidun, egin zen aldaketan, edo Sarriko Bason, Benantzion, Iturribarren, Ormazan ere bai, eta hor inoiz ez du arazorik izan, udal gobernu taldeari laguntzeko, edo beste, edo nor izan da ere proposamen egiten zuena, horregatik beti ados egongo ere. Baina, gauza zehatzetara etorriz, ondo ikusten dugu Martikoena hortik ateratzea, baina alderdi popularra ez dago ados tailer horiek igoara joatearekin. Behar bada, erregistroa egon liteke, edo udalak erabakitzen duen beste zela, baina nik uste dut tailer horiek, beraien jardueragatik atera beharko liratekeela iregunetik. Badira lekuak, horretarako aproposak. Bestalde, etxebizitzen eraikuntza, izan libreak izan babes ofizialekoak, iguan ez du ikusten. Eta ez du ikusten, arrespetuz esan da, iruditzen zedelako hor sartuko diren pertsonak, minipisuak izan, lekua ez da oso atsegina. Garbigune baten aldamenean dago, autopistako irteratik hurbil, eta, en fin, logelen maila berean, litzateke, edo ibaia hortxe dago, eta beti salatu duzuzuk, ez? Uholdeak gertatzeko arriskoa dagoela, eta ni institutuan ikasi nuen, eta pitzaduretatik ikusten genuen ibaia, adibidez. Benetan, Kike, proposamena edo mozioa ondo dago, etxebizitza sozialak egiteari dagokionez, baina ez leku horretan. Bai, udal leku hori erabili bai, baina ez etxebizitzak egiteko. Kike Prada, bai. Qué desastre. Qué desastre, sí. Hau desastrea. Ni beti harrituta egoten naiz, ikusi dezagun. EH Bildu eta udal gobernu taldea mesedez, mozioan esaten denari begiratu eta ez elkorrego esaten duenari. Zuek oinarritu zarete, elkorrego esaten duenari. Guk mozioan ez dugu zertarako aipatzen ez minipisurik eta ez olakorik. Orden mesedez, irakurri mozioa, zertaz eztabaidatzen ari gara, elkorreko dioenaz? Hemen aipatzen ditu alojamientos y otros. Gu etxebizitza kolaboratiboaren alde gaude. Benetan, sinestezina da. Proposamena. Etxebizitza sozialak, hemen abaniko bat zabaltzen ari gara, ez dugu esaten ez minipisurik eta ez ezer. Benetan, elkorreok dioena eztabaidatzen ari gara, eta ez gure mozioa, eamaz ez txipa aldatzen duzuen. Foro eraua, eta errepide planen dekretua. Iboako lurralde nahikoa da etxebizitzak ere egiteko, eta eraginpeko zatiak ere egiteko. Afekzio gunetik aparte. Iturribarrin ez. Bestalde, Iñaki, nola proposatuko dut uholdeak jasa ditzakeen lur zati bat? Ez dago, lur hori kanpotik dago. Mapa ikusi besterik ez dago, uholden mapa. Nola proposatuko da holako leku batean eraikitzea? Ni baldin banaiz, ibaiaren frikia esango nuke. Ez, arriskutik kanpo dagoen lur sail bat da. Gero, errepidearen afekzioa liberatzen du, ibilbide berdean dago, hainbat lekutatik hurbil, horregatik disparatu urbanistiko bat da, tragedia bat, lur hori erabiltzea ekipamentu industriala sartzeko. Ikusi besterik ez dago, obren plegua, erotuta gaude, pintule kamioiak, Josebak uste dut esan duen bezala,
ez da egokia, garbigune batetik ondoan egotea. Baina taller batzuk egotea etxebizitza baten ondoan. Ez. Edo brigaden taldeari, obren brigadari eskintzea hori disparate bat da. Beste leku batzuetan jarri daiteke, bajuetan, sotuetan, nahi duzuen lekuen. Ondo dakizue, gu horren alde egongo garela. Guk aipatzen duguna da bai leku hau eta bai Martikoenako lurzoru liberatu erabiltzea. Benetan, ez dakit mareatuko nahi zen. El korreoko gauzei buruz hitz egiten da hemen, mesedez, baina non bizi gara. Ez da gauza bat, iaia aztu egin zait. Proposamena oso zehatza da. Gobernu taldeak ezagutzen du. Ez du ezaten zein etxebizitza mota. Ez dago inolako arazorik, ez arriskurik, ez afekziorik, ez ezer. Mesedez. Bueno, bukatuko dut, bai. Lur sail horren konexioa ideala izan daiteke. Ez, erabilera industrial bat sartu nahi duzue, etxe bizitzan artean. Etxe bizitzetarako izan daiteken leku batean. Eta komunikazioei dagokienez, pentsa, algortan ezagezen 1.000 auzotar daude kondenatuta duenak berango aldera irteteko. Obren brigadak konexio ona behar du, baina algortakoak berangoko gasolindegiraino joan behar dute. Trafikoaren hobekuntza, badirudi hortik joango dela trafikoa. Zergatik ez brigadakoek hartu korridorea eta zenbat beharko dute, ze aurrezki dago, ze onura dago. Azke da hori ekipamendu industrial bat ipintzeko etxe bizitzen artean? Mesedez, nahiko disparaterik, ez bugatuko du bestela berotuko naiz. Nerea Ijarrubia, zure haitza. Bai, ni ere harritu naiz, Kike. El Correon ez dakit agertu zen zehazki, baina zuek zuen web orrialdean esaten duzue, guk propone construir 200 apartamentos sociales para jóvenes y personas desfavorecidas en Aiboa y Martikoena. Pasatzen gara, 3. laugarren paragrafoaren azikera, eta esaten du, la posibilidad de construir estos minipisos denominados alojamientos dotacionales en áreas municipales de equipamientos viene impulsada. Beraz, hau da, zuen web orrialdean agertzen den informazioa. Ona jo dugu, zuzenean, zuen proposamen politikoa ezagutu alizateko. Azken finean, ulertzen duguna da, mozio hori oinarrituta dagoela proposamen politiko batean. Ados, baina ados, oso ondo, baina guri sortzen zaizkigu zalantzak zuen proposamen politikoarekin. Ekarri duzue gauza bat ona, baina ere proposamen politiko bat egin duzue. Beraz, joan gara zuzenean, iturrira, jatorrira. Eta, hori besterik gabe, bakarrik hori argitzearren, ez naiz hartuko berriro ere dauzkagun zalantzetan, eta argitza gustatuko litzaizkigun beste hainbat gauzetan. Esker, Joseba Arregi. Argitzearren, eta sakonean sartuko naiz. Hau ez delako etxe bizitza gai baten eztabaida, baizik orube baten destinoari buruzkoa, gauza baterako erabilikote den edo beste baterako. Guk getxok errotatxuko oruberako jartzen duen alternatibak ez dauka zentzurik. Erabilera industrialekoa da merkatu librean, eta udalek kudeatu behar dituzte beraien zerbitzuak zuzkidurazko lurzoruetan. Eta hori da, getxotarrei koste ez dakieken, hori ulertzein zaila alda, eta gainera orube horrek ez dauka eraikigarritasun minimoa kontatu pleguko metro karratuak. Errotatxuko orubeak 2009-ko eraikigarritasuna dauka, beharrezkoa baino gutxiago, eta 30.000 euro balio du, eta diru hori. Udal zerbitzu batera erabiltzen badugu ez da udalerriko dirura iritzeko. PMS-en eta orubearekin hain puristak zaretenok, getxotarren interesen kontrari zareta horretarako daude zuzkidurazkoak. Zerbitzu publikoetarako
eta gero bestalde. Zuek uste duzu gobernu talde honek behatza hemen jarri izaten duela? Ez, gobernu talde honek udal teknikariei esan die, Martikoeneka brigadak trasladatu beharra daukagu, eta udal zerbitzuek dauden oruen arabera esan du, hemen. Ezke denbora guztian zaudete, erabaki teknikoak eztabaidatzen, neri berdin dit. Nondi joan, garbi dagoena da, ez dakigula dirurik kosta, alik eta diru gutxien kosta dakigula, lur industrial batean enpresa jartzeko aukera daukagu eta koherenteak izatea mesedez irigintzarekin. Disastre, disparate, tragedia urbanistikoaz ari zara, baino garbigune baten ondoan dago. Artxiboa jar daiteke, etxe bizitzen ondoan, 1000 metroko zona batean, eta zona industriala, orain Martikoenan daukagu eta hori ez da batera industriala, baizik tailerrak dira, garbigune ondora pasatzen dugu, baina horretarako daude teknikoak, arkitektoak. Eta proiektu jasangarri eunekoe, zeplegua irakurri bat duzuen, bere kontsumo energetikoa 0 litzateke. Beraz, brigadak non baitean zuzkidurazkoan eta etxabizitza eztabaidatu dezagun serioski lurrik egokienetan emaitza horietarako. Txefolanda. Sí. Bai. Kike, no me puedo resistir, Ezin ez isilik egon, Kike. Ez, nik ez dut behatza begian sartu, zeren zuri mozio defenditu araztea, baino tira. Gaia etxe bizitza gaidia da, horreubea egokia den, ala ez uste Josuak oso ondo erantzun dizula. Baina, mozioan instalazio industrial bat hitz egiten duzue. Eta zu buruarekin ez ezko egin diozu Josebari, instalazio industrial bat, eta ze esaten du nikan zer egingo dugu fundizio bat, orbegozo bat, zentral nuklear bat, ez orain Martikoena garatzen diren jarduerak, ibilgailu konponketa tailer baten parekoak dira. Pentsatu, edozein garaje auto ondatzen zazunean, han zer egiten da moztu, soldatu, hemen ere berdin lijatu, ebanisteriarekin zer ikusia daukatenak. Instalazio industriala beldurra ematen du, baina hiri lurretan hori sarritan egiten da. Eta ez dut behatza begian sartu nahi. Gainera Paskoa garaian gaude, laster alaitasun garaia datorkigu, baina pleno honetan ez dut errepikatuko. Kike Prada, berari tokatu zaio proposamenak egitea, eta beti iturri barri da jodu, eta arrisku izugarriko zona da. Kito, eta orain, mozioan, Aiboako institutoaren kalitatea handiko zona da, etxe bizitzetarako. Horren kalitatea handikoa da etxe bizitzetarako. Inguruan edozein gauza daukala ere. Berriro diot. Bai, nahi dut, ze demontre. Uste dut, Paula, Ogasuneko zinegotziari prepotentea eta demagogo eta autokritika gabea deitu diola. Ez da inondik ere. Eta zuek defektu hori daukazunek autokritika egingo dizuet. Kike Prada lagunak arazoak aipatzen zituen lehen lurzoru horretan. Eta defenditu duena, ezin da zalantzatan jarri, ez da eraiki edo ez eraiki iturri barrin. Baizik beti errekaren bazterra urbanizatzearen kontra azaldu da, polizia zona izan edo polizia zona ez izan, edo inundagarria izan edo ez. Eta hain zuzen, azkeneko inundazioen batzorde berezian, ez dago akta onartuta, baina egon ziren tekstualki hitzak,
eta kezkatzen zuena zen Ibai Bazterraren urbanizazioa, esan zen Iturribarren 4-5 hektarea direla, eta hor badaudela ereduak hori baldintzetan jartzen zutenak. Baina Kikek azpimarratzea ulertzen dut, baina etzen Iturribarrin kokatzea, baizik Erreka Bazterra urbanizatzea, eta zentzu horretan, asko poztena iziritzi aldaketaz. Urbanizatzen ari garelako Erreka Bazterra, eta hori urbanizatzea proposatu duzue. Errisko handikoa izan edo ez izan. 200 etxe bizitza eraikitzea. Eta errespetu guztiarekin. Onartu ezina da, Iturribarri arrisko handiko zona izatea, eta hau kalitatea handiko eraiki daiteken lurra izatea. Mozioaren alde, guk getxo abstentzioak, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos aurka, jeltzaleak eta sozialistak bertan bera. Geratzen da mozioa, beraz, urrengora pasatzen gara, 48. puntura zuzen guk eta EH Bildu udaltaldeek elkarrekin batean aurkeztutako mozioa Bizkaiko pentsionistak martxan elkarteak proposaturiko testua. Bai, Nerea Ijarrubia. Barriro be. Guk eta EH Bildu udaltaldeek elkarrekin batean aurkeztutako mozioa Bizkaiko pentsionistak martxan elkarteak proposaturiko testua. Pentsiodunok aspaldi nabaritzen ari gara gure pentsioen erosa ahalmena galtzen ari dela. Estatuko gobernuek egin dituzten ondoko pentsioen erreformek, PPek naiz PSOek kalte handia egin digute. Gu gara, pentsiodunok murrizketak nositzen ari garenak, hilabete bukaerara iristea kostatzen zaigu eta batzuetan ezin dugu berogailua piztu. Bien bitartean badago dirua bankarentzat, elektrikentzat, enpresarientzat. Pentsiodun gehienok txirotasuna atalazaren azpitik kobratzen dugu, eta gero eta zailagoa egiten zaigu duintasunez bizitzea gure bizitzen azken urteotan, urte luzez lan egin eta kotizatu ondoren. Dirudienez, horrek ez omen die azola gure politikariei, biztanleriaren 25%, pentsiodunok alegia bizi dugun egoera arintzeko neurririk ez dutelako hartzen. Ez da aurreneko aldia, eskatzen duguna aintzat argaitzatela, duintasunez bizitzen lagako diguten gutxieneko pentsioak berma ditzatela, honen arira gogoan izan behar dugu pentsiorik kaskarrenak dituzten gehienak onartezina den zigor bikoitza jasaten duten emakumeak direla. Horregatik guztiagatik eta borondate politikoa zari garelako eta lehen adierazi dugun bezala, beste gaietarako badagoelako dirua, udal honi eskatzen diogu. Lehenengoa, arbuia dezala, pentsioen 0,25ko igoera, sistrina eta erreklamatu dezala haien erosa ahalmenari eutzi behar zaiola. Bigarrena, 1.080 eurotako gutxiengo pentsioa esartzea, eska dezala, txirotasuna atalazetik irten gaitezen, Euskal Herriari dagokioneran eta Europako gutun sozialak ezarria betez, batez besteko soldata astatuaren 160. Eta hori gauzagarria izango ez den bitartean, eskadi ezaiola Gasteizeko Jaurlaritzari aipatu kopurua pentsiodun guztiek hilero eskura dezaten, behar den osagarria ezarri behar dela. Hirugarrena, ezar dadila Euskal Herriko babes eta gizarte seguranza sistema, gero eta pertsona adindun gehiagoren pentsio publikoa eta behar dituzten zaintzak berma daitezen. Eta laugarrena, datorren urtean, 2019 urtean, ezarri beharko litzateken jasangarritasun faktorearen ezarpena arbuia dadila, zeinak gure pentsioi murrizketa berria eta handia ekarriko dien. Bosgarrena, bidaldi ez zaizkiela, estatuaren gobernuari eta Gasteizeko Jaurlaritzari udal honek onartu dituen erabakiak. Esker, beste norbaitek, Elena Koria. Bai, egunon, guk zuzenketa bat dekogu.
Zuzenketa zertan datzan, orduan azaldu beharko litzateke. La transaccional presentada por los grupos municipales de Getxo del PNV-PSE relativa a la moción presentada por EH Bildu y GUC, hecho sobre texto propuesto por pensionistas marchan dentro del punto 48 del Pleno del 28 de marzo de 2018. El Ayuntamiento de Getxo se adhiere al texto de la enmienda transaccional del Parlamento Vasco del 1 de marzo de 2008 anexa a este documento. Paso a leer. Eusko Legebiltzarrak belaunaldien arteko elkartasun berme eta bizi baldintza duinak dituen gizarte baten zutoin izango den pentsioen sistema publikoaren defentsan, estatuko gobernuari eskatzen dio pentsio sistema publiko nahikoa eta iraunkorra bermatu dezala, oinarrituko dena pentsio duin batzuetarako eskubidean elkartasunaren eta gardentasunaren esparruan finantziazio iturri ziurrik eutsitakoa modu horretan pentsio duin eta aurrezangarriak bermatzeko indargabetu dezala 23/2013 legea abenduaren 23koa gizarte segurantzaren pentsio sistemaren jasangarritasun faktorea eta errebalorizazio indizea arautzen dituena. Helburua da pentsio duinak bermatzea planari lotzea berrezarriz. Legea debekatzea pentsioetako erreserba funtsaren xedapen librea barkatu pasatu zaigun kopian ez dugu ikusten zer jartzen du. De sostenibilidad del sistema público de pensiones. 4. Adoptar medidas. 4. Finantziazio neurriak handitzea bideratutakoak sistemaren diru sarrerak areagotzera arauz kontrako kontratazioaren eta kontratazioko iruzurraren aurkako borrokara. Hala nola estatuko aurrekontu orokorretatik etorritako diru sarreren bidez. 5. Gizarte segurantzako sistemaren gastuetan jarduteak kenduz enpresek gizarte segurantzan duten kotizazioko salbuespenak obariak eta beheratzeak ala nola erakunde administratiboen kudeak eta gastuak. 6. 2012ko lan erreforma indargabe dezala. Helburua da enpleguaren kalitatean eta kotizazioen gutxientzean dituen ondorio negargarriak arriskua jartzen baitute pentsioen sistema publikoaren iragortasuna 5/2013 EDL-ko borondatezko erretiroaren erregulazioa. EAeko pertsona pentsiodunen egoera hobetze ezinbestekoa baldintza denez, ekimenak abiatu ditzala, berehala transferitzeko Eusko Jaurlaritzari gizarte segurantzaren alorreko eskumenak. Bat etorriz Gernikako autonomo estatutoaren eratzen duen 1979ko lege organikoaren 18.2 artikuluan eta 5. xedapenean iragarritakoan jasotakoagatik. Son 2 grupos los que hemos presentado la moción. Paula Anbiebak erantzuna emango diola, baietza edo ezetza emateari. Bai, eskerrik asko. Por respecto al Eskerrik asko, kolektibo baten izenean aurkezten dugunez, pensionistak martxan, testua osoki errespetatuko dugu, beraz ez dugu onartzen emendakina. Zioa aurkeztu egin den bezala eztabaidatuko litzateke inork ez baldin badu beste zuzenketarik aurkezten. Ez dakite Ciudadanosen aldetik eskatu dit hitza, susmatzen dut ere horrelako proposamen bat bideratzeko. Hitza egiteko da. Bale, bazten gara orduan eztabaidarekin, bai. Santiago Sainz. Eskerrik asko. Arratsaldeon berriro. Ciudadanosen uste dugu eskertu behartzaiela pensionistei ahalegina. Familien eroiak izan direlako krisian zehar. Toledoko ituna da gai hau eztabaidatzeko tokia. Bertan, tratatzen direlako pentsioen goraberak. Pentsioen sistema publikoa ez da partxekin konponduko etorkizunerako plan bat behar dugu. Hezkuntza, prestakuntza konziliazioa behar ditugu pentsioei eusteko epe luzera. Lan bizitza duinik gabe ez da egongo pentsio duinik. Hori aurre baldintza bezala.
Gure pentsionistek ahalegin izugarria egin dute familia askori eusteko ezergabe geratu baitira berriki izandako krisi ekonomikoan. Beraien lana, dedikazio eta ahaleginak bizitza osokoak errespeto bat merezi dute. Horregatik, Ciudadanosetik defenditu dugun neurriak hartu behar direla. Horregatik, estatuaren aurrekontuetan 6 milioi pentsionistentzako hobekuntzak dakarte 1.200 milioitako diru gehikuntza batekin gutxien daukaten pentsio dunei laguntzeko IPC-aren gainetik igoera ezarriz. Eta ondorengo neurriak jasotzen dituzte aurrekontuek. 3% igoko dira pentsio gutxienekoak. 2,4 milioi pentsionistarentzat izango dira pentsio ez kontributiboak, baita ere 3% igoko dira IPC-aren bikoitza. Eta 250.000 pertsone jasoko dituzte horien hobariak. 65 urtetik gorako alargunek 52tik 62 iritsiko dira. 2 zatitan banatua eta 500.000 pertsonari zuzenduak. 700 euro azpitik huilean kobratzen dutenak 1,5 igoko dira IPC-a bezala. Eta 1,5 onuradun egongo dira. Euros al mes subirán 1%. Pentsio kontributiboak 1,8 igoko dira. Eta bestalde, pentsio kontributiboak 1.000 eurokoak hilan dauzkatenek ez dute IRPF-erik ordainduko eta hilan 60 euro aurreztuko dituzte. Eta 1.200 bitarteko pentsioa dauzkatenak hilan 30 euro aurreztuko dituzte. Eta 1.200 eurotik gorako pentsio dunei 0,25 igoko zaie. Gutxienez urtean 300 euro. Neurri hauekin, Ciudadanosetik gure adinekoei krisian egindako ahalegina itzuli nahi diegu. Eta pentsionisten 80% alde egiten dute. IPC-aren gainetik pentsioak irabaziz errekurso gutxien dituztenei. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Elena Coria. Eskerrik asko. Sí, gracias y buenos días. Ez naiz luzatuko, ez gaiak ez duelako merezi, baizik batetik pentsioak osatzea RGIarekin. Joan den ostiralean luze tratatu zelako Eusko Jaurlaritzako, Eusko Parlamentuko osoko bilkuran, eta bestalde mozio honekin zatitu egiten delako adostasuni erabatekoa legebiltzarrean lortu zena, Eusko Legebiltzarrean non aurkeztu zen, ona ekarri dugun emendakina, PNV, Partido Sozialistak eta Podemosek aurkeztu eta EH Bilduk alde egina. Eta oraindik tristeagoa dena austea, hiritarren mugimenduaren indarra kalean ikusten dena 0,25aren igoera baztertzeko. Eta horien KPI-aren igoera exigitzeko, zeharkako mugimendu honen indarra, gizarte mobilizazio indarra da, estatua mobilizatzeko bere esku dagoela eskuduntza mozioak emendakin proposamenak aurkeztuz politizatzen badugu mobilizazio hori, lortuko dugun gauza bakarra izango da, lortu duen indarra kentzea astelenero eta joan den larun batean manifestatzen diren pertsonen indarra. Ideologia politikoa adin desberdinetako pertsonak ari dira parte hartzen, bultza egiten, eta ezin da politizatu ez bada instituzio eskudunean negoziaketan parte hartuko dutenen bidez. Eusko Jaurlaritzak bermatzen du RGIa baita ere jubilatutako pertsonentzat baldin eta beraien jubilazioak araudian jasotzen dena bermatzen ez badu.
etxe bizitzarako, farmazietarako edo gizarte larrialdietarako laguntzen bidez. Eusko Jaurlaritzak garbi erakutsi zuen legebiltzarrean arazoa konpontzeko bere borondatea eta Bilduri horrela adierazi zion. Eta gai honetan batu dezagun beraz, ez kendu. Eta bukatzeko, Inigo Urkulluren hitza gogoratu nahi ditut. Argituz, Eusko Jaurlaritzak hartzen duela iniziatiba Euskadin hiritarren premiei erantzuteko. Gobernuaren iniziatibak giza garapen jasangarrian oinarritzen dela. Eta badaukagula arazoi erantzuteko eredu bat eta Euskadin errealismoarekin eta zorroztasunarekin denok lan egiten dugula. 4 eurotatik 3 gizarte gastura joaten dela eta pertsonako gastuak Euskadin 8.000 eurotan dagoela. Europako batez bestekoaren gainetik. Susanakos, barkatu. Esango dudan lehenengo gauza da. Zer lortu dezakegun? Aurrekontuetak aurkeztu, esan da, aurrekontu minimoak 3 igoko direla. 2.000 onuradun. Ez kontributiboak, beste, 2 milioi pertsona. Ez kontributiboak beste 3 igoko dira. Eta honek, 450.000 ekarriko dien onura. 700 bitartekoak 500 igoko dira. 1.500.000 pertsona. 760 bitartekoak 100 igoko dira. 880.000 pertsona. Alarguntasun pentsioa 54tik 54 IRPF-an egingo den kitapenak 1.000.000 eragingo die. Guztira ia 7 milioi pertsonek jasoko dute neurri berrien onura. Eta horrek gainditu egiten du, ditxosozko 1,5ko IPC eta parlamentuan eztabaidatzen da, tan bakoitzak bozkatu beharko du, nahi duena oso erraza da, onartu besterik ez, aurkeztuko diren aurrekontuak, eta agonia guztiak bukatu dira. Alderdi Popular egin duen lan hau lortzeko ez nahi sartuko, oso ondo irakurri digulako Santiago. Zehaztasunak oso ondo eman dituzu, gure lan guztia oso ondo adierazi duzu. Nahi nuen, baina plenoa luzatu egingo da, aurkeztu dituzuen puntuak, bai, denbora batera mango dit, eta gian, gauza bat bakarrik esango dizuet. 1.080ko pentsio minimoa eta gizarte segurantza propioa, 2 puntuak dira horiek, proposatzen duzuen testu horrek, gutxieneko pentsioa, 1.080an finkatzen duzu, eta Europako Karta Soziala finkatzen duela esaten duzu. Ez bere jatorrizko bertsioan, ez 2006ko errebizioan, ez horrelako ezer aipatzen. Egiten den erreferentzia erazkin batean dago, 12. artikuluan, 4. zatian, eta pentsio ez kontributiboak aipatzen dira. 2017an gizarte segurantzaren saldoa keen 3.000 milioikoa izan zen. Iken 3.000 milioi horiek esan nahi du aurrekontuaren 26% dela Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuena, eta kantitate hori konpensatzeko eta kontuan izanik zergak gure eskuduntza direla, kontzertuaren 40% urte urrena ospatu dugu eta zerrengo dugu zergak 26% igo eta zerbait gehiago lortuko dugu 2018ko otsailean gizarte segurantzara 928.000 kotizatzaile geneuzkan. Honek esan nahi du
1,7 langile daudela aktiboan, pentsio bakoitzeko eta Espainiako ratioa 2,23 langileetakoa da. Ez naiz askoz gehiago luzatuko. Uste dut datu hauekin baita ere gizarte segurantza propio bat edukitzeko idea aurrera aterako litzateke. Noski ez dugu honen alde bozkatuko, eta tokia benetan parlamentuan eman behar da aurpegia eta aurrekontuak onartu. Eskerrik asko. Beste norbaitek, parkatu, eskatu dit desaskalante, parkatu. Mi esker. Buenas tardes a todas y a todos. Bai, eskerrik asko, arratsaldean. Gai honi buruz proposamen bat egon zen duela gutxi legebiltzarrean, eta Alderdi Sozialistak ez bozkatu zuen, ikusi ezagun zergatik. Podemosek, Getxon eta Bilduk gure ustez faltsukeria batean oinarritzen dute debate hau. Izan ere, pentsio sistema Espainiako gobernuaren esku dago, ez Eusko Jaurlaritzaren esku. Alderdi hauek adabaki bat ipintzen nahi dute. Guztira gutxieneko pentsio bat 1.080 eurokoa izan dadin. Eta esaten dute RGI delakoaren bitartez egin dadila. Eta hori ezinezkoa da. Hori oroar konpondu behar da pentsio sistemaren bidez. Hasteko eskumenen aldetik ezinezkoa delako eta bestetik ekonomikoki ere ezinezkoa delako Euskadirentzat. Euskadik ez dauzkalako erreserba fondorik. Bestetik, Podemos Getxok eta Bilduk badakite zertarako den RGI delakoa. Biztanleen oinarrizko beharrak ase ahal izateko eta bi baldintza ipiniz hilabetero RGI delakoaren gutxieneko kopurua baino gutxiago kobratzea eta etxebizitza ez beste jabitzarik ez edukitzea, gutxi gora bera. Kasu hauetarako Eusko Jaurlaritzak 40 milioi eurotik gora bideratzen ditu pentsioak osatzeko. Beraz, bide honek ez du inolako aukerarik ematen pentsiodun gehienen kasuei erantzuteko eta bakarrik kasurik larrienei. Bestalde, bitxie da Podemosek eta Ezker Batuak eta Bilduk Nafarroan gobernuari sostengo ematen direnak beste zerbait defenditzea. Duela urtebete pentsioak meirekin bat paregatu nahi zuten 750 eta ez 1.080. Hemen eskatze dutenean. Justo gobernatzen ez duten lekuan. Eta esan beharra dago EAN etxebizitzaren eskubide objektiboa daukagula eta beste zenbait laguntza ere bai. Eta lege proiektuaren aurkezpenan bertan Bilduren bozeramaleak Asun Fernández de Garayaldek esaten zuen ezin garela egon Madrilek indako txapuza konpontzen pentsio duinek bermatzeko. Adolfo Araizek ere esaten zuen guri ez dagokion arazo bat konpontzen ari garela. Pentsio sistema zuzengabea daukagulako, eta Nafarroak sortu ez duen arazo bat da. Beraz, Podemosek eta Bilduk ez dute konponderik ipintzen, bakarrik edozen argudio erabiltzen dute, batzuetan gobernatzen duten erabiltzen dutenaren kontrakoa, demagogia egiteko. Alderdi Sozialista Euskadiko Ezkerran, ados gade Europako Karta Sozialeko helburuak lortzearekin. Horretarako sistema publiko bat nahi dugu, pentsiodunen sistema publikoari eusteko. Osagarriak beharrezkoak izango dira, helburu horretara iristen ez garen bitarte, baina helburua ez da osagarria, baizik eta gutxieneko pentsio publiko bermatuak. Nahi da zalantzapean jarri, nahiz eta guk ez jarri agendan pentsioa, baina baditugu proposamenak, hemen azkenengo kanpainan gu geu izan ginen eztabaidagai hau mairatu genuenak, nahiz eta eskumena ez izan gurea. Baina bai eragina du, 1,5 milioi pertsonaren bizitzan,
Beraz, EH Bilduk eta Podemos getxok egin dutena da fokoa desbideratzea eta bakarrik alderdi popularrari erantzun nahi diote, bakarrik bera delako pentsiodunen pobretzearen erantzulea eta erruduna. Medikamentazaren bitartez, dependentziarentzako laguntzen murrizketaren bitartez, egin izan dute, bakoitz jakin gaudu nola konponduko den sistema publikoa. Baina, esan bezala, sistemaren osaketan guzti honekin zaratako esterak ez dira. Sozialista Euskadiko Eskerrak ezezko bozka emango dio proposamenari, edo mozioari kasuntan. Esker. Esker. Orain bai, Paula Miebak eskatu egin zuen hitza. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, decir a Teresa que agradezco su intervención. Teresa, eskerrik asko zure interbentzioa, baina zuk diozu baita ere Eusko Legebiltzarrera programan daramazula Euskaldun askori eragiten diolako. Eta kasu honetan ez dugu EH Bildu guketik proposamen bezala egiten. Baizik pensionistak martxanek egindako mozioa da eta kolektiboarekiko errespetuagatik pleno honetan ahotsa eduki dezaten eta pleno honen funtzionamentu baldintzengatik kolektiboa berak ezin badu hitza hartu, hitza guk emango diogu. Eta gainera, eragiten dielako getxoko pertsona askori, beraz logikoa da, hemen tratatua izan dean nahi izatea. Ciudadanosi esan, baietz. Partxek ez dutela balio, Toledoko ituna, baina Ciudadanos eta Partido Popularraren hitzartu dutena partxe bat dela oso ondia, pentsionistek esan dute hori nahi den gauza bakarra da, manifestazioak baretzea, eta baita ere, era honetako akordioen ondoren egon daitezken mobilizazioak baretzea. Eragindako pertsonek oso garbi esan dute, benetako partxe iruditzen zaiela eta kalera aterako direla. Ez da nahikoa proposatutako soluzioa eta gainera proposamena da, testatuko aurrekontuen baitan dago. Proiektu bat eta aurrekontu horiek onartu arte ez dago bekuntzarik, handia edo txikia izan. Eta hor ja partiduen artean hasi dira, gezia jaurtiten, esanez PNV dela orain aukerarik onena atzo bera, hartan esaten zuen Alberri berak, espero dezagun PNV ez sartzea hor negoziak eta forma horretan, zeren pentsatzeko modu oso desberdina planteatzen ari direlako pentsioi dagokionez. Eta ez dugu uste datuak nazten ari garenik. Mozio honetan planteatzen duguna pentsionistak martxan taldeak berak. Gainera, esan nahi dugu lege erreforma desberdinek kasuak zabaldu dituzte. Baina, eta kontuan edukiz, gaurko egoera parlamentuan gehiengo alderdi eskuindar batek daukan ezkero, uste dugu hautsi egin dela lehenatik zetorren lerroarekin. Eta gero eta gehiago murrizten zaizkiela langilei, hiritar eta jubilatu guztiei beraien eskubideak. Iraganeko joera soziodemografikoek pentsioen erreforma ekarri dute, egoera ez dadin jasanezina bihurtu 2011an. Toledoko itunean pentsioen jasangarritasuna planteatzen zen eta egoera hori iritsi da. Erreserba fondoa ia agortuta dago. Gizarte segurantzaren defizitak berriro behartuko du bi paga estrak ordaintzeko beste nonbaitetik diru ateratzea. 7.100 milioi atera ziren erreserba fondotik
esanez, minimo historikoetatik bera zegoela fondo hori eta amaitzear. Bueno, esan dezakegu urte hauetan zer gertatu den, ongi ezagutzen dugu, eta uste dugu gobernuak maila estatalean, uste dugu irudi kontua dela frenatzen diena gobernuari. Erreserba fondoa agortu dela ezin dute aitortu, oso urduri jarriko lituzkelako jubilatu guztiak. Joan den urtarrilaren 9 OCDEk eman zuen beste txosten bat ezagutzera Mendebaldeko pentsio sistemei dagokionez. Herrialde asko kontribuzio ereduak aldatu zituzten, eta gure herrialdean erreforma egiteko beharra egoera kritikoan dago, beste herrialde batzuetan bezala. 2050 urtean gure izango da pensionista gehien edukiko dituen herrialdea. Eta zentzu honetan, beste batzuetan bezala, epe luzerako beharko lirateke arazoentzako konponketak uste dugu orain bertan, pentsionistek planteatzen digutenean parlamentu udaletara eztabaida hau ekartzeko eskubidea daukatela gure agendetan egon dadin. Eta gure agendan sartzen baldin badugu eztabaidatzeko behintzat, naiz eta ez eduki eskuduntza zuzenekorik sustatu baldin badezakegu bazterdu gehikuntzaren 25% zergatik ez. Gure apoio guztia pensionistak kolektiboari eta ojala burrukan jarraitzen badute eta lortzen badute. Eskerrik asko. Asko. Bueno, lehenik eta behin esatea ez dugula ulertzen zergaitik esaten den zatiketa dakarrela mozio honek. Bueno, Paulak ere adierazi duen bezala, hau da pentsionistak martzan taldeak, eragileak, luzatu digun mozioa, testua bat egiteko, eta uste dugu kolektiboa edo arazoa hau, problematika hau pairatzen duen kolektiboak ahotsa izan beharko lukeela. Zoritzarrez, udal araudi organikoaren arabera eurek ezin dute zuzenean aurkeztu mozio hori, baina uste dugu, eta bat egiten dugu bertan azaltzen diren aldarrikapenekin, uste dugu ahotsa eman bertzaiela. Hortik, proposamena eta mozioaren aurkezpena. Gainera, uste dugu zatiketa jada badagoela. Bestela, ez gintuen inonik inora zatiketa batek edo jarrera konkretu batzuek egoera honetara ekarriko. Kontua da, orain, ikustarazten ari direla, arazori pairatzen dutenak ikustarazten ari direla kalean, ez? Eta orduan ja, hor ateratzen dira Ciudadanos eta Alderdi Popularra ezateko zenbat gauza lortu dituzten euren akordio politikoari esker. Eta egia esan nahiko, nola esan, erdi gezurrak, erdi egiak esaten dituzue. Adostu duzuena ez da heltzen duina ezatera eta jakin badakizue. Beraz, ez saldu opioa. Ez saldu herriari baiez lortu dituzuela kristun akordioak, ez delako egia. Zoik pentsio basuenak igoko dituzue 2% hain zuzen ere. Eta gainera, IRPF-aren inguruan komentatu duzuena horrek ez dauka eragin Euskal Autonomia Erkidegoan. Hemen IRPF-a foru aldundiek zehazten dute. Beraz, eraginik ez dauka gurean. Behintzat ez Euskal pentsionisteekin. Pentsionistei. Hori alde batetik. Gero, jakin badakigu, finantziazioa, zuek erabiltzen duzuen argudio nagusiena, badala finantziazioa, ez dala bideragarria. Eta hori esaten dugu ere, gezurrutza dala, pentsioak ezin dela finantziatu. Sistema Espainiarra edo Euskal Sistema propioa zen ez dago borondaterik, eta hori da adierazi duzuena. Alde batetik, uste dugu, azken hamarkadetan, botere ekonomiko eta politikoa pentsio sistema publikoak igatzeko helburuarekin, babes publikoaren aurkako eraso orokor bat egiten ari dela, eta ikusi dugu sistema pribatua garatzea bultzatzen eta sustatzen duzuela zuek ere bai. Gainera, asmoa da herritarren artean konfiantza falta bat orokortzea, pentsioen jarraipenaren ez da estaldura gaitasunaren inguruan, egun estatuan urtero pentsio planetan 110.000 milioi euro baino gehiago kudeatzen dituen sektore pribatura joan daitezen.
Beraz, ez esan, ez dela nahikoa, badaude moduak, finantziazio publiko bati bide emateko. Beste gauza bada, borondate politikoa ez egotea eta bestelako lehentasun politiko batzuk izatea. Bestetik, bueno, ezatea, guk argi daukagu eta Teresak aipatutakoarekin, inondik inora ez dira kontrajarriak, Nafarroako Euskal Herria Bilduk aipatutakoa eta guk aipatzen duguna. Noski, egiten ari direna edo saiatzen ari dena hein handi batean erkidegoen funtzioa bada partzeatzea nolabait estatuaren pentsioen sistema defizitario bat. Noski, baina guk argi daukagu ere bai, partzeatzeari utzi beharko diogula, eta gure aukera bakarra dela sistema propioa izatea, Euskal Herrirako eta euskal pentsionistentzako. Beraz, ez da kontrajarria, guk aldarrikatzen duguna da azken finean gure kudeak eta propioa izatea, eta horretarako beste biderik ez dago ez bada buru jabetza. Beraz, ez dugu inondik inora kontrajarriak. Ikusten Euskal Herria Bilduk Nafarroan ezaten duena, eta hemen, edo legebiltzarrean aipatu izan dena. Bestetik, uste dugunez buru jabetza ezinbestekoa dela, uste dugu ere erantzukizunak baditugula alderdiok, politikook, azken finean ere nolabait gaia politikoa delako, soziala delako, baina politikan daukalako erro eta konponbidearen zentzua, eta uste dugu ere bai, eta hau zuzenean EAJ-ari begiratu behar diogu ezateko bera izan zela nolabait ere PNV paso manziona 2017ko estatu mailako aurrekontuei, negoziatzeko baldintza bezala pentsioen eskumena albo batera utzi zuena, eta ez zuena maigainean jarri, eta modu batean ere blindatu zuena pentsioen izostea, pentsioen igoerarik ez gertatzea. Beste gai batzuk bai jarri zituela maigainean, abiadura handiko trena adibidez, baina ez ordea euskal herritarren edo euskal nagusien pentsioak. Orain badirudi eskontideen krisian zaudetela eta krisi hori pairatuko duten badirudi atzo gobernuak egindako adierazpenen arabera, eskontideen krisi hori pairatuko duten bakarra kasu honetan euskal langile publikoak izango direla. Badirudi que el matrimonio no es bien avenido. Gerta daiteke baina zirri batzuekin gaia konpontzea eta herri hau berriro ere kondenatzea baita euskal pentsionistak ere. Noiz arte, zuen diskurtso dualarekin, bi alderdi eta bi diskurtso bai dualarekin, bi diskurtso hoiekin, ez? Pelikularen titulua izango balitz litzateke Espainia ni contigo ni sin ti. Bai, hori litzateke tituloa. Baina, ez denez, errealidadea askoz gordinagoa da, eta hemen jokoan dagoena, da herri honen subirautza, baita herri honen pentsio sistema propio bat, baita ere bestelako eskumen batzuk. Eta uste dugu gaiari heldu behar zaiola, eta jakin badakigu zelako bidaide, bukatuko dut. Zelako bidaideekin ere, zelako gauzak gerta daitezkeen. Esker. Bai, Teresa Escalante. Bien, seré muy breve. Labor. Nerea, esatu zu euskal pentsio sistema nahi duzuela, beraz, onartzen ari zarete, ez dauela Eusko Jaurlaritzaren esku, eta hori da nik lehenago, esan dizuedan kritika, mozioari egiten nion kritika, badirudelako Eusko Jaurlaritzaren esku uzten duela erantzunkizun hori, eta hori gobernu zentralaren erantzukizuna da. Eta gero Paula, alusioengatik, begira, gauza bat da gaia ekartzea, eta beste gauza bat erakundeen aldetik bide egokia ematea arazo bati. Eta nik uste dut hor galdu zaretela zuek. Esaten duzue kolektibo baten izenen ekarri duzuela mozioa, baina zuek zarete azken batean mozioa ekarri duzuenak, eta hortaz beraien erantzukizuna zuena da. Bat etorriko gara, segurazki, egin dituzuen ideia
askorekin, baina inabardura hauek esan beharra baneukan. Bosketara pastzen gara, mozioaren alde, guk etxo eta EH Bildu, abstentzioak, aurka, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, beraz bertan bera geratzen da mozioa, eta urrengora pasatzen gara, 59. puntuan, getxo EH Bildu, Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa, getxo kirol monitoren lan baldintza duinen alde. Ibon Rodríguez, zurea hitza. Bai, getxo kirolaken diharduten kirol monitorek bere lan baldintzak salatu dituzte erabiltzaileen artean. Egin dituzten eskakizunen artean, getxo kirolakeko presidentearekin biltzea zegoen. Baina antza, presidenteak bilera hori ukatu egin die. Bertat daude langileek, hotz 52 lagunek, udal zerbitzu bat eskaintzen dute. Eta egun pairatzen dituzten lan baldintza eskazak neurri handi batean, getxo kirolakek hartutako erabakien ondorio dira. 12 urte, daramatzate inolako soldata igoerari gabe. Lan egiten dituzten ordu guztiak ez daude kontsolidaturik, eta euren oinarrizko soldata oso basua da. Ondorioz, langabezira joan behar dutenean, uda sasoi guztietan alegia, eurek kobratzen dutena oso eskaza da. Ez dute guk bezala hilero kobratzen, berdin kobratzen, soilik kobratzen dute lan egindako egunengatik, beraz gabonetan, eta aste santuan, gutxiago kobratzen dute. Langile hauek orain arte ez dute gauza handirik eskatu, soilik duintasuna eta harreta. Egun hauetan urrengo lehiaketara begira oinarriak ari dira idazten eta kezka handia dago, oak delakoak esan dezakenarekin, baina ez ordea langileen lanbaldintzen inguruan. Argi dago, udal zerbitzuak udal langileek eskaini behar dituztela. Hori da gure autua eta horren alde borrokatuko dugu, baina posible ez denean, transizio epe bat dagoenean eta zerbitzua enpresa pribatu baten bitartez eskaini behar denean, udalak edo kasu honetan getxo kirolakeko zuzendaritzak ezin du bere erantzunkizuna ukatu. Zerbitzu publiko bat eskaintzen dute, eta formalki langile publikoak ez diren arren, administrazioak badauka beraien lan baldintza gaineko ardura. Are gehiago, administrazioak lan baldintzen bermea izan beharko luke bere eginkizunen artean. Gauzak horrela honako akordio proposamena luzatzen diogu osoko bilkura honi. Bat, getxoko osoko bilkurak getxo kirolakeko presidenteari exigitzen dio getxo kirolakeko kirol monitoren ordezkariekin bilera egin dezala euren eskakizunak ondo ezagutzeko eta konponbideak aztertzeko. Bi, getxoko osoko bilkura getxo kirolakeko presidenteari exigitzen dio Esport Estudio enpresarekin bildu dadila langileen lanbaldintza zehatzak ezagutzeko eta gatazkak konpontzeko bideak ezartzeko. Hiru, getxoko osoko bilkurak enpresa pribatu baten bitartez ematen den zerbitzua berreskuratzeko eta era zuzenean eskaintzeko beharrezkoak diren urratsak aztertu ditzala eskatzen dio erakunde autonomoko presidenteari. Horretarako zerbitzuaren kalitatea, aberaztasunaren banaketa eta gizarteari itzulketa, zerbitzuaren errentagarritasuna, epeak eta batez ere langileen lanbaldintzak eta lanpostuak bermatzeko bideak kontuan hartu beharko ditu. Azterketa egina, dagoenean getxo kirolakeko artezkari batzordean aurkeztu, eztabaidatu eta bozkatu beharko du aipatu plangintza. Lau, getxoko osoko bilkurak getxo kirolakeko presidenteari eskatzen dio, orain idazten ari diren lehiaketa berrirako oinarrien lehentasuna izan dadila zerbitzuaren kalitatea eta langileen lan baldintzen bermea, eta horretarako hartu behar diren erabaki guztiak arditzala. Eskerrik asko, beste norbaitek. Álvaro González. Bueno, desde el año 2008 que este equipo de gobierno y yo como presidente del organismo autónomo convocamos el primer concurso para este servicio, nos hemos preocupado de que las condiciones de trabajo sean las mejores, incluyendo cláusulas en cada una de las convocatorias con 3 condiciones para ello. Una, que sean legales, lo cual es obvio, que sean sostenibles socialmente y que sean sostenibles económicamente.
La primera de las convocatorias en el año 2008 hasta el 2010 lo hicimos exigiendo y comprobando el cumplimiento del convenio del sector, algo que ahora parece lógico y normal y que entonces no lo era porque era la costumbre y las empresas se sorprendían. En las convocatorias de los años 2010 a 2015 y de 2015 a la actualidad se introdujeron sendas cláusulas de garantía salarial, yendo más allá de lo que establecía el propio convenio en atención a las características del servicio que Getxo Kirolak deseaba prestar y por tanto contrata, y de las cuales la última está en vigor y ejecutándose. Y además lo podéis comprobar fácilmente porque los que estáis en este pleno sois titulares o suplentes del órgano de contratación que aprobó la adjudicación de 2015 y a quien se someterán los pliegos del próximo concurso en breve plazo, que no es otro que el Consejo Rector de Getxo Kirolak. Gracias a estas cláusulas, los trabajadores y trabajadoras de las empresas adjudicatarias de los servicios de cursos deportivos tienen un salario un 34% superior al convenio del sector de referencia, que es, para que también, el convenio colectivo del sector de locales y campos deportivos de Vizcaya. La última revisión corresponde al 2017, revisión salarial, quiere decir. La dificultad de seguir incluyendo estas cláusulas laborales en este tipo de pliegos reside en la existencia de una cantidad importante de sentencias judiciales y resoluciones administrativas manifestando la ilegalidad de regular condiciones laborales y, por tanto, de sustituir la negociación colectiva entre trabajadores y trabajadoras y su empresa y las empresas contratadas. Estas resoluciones y sentencias, cito alguna, una es la del Tribunal Superior de Justicia del País Vasco 448 de 2015, sobre la no inclusión de cláusulas sociolaborales. Luego existen cuatro resoluciones del OARC, que citabas antes. Bueno, las digo por si alguien tiene curiosidad, pero la 44 del 14, la 136 del 15, la 45 del 16 y la 69 del 16. Todas ellas hablando acerca de la sentencia anterior y de cuáles son los límites a la hora de establecer las cláusulas en afección laboral. Es cierto que tenemos una nueva ley de contratos del sector público y que esta se necesita un estudio para ver si ofrece nuevas posibilidades en la materia. Igualmente es cierto que la jurisprudencia antes citada también existe y no conviene obviarla. Además, ni a mí como presidente de Getxo Kirolak, ni a mi entender, a ninguna otra persona, miembro del órgano de contratación competente en la licitación del citado servicio y con el borrador de los pliegos del próximo concurso ya en vuestro poder, nos corresponde interferir en un conflicto colectivo abierto, ya que las partes legitimadas para llegar al acuerdo, representación de los trabajadores y trabajadoras y empresa, disponen de todos los datos necesarios para alcanzar un acuerdo, como son la base de licitación del concurso vigente, el importe de adjudicación y los costes salariales de la plantilla a subrogar, según recoge el convenio en vigor. Además, también quiero señalar que los precios de licitación que saca Getxo Kirolak son más altos de todo el entorno. Por lo tanto, creemos que hay un margen amplio para la negociación colectiva entre empresa y sindicato. El servicio de cursos deportivos que presta Getxo Kirolak lo hace por decisión propia y voluntad propia, porque entendemos que tiene un carácter educativo y formador en los menores, en los y las menores, y lúdico, saludable y socializador en el resto de personas. También entendemos que la prestación a través de una empresa contratada mediante concurso público y abierto permite adaptarse a la cambiante demanda externa rápidamente. Puede verse la evolución del servicio de diferentes concursos convocados desde 2008. Y este servicio, al no ser su prestación de carácter obligatorio, es decir, ni es esencial ni es básico dentro de las diferentes leyes que regulan las actividades locales, debe cumplir necesariamente los criterios de sostenibilidad económica y no convertir su financiación en una carga impositiva más para la ciudadanía. También quiero añadir que sobre la propuesta de acuerdo número 4, seguramente H. Bildu, que ha gobernado en algunos ayuntamientos cercanos y en otros más lejanos, ya habrá hecho el análisis de la calidad del servicio para su privatización y parece que la conclusión a la que llegaron es que se mantenían como estaban, dígase Donosti, Hernani o Sopela, donde hicieron la prórroga de un servicio integral. Por tanto, si pueden trasladarme ese estudio, pues yo lo agradecería para analizarlo y compararlo. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Palomiba. Bai, eskerrik asko alkate jauna.
Egia da, zalantza batzuk eduki ditugula gure botoa erabakitzeko ordua, baina azkenik alde bozkatuko dugu. Helburua azken batean delako udal honek enpleguaren iraunkortasuna eta bideragarritasuna eta lan baldintzak babestea. Hala eta guztiz ere, zalantzak sortu zaizkigo mozio honen aurrean. Haietako bat, errekerimendu bat egiten zaio plenoari, eta berez zuzendaritza kontseiluari bidali beharko litzaioke, bera delako honi buruz bere iritzia edo erabakia eman behar duena. Dena dela kontseilu horretako kideak hemen gauden ezkero, pentsatzen dugu Bilduk plantatutakoak lehentasuna eduki behar duela, langile askoren lan eskubideak jokoan daudelako. Beste zalantza bat da ea azeria jarri behar dugun olioak zaintzen. Getxo Kirolakek gaur egun 59 lanpostu ditu. Horietatik 7 bete gabe jubilazioarengatik eta gainontzeko 52 horietatik 10 bakarrik daude langile laboralen bitartez beteak, eta beste guztiak aldi baterako langileak dira. Beraz, aldi baterako langileen tasa 76koa da. Hori baldin bada, enplegu publikoaren errealitatea, eta hor iraunkortasuna bermatu beharko litzateke, zalantza handia daukagu, kasu honetan, azpi kontratutako langileen lan baldintzei buruz. Temporalitate tasa hori, maila estatalarekin konparatuta, benetan lotsagarria delako. Biztanleri aktiboaren inkestan, 23koa izan zen administrazio publikoen multzoaren barruan. 2016an, gehiago heziketan eta osasungintzan, 24 eta 133. Ekonomiaren multzoan administrazio publikoak kenduta temporalitate tasak 127 ingurukoa izan zen joan den urtean. Beraz, ez dakigu Getxo Kirolakeko lehendakariak nola hitz egin ditzakeen lan iraunkortasunaz beraiek ez direnean adibiderik egokiena lan iraunkortasuna bermatzeko orduan. Mozioaren alde bozkatzea erabaki dugu esan dudan bezala, kontratazio arduradunak errealitatea ikusi dezan, eta ea mezu hau iristen den enpresetara, eta espero dezagun, temporalitate tasa ikaragarri hori jeitsi dezan, eta eman beharreko mezua eman diezaien enpresei. Eskerrik asko. Bai, ez dakit beste bozeramaren batek hartuko duen hitza, bestela, bai. Eduardo Andradeiri, gero Ibon Rodríguez emango nioke hitza. Sí, nosotros en este caso vamos a... Guk ezetz bozkatu dugu, Getxo Kirolaki buruz hitz egiten da hemen, eta apleguak negoziatzeko fasean dago, barruan egin beharko dute, bertan eztabaidatuko dugu, eta negoziazio mailan bozkatuko da alde edo kontra. Eta gainera, Bilduren mozio honetan esaten da Getxo Kirolakaren kudeak eta udal langileekin behar dutela, ez du uste ala denik, derrigor, berez, udalaren menpekoa balitz, pertsona hauek kalera joan beharko lukete. Prekarioak izan, edo ez, lana galduko lukete besterik gabe. Beraz ez gaude mozioarekin ados. Ibon Rodríguez. Peperi ez enau harritzen bere erantzuna, alako zerbait espero nuen, baina ez zaitezke eskatu, ze olako prozedurak ematen direnean badaoz bideak langileen egoera bermatzeko eta horretaz ere aritu izan gara. Zergaitik ekartzen dugu ona eta ez Getxo Kirolakeko artezkari batzordera, hemen gauzak aurkeztu ditzakegulako bozkatzera eta Getxo eta artezkari batzordetan ez, adibidez, hori eskubide hori ukatu egiten zaigu. Bakarrik egin dezakegu galdezkeak, baina ezin dezakegu edozein puntu bozkatzera jarri. Hori presidentean erabakia da.
Eta Getxo Kirolak izango da erakunde autonomo bat, baina lehen aurrekontu ez itxegin dugunean, ederki ondo bota ditu hemen gobernu taldeak ere Getxo Kirolak eta gainontzeko erakunde autonomoetan egindana, ze aurrekontu konsolidatuaz itxegin dago, beraz, udal zerbitzuak eskaintzen ditu. Gero, Álvaro ja zuzenean, bitu, ez dakit konbenioaren gainetik alazpitik kobratzen duten, nidakidan gauza bakarra da 14 orduko kobratzen dutela. Baina lan egiten ez dutenean ez dute kobratzen, baina kontuz, ze Getxo Kirolakek bai kobratzen du, Getxo Kirolakeko, zuk Getxo Kirolakeko ikastaroetan apuntatuta bazaude, berdin pagatuko uso urtarrilean, otsailean, martxoan edo apirilean. Hor ez da kontuan hartzen bertan, aste santua dagoela. Langileak aldiz ez dute kobratzen. Gutxiago lan egiten dutenez, ez dut hori kobratzen. Ze beraien 14 ordu horietan dago sartuta oporrak, daude sartuta estrak, daude sartuta retentzioak, beraz, 14 euro bruto. Pentsazazue, egintzazue zuek horren konturako kontuak. Gero, guk, fijatzen baldin bazara, mozioan, ez dugu zehazki esaten zer dan egin behar dana. Badakigu, arazo legal handiak daude, zer nolako klausula jartzeko, ala ez jartzeko. Eta badakigu, eta horretaz egon gara hitz egiten, esleipen berrirako pliegoak eirazten ari zaretela, eta gainontzekok badaukagulako ekarpenak egiteko aukera. Eta badakizue zein dan gure ekarpen bat, eta zuek orain arte beti mantendu duzuen zerbait, eta mozionen aldekoa izango litzatekena. Hau da, eskatzen dituzuen lanpoltsa, doako lanpoltsa lan orduen lanpoltsa hori, ez eskatu enpresei doainik lan egin dezatela. Ze hori azken finean langileek egiten dute. Hori da bide bat, eta horretarako ez dago inolako legerik. Ez dago inolako legerik hori kentzea galeratzen dizuna. Baina hortaz aparte eskatzen duguna oso gauza logikoa da, aitortzen dugu ez direla formalki udal langileak, ez direla formalki Getxo Kirolakeko langileak, baina mai ematen dute Getxo Kirolakek saldu eta Getxo Kirolaken irudirako eta Getxo Kirolaken zerbitzuak hobetzen dituzten zerbitzu bat. Hori beraiek ematen dute, naizta enpresa pribatu baten bitartez izan. Eta eskatzen duguna da, pizkat, ez dakit, bilera eskatu dizute, 3 aldiz ukatu diezu bilera. 3 aldiz, eta bilera eskatu dizute. Hain zaila da bilera bat egitea, hain zaila da bilera batekin adibidez apirilerako deituta daukaten 3 egun greba ekiditzea? Hain zaila da bilera hori egitea? Hori guk hartuko genuke edozein presidentearen bete beharren artean. Jakitea zer gertatzen da beretzean eta nola ekiditu ditzake beretzean egon daitezken arazoak eta nola berma ditzake beretzeak eskaintzen dituen zerbitzuak. Hori gure ikuspegitik. Eta egia da, igual sopelan ez zuten ez dakit zer egin, eskatzen dugun ikerketa edo Donostin. Ez dakit, gu hemen gaude. Eta igual sopelaren abia puntua oso desberdina zan. Baina gu sopelakoek galdetzen badigute gauza berdina esango diogu. Lasai egon zaitez. Eta hemen, zeure kide batzuk, aurretik, guk esaten duguna esan dute. Eta irmoki defendatu dute zerbitzu publikoak era zuzenean eskaintzea. Orduan, ointxe nolako bozka emango duten, hori da ikusteko daukagun beste zerbait. Beraz, onartzen duguna oso erraza da, bildu zaitez beraiekin. Bildu zaitez enpresarekin ere ikusteko zer gertatzen dan. Edo desmentitzeko beraiek esaten dutena. Ze, karo, zuk beraiekin harrapatu zaituztenean pasioetatik esan diezu arazoa enpresarena da, baina beraiek enpresarekin bildu direnean esan diete espreski Álvaro no nos deja firmar el convenio de centro. Egia, gezurra baldin bada, bildu zantez beraiekin hori gezurtatzeko. Esaterako, hori da eskatzen duguna, un poquito de empatía mínima. Beraz, hori da gure eskaria, ez dio guinolako arazorik ikusten, eta bai, idazkari egiten diren base berri horietan guk lagunduko dugu. Hori badakizu, eta horren inguruan itxen dugu, lagunduko dugu, baina neurri badago edo muga badago. Eta esan genizuen arestian, eta esango dugu etengabe. Lan poltsa doainuik eskatzen dituzuen bitartean, oinarri horiek ez dituzte gure laguntza jasoko. Ze hori beti joaten da langileen kalterako. Eta Getxo Kirolakek da zerbitzu hori ematen duena. Getxo Kirolakeko langileak dira hori eskatzen dutena. Eta bilera bat egitea ez da asko eskatzea. Bilera batengatik ez da
frogatuta geratuko udalak daukala harreman zuzena langilekin. Ez horretarako beste bide batzuk egon daitezke. Osea, bilera batengatik hori ez da gertatuko. Osea, bildu zaitezke beraiekin, ze hori aitzaki bezala ez da asko. Eskerrik asko. Álvaro González. Bueno, por aclarar, me gusta el símil ese de la zorra en el gallinero. Porque si la zorra soy yo, esta zorra fue la que hizo las últimas oposiciones en Getxo Kirolak en el año 2009. Esos 10 trabajadores que tienen estabilizada su situación es porque este presidente, con el apoyo del equipo de gobierno, pudo convocar aquellas plazas en el año 2008. Y si no se han podido convocar más plazas es porque ha habido unas leyes de estabilidad presupuestaria, se llaman algo así, que impedían convocar más plazas. ¿De acuerdo? Entonces, si la zorra soy yo, es sí. Ivonne, yo no quería sacar las cifras encima de la mesa, pero las has sacado tú. 14 euros hora, que incluyen exactamente lo mismo que incluye el convenio, que es a 10,43. Me han solicitado 2 veces la reunión y la he rechazado por 2 veces. Muy sencillo. Yo formo parte del órgano de contratación igual que todos vosotros. Con los pliegos encima de la mesa no me parece ni prudente, ni decente, ni honesto reunirme con una de las partes interesadas en los pliegos. Porque si me reuniera con cualquiera de las empresas, ¿qué dirían? ¿Qué dirían? Me estás pidiendo que me reúne con la empresa y que además no pasa nada, que eso no va a quedar registrado en ningún lado. Hombre, va a quedar registrado en cualquier licitador que se entere que me he reunido con cualquiera de las partes interesadas. Por eso no me reúno, no porque no quiera recibir, no porque no tenga empatía, y no porque no quiera saber cuáles son sus problemas. ¿De acuerdo? Eso es por lo menos lo que yo tengo que hacer como presidente. Existen otras personas en Getxo Kirolak que evidentemente sí tienen contacto. Si tuviera un gerente tendría el problema solucionado. Una gerente. Y para terminar, estamos aquí en Getxo cuando queremos estamos en Euskal Herria, cuando queremos estamos en Europa y cuando queremos estamos en Andramari. En Sopelana hicieron lo que hicieron, viene a cuenta de eso, en Sopelana hicieron lo que hicieron, tras 3 años, supongo que analizando profundamente si privatizaban el servicio y decidieron prorrogar un servicio integral. ¿De acuerdo? En Donosti el modelo es idéntico al de Getxo, en Hernani el modelo es idéntico al de Getxo. Luego será que todo el mundo ha analizado en profundidad, porque claro, está H. Bildu, ahora ha hecho este análisis como tú pides, que es lo normal, porque será una política de partido estar de acuerdo con la privatización y estar de acuerdo con la publificación de los servicios públicos. Por tanto, habrán hecho su estudio, habrán hecho su análisis, habrán concluido que el modelo que tenían no era tan malo. Nosotros no creo que necesitamos hacer ese estudio cuando otros ya lo debían de haber hecho, y si hubiera sido tan malo lo que están haciendo habrían cambiado. Parece ser que no. Y no tengo nada más que decir. Bueno, sí, sobre los pliegos. Creo que el momento de debatir las diferentes cláusulas del pliego, creo que es en el Consejo Rector. Convocaremos Consejo Rector y las discutimos. Yo no voy a entrar aquí ahora si la bolsa de horas o la bolsa de horas. Creo que es una cuestión que no es, que es tangencial este asunto. Esker, beste norbaitek. Ivonne Rodríguez. A ber, Sopelana biltzen zara Getxo Kirolakeko langileek eta ni bilduko na Sopelanako EH Bildurekin edo Euskal Herri osoko EH Bildurekin ezateko, nola egingo dugun zerbitzua publifikatzeko. Ze beti heltzen diozue horri, baina heldu diezaiokezue beste horri. Orduan, beste eredu batzuei, beraz, hemen gaude. Eta bai, Getxon gaude, Euskal Herrian, Bizkaian, eta munduan, bai. Osea, baina Sopelanez. Eta Donostin ez dare, hemen gaude. Eta arazoa daukatena da, hemengo kirol monitorek, ez Sopelan diardutenak. Eta bertan, ez dakit zenbat kobratu duten, asko ala gutxi, ez dakit, baina hemen gaude. Ez dakit kobratu duten asko, konbenio baino gehiago, ala gutxiago. Beraiek ezatu dute, 12 urte daramatzatela soldata igo gabe. Hori ontzat ematen baduzue, eta guk ez dugu, eta aipatu ditugu pliegoak, zeuk aipatu dituzulako zeintzuk dira topatzen dituzun oztopo guztiak pliegoetan sartzeko, zuk azitzara gauzak aipatzen, beste aipatu dizugu, egon ez daiteken beste oztopo bat gauzak aldatzeko. Beraz, ez da beti oztopoa dauzela, baizik eta baitzutan borondadea ere behar da.
Eta gero, ekartzen duzuena kontratazio mailare. Beitu, beraie eman diezun aitzakia ez da izan hori, nahiz eta guri hori esan diguzun, beraie eman diezun aitzakia izan da que no era cosa del ayuntamiento, sino que de la empresa. Langileen hitzez hitz. Nos dijo que no le dejan reunirse con nosotros, hitzez hitz. Nos dijo que la empresa tiene mucho margen de ganancia, mucho más de lo que imaginamos, hitzez hitz. ¿Cuál es la guía? Vaya, bueno, y esa misma tarde nos reunimos con los jefes de nuestra empresa y le dijimos las palabras de Álvaro y alucinan. Dicen que Álvaro no les deja que nos firme el convenio del centro, hitzez hitz. Ez dakit nork esaten duen egia, ala ez duen esaten egia. Egin zazu bilera, jarri aktan, eta horrek zen kontratazio mailan arazo dagoela, eta kontratazio, nahi baduzu ni kontratazio maitik alde egingo dut. Ez daukat inolako arazorik, ze gure lana, Getxo Kirolakeko artezkari batzordeak kideak garen einean, eta zinegotziak garen einean da langileekin biltzea ere. Eta langileekin biltze horrek ez du kontratu bat horrela etengo. Ez du kontratu bat etengo. Eta langileek eskatzen badigute gure bilera, gu bilduko gara. Hauekin edo nahi duzuenekin. Eta arrazio daukatenean emango diegu, eta ez daukatenean ez diegu ematen. Eta kasu honetan ere ez dugu esaten, ez da ere, mozioan ere ez dugu esaten arrazio daukatela. Ez dugu ez da hori esaten. Eskatzen dizuguna da, bildu zaitez aldebiekin ikusteko zer gertatzen dana, eta kontuan izan, apirilean 3 egun egongo direla greban. Bilera egitea ez du hori ekiditzeko merezi? Hori da galdera, zuk uste baduzu ez ere ez, venga, formalismoekin segituko dugu aurrera, etengabe, aber gauzak noiz lehertzen diren. Beste norbaitek, bosketara basten gara, mozioaren alde, Bildu eta guk Getxo, abstentzioak, Ciudadanos, aurka, jeltzaleak, sozialistak eta alderdi popularra, beraz, bertan bera geratzen da mozioa, eta hurrengora basten gara, 50. puntura, hain zuzen, Getxo Bildu alderdiko udaltaldeak aurkeztuako mozioa, Romo Kulturetxeko eta Getxo Antzokiko kudeaketa publiko, zuzena eta eraginkorra bermatzea. Oier Iturralde, barkatu? Oier Iturralde zure daitza. Bai. Laster, Romoko Kulturetxe berria erekiko da, eta gauzak ez badira okertzen, abuzturako Getxo Antzokiko lanak bukatuko dira azkenean. Edonor pentsa dezake horrelako azpiegitura erraldoiak irekitzeko unean, ondoren dagokien kudeaketa plangintza egina izango duela, eta logikoa denez, kudeaketa plangintza horrek jaso beharko ditu urtez urte mantenuan inbertitu beharko den dirua, programazioan inbertitu behar den dirua, horiek eragin dezaketen diru iturri berria, eta nola ez, azpiegitura berri hauek hala beharrez eskatuko dituzten bitarteko pertsonal berriak. Langileak alegia. Baina tamalez ez dago erekin horiei begira inolako plangintzarik irekiera eta ondorengo egun, hilabete eta urteetarako. Romo Kulturetxean somatu dira lehenengo liskarrak, atezainen ordutegiarekin, gora eta bera, Kulturetxeko zuzendaritzarekin. Antza ereduare ez dago bat ere garbi, eta gerta daiteke lanpostu berdinean bi egoera desberdinetan egotea langileak. Bata langile publikoa izanik, eta bestea enpresa bateko langilea izanik, esaterako administrazio laguntzaile lanpostuetan. Romo Kulturetxerako esleipenak ikusi izan ditugu ere, eta Kulturetxeko arduradunek privatizaziorako joera horren arrazoia beti kokatu dute kontratazio publikoak egiteko zailtasunean. Hala ere, otsaileko batzorde eragilean, Romo Kulturetxeko plangintza eskatu genuenean, beste zerbaitetan ari zirela eta ondoren egingo zutela erantzun zigun Getxoko Kulturetxeko presidenteak. Harrigarria bada ere horrela da. Romo Kulturetxea irekitzear eta horrek ekarriko dituen beharren azterketa eta plangintza egin gabe. Ondorioz, honako akordio proposamena luzatzen diogu Getxoko osoko bilkurari. Bat, Getxoko osoko bilkurak Romo Kulturetxea zein Getxo Antzokiaren kudeaketa publiko eta zuzena egin dezala exigitzen dio gobernu taldeari eta bereziki langileen eskubideak errespetatu ditzala. Bi, gehien jota 2 hilabeteko epean Romo Kulturetxeko kudeaketa plangintza egin dezala udal gobernu taldeak, eta plangintza horrek espreski eta hauek jaso ditzala. Langileen beharrak, programazio aurreikuspena, inbertsio beharrak, mantenu beharrak, dirusarrera posibleak eta plangintzaren epea. 3, gehien jota 4 hilabeteko epean, Getxo Antzokiko kudeaketa plangintza abiatu dezala udal gobernu taldeak, eta plangintza horrek espreski atal hauek jaso ditzala. Langileen beharrak, programazio aurreikuspena, inbertsio beharrak, mantenu beharrak, dirusarrera posibleak eta plangintzaren epea. 4,
Aipatu epeetan, plangintzak udaltalde politikoen eskura jarriko dira, eta une horretan, kultur eta gizarte eragileekin 2 hilabeteko prozesu parte hartzailea abiatuko du udal gobernu taldeak. Aipatu prozesu parte hartzailean, norbanakoen parte hartzea ahalbidetuko dituzten neurriak ezarriko dira. 5. Ekaineko osoko bilkuran onartu beharko da Romo Kulturetxeko kudeaketa plangintza eta iraileko osoko bilkuran Getxo Antzokikoa. Azkenik, onartu bezain pronto, plangintzak betearazleak izango dira Kulturetxeko zuzendaritzarentzat eta udal gobernu taldearentzat. Badakigu ez dela halakorik ekartzen den lehengo aldia, behin baino gehiagotan aipatu izan da Getxo Antzokiaren eta Kulturetxe berriaren inguruko kudeaketa horren inguruko eztabaida. Lehen honotara bertara ekarri zuen guk taldeak 2016ko otsailean, baina ordu hartan ekarri zutena ez bezala, gaurkoan guk parte hartzea ere aurrekezten dugu. Orduko hartan guk ekarritako mozioari ezezko eman genion, bertan batzorde bat osatzea eskatzen zelako, eta guk ez genuen ikusten batzordea osatzea bidea zenik, baizik eta gobernu taldeari zegokion kudeaketa hobetu behar zela. Hori da zuzen ere gaur mozio honetan dakarguna, horrez gain parte hartzea ere bultzatzeko asmoa daukagu, eta hori da gaur mozionen bidez eztabaidatzeko ekartzen duguna. Esker, Kike Prada. Emendakin gehigarri bat daukagu, barkatu zuzenketak zuzenekoaren arrazoiak dira. Si no me equivoco, paso a leer la... Okerrez banago, irakurri behar dut emendakina. Bilduren mozioari emendakina, 50. puntuari dagokionez, 2016ko otsaileko plenoan aurkeztu genuen mozio bat, zeinetan erreglamentu organiko municipalaren 7. artikuluan, jarraipen batzorde bat proposatzen genuen Getxo Antzokia eta Roma Kulturetxea martxan jarri aurretik, besteak beste ezaguteko ze ekintza burutuko diren, ze azpiegitura izango dituen, urteko horien gastua, mantenimentuaren urteko gastua, funtzionamentua, lanpostuak, beharrezko jardueretarako zenbat kontratu berri egin beharko ziren, zeudenak zabaldu behar ziren, irizpideak pertsonala aukeratzeko, gerente kargutarako, lurrazpiko garajeak, tarifa orokorrak, murriztuak, jardueretarako diru laguntzak, alokera eta publizitateagatiko sarrerak, eta azkenik azpiegitura berriek urtean ze gastu gehituko ziren. Horrela, emendakin hau aurkezten dugu Bildurena osatzeko eta gero Getxoztarrak izan daitezela eta pleno hau izan daitezela etorkizuna finkatuko dutenak. Eta ondorengo emendakina aurkezten diogu Bilduren mozioari. Eta hauek dira puntuak. Getxoko udalaren plenoak exigitzen dio gobernu taldeari egin dezala kudeaketa publiko eta zuzen bat, Romo Kulturetxearena eta Getxo Antzokiarena eta personalaren eskubideak respeta ditzala. Getxoko udalaren plenoak exigitzen dio gobernu taldeari jarraipen batzorde bat sortu dezala. Azpiegitura horietan egingo diren ekintzen jarraipen egiteko horien gastuak, lanpostu bakoitzaren kostua, kontratu berri buruzko zehaztasunak, ze irizpide jarraituko diren gerente lanetarako, lurrazpiko garajeari buruzko zehaztasunak, tarifa orokorrak, diru laguntzak, jarduera berrietarako, zeinek emango lituzkeen, eta azkenik
azpiegitura berriek gastu ekarriko dion udalari. Jarraipen batzordeak prozesu parte hartzaile bat izango du gutxienez bilabeteko hiritarre parte hartu dezaten Getxo Antzokian eta Romo Kulturretxean eskainiko diren jardueren planifikaziorako. Jarraipen batzordeak 2018ko irailean parte hartze prozesuaren ondoren helaraziko du kudeaketa ekonomikoaren planifikazioa pertsonalen eta arte hartuerenarena. Eta planifikazioa plenoak onartzen badu exekutiboa izango da eta derrigorrez bete beharrekoa gobernu taldeak eta kultur etxearen zuzendaritzak. Baldin badu 6 puntu deklaratiboekin nolabait esateko, 6 puntu horiei gehitu egingo lirateke hemen jartzen diren 1, 2, 3, 4, 5 eta 6 puntu horiek. Sí, perdón, una precisión. Como comentaba... Bai, esan dudan bezala. Bai, badago bat errepikatua frogatu izan den bezala. Bai, etxe desetxamatea. Lehen aipatu dudan bezala, aurreko 2016ko otsaileko hartan, mozio hartan batzordeara aipatzen zenuten, hemen ere aipatzen da, orduko hartan ez genuen ikusten, oraingoan bai ikusten dugu bere beharra, izan ere gobernu taldearen kudeaketa ez da behar bezalako izan, oraingoan batzorde horren beharra ikusten dugu, hemen aipatzen duzu eta beraz onartu egingo dugu zeharkako. Beraz horrela geratzen da mozioa eta jarraitzen dugu eztabaidarekin, beste norbaitek, Koldo Iturbe. Arratzaldeon guztioi. Dakizunez, Eusko Alderdi Jeltzalearen hauteskunde programan argi eta garbi esaten genien getxotarrei gure aspaldiko apostuaren gauzatzea legealdi honetan errealitatea izango zela. Romo Kulturetxea eta Getxo Antzokia martxan jarriko genituela. Era berdinean, gobernu talde hau osatu zenean, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PS, Euskadiko Ezkerra udal talde politikoen artean, herritarren aurrean konpromiso hori berretsi genuen. Adostasun zabalarekin martxan jarri ziren bi proiektu hauek, eta hona ekarri nahi dut bai Getxo Antzokiaren proiektuaren sorreran, eta bai Romo Kulturetxearen egitasmoaren hasierako bultzatzean eman ziren akordioak. Gogoratu nahi dizuet, bi kultur ekipamentu hauen eta orokorrean kultura ereduaren alde egin dutela getxotarre, behin eta berriro hauteskunde ezberdinetan gero eta gehiago. Epe laburrean, ondo dakizuenez, apirilaren 9an, Romo Kulturetxeak bere ateak zabalduko ditu. Romo auzoaren onerako eta Getxoren onurarako. 5.000 metro karratu baino gehiago, 5 solairu, beko solairua eta auditoriuna baita ere, 250.000 pertsona inguru espero dituen proiektuak bere ateak irekiko ditu apirilaren 9an. Era berdinean eta epe laburrean herriko kulturrek programazioa eta herri eragilei eskainiko zaien ikuskizunetarako espazioa baita ere Getxo Antzokia. Honek 3 areto izango ditu, bata musika eskolarri lotuta, beste gela bat erabilpen anitzei zuzenduta eta areto nagusia 800 ikusle inguru jaso halko dituenak. Getxotarrek hauze nahi eta espero dute. Bide honetan denboraren poderioz gobernu talde hau bakarrik egonda. Egia da hasiera batetan proiektuek adostasunarekin jaio zirela, baina oposizioak bat egin du honen aurka. Ez horrela herritarrek. Erekinen dimentzioa direla itzakia edota Romoko nagusien etxeko trasladaren ingurukoak. Eta horrela irakurri daiteke pleno honetako aktetan proiektu bi hauek mai gainean jarri ziren egunetik. Legealdi honetan okerrespanabil 8 aldiz ekarri duzue Romo Kulturetxea eta Getxo Antzokiaren inguruko mozioak pleno honetara, bakarrik baten, eta zuk aipatu duzun horretan, kudeaketaren inguruaren aipamenen bat eginda, bakarrik baten 8 horien artean, eta zuek EH Bilduk kontra bozkatu egin zion gukeko mozio horri. Espreski, anekdota hutsak dira kudeaketaren inguruan egin dituzuen aipamenak. Eta legealdi honetan EH Bilduk ez du pleno honetan inongo aipamenik, ekarpenik, moziorik aurkeztu kudeaketa ereduaren inguruan. Ez pleno honetan ez da ere Kulturetxeko batzorde eragilean, non egokiagoa den honen inguruko galdera eta zalantzarik argitzea. Eta pres gaituzue, pres naukazue, inungo galderarik bertan erantzuteko. Edozein galderari erantzuteko. Ez dituzue egin dagoeneko bat ere ez. Orain, eskaera honekin zatozte. Eta esan behar dizuet, berandu eta txarto zatoztela. Proiektu biek martxan jartzean daudenean, zertan ekartzen duzue mozio hau orain.
Guk argi daukagu, zuen estrategiaren eta kultura ereduaren frakasoa eta porrotaren ondorioa dela. Urtetan kontra ariz izan zarete eta orain egitasmoen erabateko implantazioa errealitate bat denean, mozio hau, Romo Kulturetxea eta Getxo Antzokiko kudeak eta plangintzak eskatzen diguzue berandu. Gobernu talde honek etxeko lanak aspalditan eginda dauzka, bi proiektuak zuen kontrako jarrera tartean martxan jarriko ditugu eta gure erabakiak hartuko ditugu zuek erakutsi diguzuen moduan. Apirilaren 9 gure apostua begibistako izango da. Dagoeneko eragile asko dira Romo Kulturetxeko erabilpena eskatu eta lekua daukatenak. Berez eraikina bizirik eta topera egongo da lehenengo egunetik. Amaitzeko, Eusko Alderdi Jeltzaleko udaltalde politikoaren kidea naizen aldetik ni harro sentitzen naiz. Garaian honen alde egin genuenon artean egoteaz, gobernu talde honen parte izateaz eta Getxoko urrengo belaunaldiei kulturarekin Getxok zuen zor bat errealitatea bihurtzeaz. Kultur ekipamentu duinak izatea. Arlo ezberdinetako teknikoa zoriondu nahi ditut baita ere. Jarri duten ilusioa, maitasuna eta adoreagaitik getxotarrak pertsona hobeago izateko lagundu gaituen kultura eredu bat finkatzeagaitik. Guzti horregaitik, esesko borobila emango diogu zuek gaur hementxe ekartzen duzuen denboraz kanpoko mozioari. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Pues yo no estaría tan... Ni ez nintzateke inpozik egongo. Egiten ari zaretenarekin pozik zaudete, esaten duzu arro zaudela, guztion onerako dela. Bueno, kultur bat, inaugurakuko duzu ez dauka ostalaritzarik, ez musikarik, ireki beharra daukazu ez urte bete darama, itxita muebleak erostea aztu zitzaizuelako, denen onerako izango dela, ez. Nagusien etxea ez da irabazten aterako batetik bezera joango 250.000 pertsona joango direla, Romora, eredua ez zen hori. Aurrera jo zen utenean, lokalak ziren gure udalerriko auzoetan. Orain irekiko duzuela, bai noski, bueno, urte bete, itxita, mueblerik etzeukalako, neurririk gabe gastatu duzue dirua, terrenoak saldu dituzue, PMS-etik horra desbideratu duzue, obrak berak ez du merezi, orain ikusten duzu dorre batan, bueno, zuri gustatzen zaizula, ez. Antzokia, zer esango dizut, 23 milioirekin hasi ginen, 55 Taj Mahala baino handiago obra, eta horrendik ireki gabe dago, ezakigu irekiko dugun, inork ezakigu zer gertatuko den, gu alginak egiten ari gara ireki dezazuen, ja egina dagoen ezkero gutxienez, bai ireki dadila, baina neurri gabekeria bat, eta dena improvisazio hutsa da. Eta hasieratik ikusten ari gara, bidegarritasun planik gabe, eta bidegarritasun plana ez da existitzen. 2010ean, orain 8 urte, bidegarritasun plan bat eskatu genuen guztionetarako. Harrigarria zen ikustean nola azpiegitu hauetan sartzen ginen bideragarritasun plan bat gabe. Eta guk egin genuen bat, bideragarritasun plan bat, amaterra, eta instalazio hauek irekita edukitzea 5 milioi euro kostako zitzaigun urtean, gure aurre ikuspenen arabera. Eta bideragarritasun plan bat egin genuen, eta esaten zitzaigun Arriagaren pare, Euskaldunaren pare gongo ginela, eta ona ekarri genuen adibidez 5 milioi euro gastatzen dituela Arriagak, milioi bat ezakizen bat, maestrazgoak ezakizen Kanariaskoak 3 milioi, edo Valladolidko Calderonek milioi bat 128.000. Nola bilduko da hemen dirua hemen gorako, eta gero Antzokia hitz egiten esaten zen, 700 pertsonarentzako sala bat erakitzen zen, eta kultur ekitaldietan 300 pertsonako izaten zen batez bestekoa. Zazpireuntzako areto bat eraiki duzue. Nola aurre egin guzti horren gastuei, inork ez digu azaldu. Hori, etorri zen 2010ean eta gaur badator,
oposizioko talde berdinak, taldeak jarraitzen dute, gukek jarri zuen, gaur mozio miz bat egon da, partekatzen dugu bainez bideragarritasun plana. Ez dago jarraipen batzordeak egin beharrik, enpresa bat kontratatu, bideragarritasun plan bat egin, eta ikusten da bideragarria den ala ez. Galera zenbatekoak izango diren, aurre egin dakiokegu bai edo ez, baino ez dira behar, hiritarren parte hartzerako batzordeak eta bideragarritasun planak bai. Eta gainera kudeaketa municipala, publikoa izatea eta ez pribatua. Gu parte horretan ez gatoz bat, eta horregatik ez gatoz bat mozioarekin, eskerrik asko. Beste norbaitek, Ike Prada. Eskerrik asko. Azteko. Bai, azpimarratu nahi dugu gauza bat, zeren errepikatzearen poderioz, edo mezu bat saldu nahirik, esan, bai getxon, antzoki edo kultur, sí, pero si no, esaten zen, horrekin bat etorri da jende gehiena. Dakigun arte, norbait aurke egongo zen, baina gehiengo zabala, hemen gauden oposizioko guztiotan inork ez du esan, inork ez zuen iken nahi, ez antzoki ez kultur. Baina esan dakoa, garbi gera dadila, gauza guztien gainetik. Inork ez die ezezko esan ekipamentuei, baina bai lanak egiteko moduari, kudeatzeko edo gastatzeko moduari. Zeren improvisazioa izugarria izan da, eta diru gastua ere bai, eta oso kritikatua getxon, eta hori gobernu taldeak badaki. Naiz eta botu gehien dauzkan partidua izan. Kulturretxeari dagokionez gauza bera, egia da, kulturretxeari dagokionez, horren kezkatzen gaituena da, zalantzarekin jarraitzen dugula eta improvisazioarekin. Irekiera partzial baten da, badaude zenbait gauza, larrialdi planak eta baldin badakizue, ezaiguzue, zeren zuzenean edo zeharka denok ezagutu nahi izan ditugu, baldin badakizue, kontatu, zakiz arazo dagoen, noski mozio honek, emendakinak, garrantzitsuena da. Honi buruz daukagun jarrera politikoa da, eta gobernu taldeak, noski, beste noizbait esan duen bezala, arro egon beharko luke hori aurrera atera izanaz, zer gutxiako, baina badakigun ez ere ekarri duen getxorentzat, 20 milioi baino gehiago, alde batetik lurraren orubekin gora berak, eta Iñaki Amorrortuk aurkeztu zuen mozio bat 2016an, uste dut PMS-atik antzokira egin zen, azken transferentzia izan zela, eta etxebizitza teknikoak bere txostenean esaten zuen, diru hori eramango zen tokira eramateko arrazoiak eman behar zirela, ura esena bat izan zen, arren ez da bai da. Guketik, komentatu, gure mozioa lehenago ez apoiatu izanak, ez gintuen molestatu. Azkenean batzeko gai gauza gara. Eta orain gobernu taldeari erakutsi arazi nahi diogu, bidegarritasun plan horiek, eraikin handi hauen inguruko guztia ezagutzea asko da getxorentzat. Planifikatuta baldin badago, jartzazue komunean. Ezer gutxi gehiago esan dezakegu kritikatu, gertatutakoa, egin den bezala kritikatu, eta azken gauza bezala kulturretxeari dagokionez, inguruaren proposamen urbanistikoa da, elkar lotzea.
Baina okerre izan behar da egiten duzu eraikin bat, eta orain nahi duzu auzo guztiak ingurunearekin bat etortzea. Korten altzairua, bueno, horrela aukeratu da errespetatzen dugu. Gauzak bezera batera egin izan balira, bueno, hor geratzen da. Gure jarrera garbia da. Zuena baita. Eta ezana, ezagutu nahi dugu zer daukazuen, komunean jartzeko, eskerrik asko. Bai, Oier, Iturralde. Bai, eskerrik asko. Bueno, lehen da bizi guk taldeari kritika onartzen diogu, nola ez? Autokritika egiten ere badakigu eta 2016ko otsaileko mozio hartan gure ezezkoa eman izana autokritika egiteko balio dugu horrek eta horregatik oraingo mozio hau eta oraingo zuen zeharkakoa onartu izana. Bide batez, aipatzea baita ere Alderdi Popularrari ez dezan egin guk egin genuen akatsura. Hau da, batzordea aipatzen delako ezezko bozka ematea. Antza denez, beruen argumentazioa hori da. Batzordea aipatzen denez horregatik bozka ezezkoa dute. Uste dugu, oraingo honetan ez luketela guk egindako akatsura errepikatu behar eta horregatik mozio honi baiezkoa emateko bidea eman beharko lioketela. Eta enez gehiagik luzatuko koldo hori erantzutea ez dela egia batzordetan orain arte honen inguruan galdetu ez dugunik. Azkeneko kulture etxeko batzordean bertan galdetu bai genuen honen inguruan. Berandu gabiltza aipatu duzu, ez da sekula berandu. Ez da sekula berandu, horrelako kontuetan aurrera egiteko. Eta ez da sekula berandu gardenak izateko. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Bestela bosketara jungo gineateke, mozioaren alde. Guk, Getxo eta EH Bildu. Abstentzioak, Ciudadanos, aurka, jeltzaleak, sozialistak eta Alderdi Popularra beraz bertan bera geratzen da mozioa eta hurrengora pasatzen gara. 41. puntuan izuzen Ciudadanos udal talde politikoak aurkeztutako mozioa adinekoen zentro bat sortzea San Martin kaleko 17an. Santiago Sainz, zurea da hitza. Ciudadanos udal talde politikoak aurkeztutako mozioa adinekoen zentro bat sortzea San Martin kaleko 17an. Deno dakigunez Getxok baki du lagunkoia ekimenarekin bat egitea, hau da adineko pertsonekin ingurunea deitsuako bate lortzea. Horrela ekimenarekin bat eginez, nabarmenago egiten dugu Getxoko udalak haien ingurunea hobetzeko duen kezka. Eta horri buruzkoa, hau da, adineko pertsonentzat deitsuagoa den ingurune bat sortzeari buruzkoa da mozioa hain zuzen ere. Izan ere, haietako askok duten behar izan hau aspaldi detektatu behar izan zen eta ura zebetetzeko jardun behar izan zen. Algortako adineko pertsonen egoeraz ari gara zehazki ez daukatelako biltzeko espazio egokirik. Pertsona hauetako asko gaur egun San Martin de Tours elizako etxabean biltzen dira Algortako eliza ondokaleko batean. Leku hori ordez guztiz egokia beraien behar izanetarako zehazki uste dute espazio ez dela nahikoa. Espazio propio izan behar dute erabilera askotakoa leku berean batzartzea albidetzen diena. Egia da joan den urtean 2017an Getxoko udalak lokal bat lagazuela Algortako adineko pertsonen behar izanak asetzeko, baina iritzi orokorra da lagatako espazioak ez dituela adineko pertsonen behar izanak asebetetzen. Batez ere daukan tamaina dela eta txikiegia baita pertsona asko hartzeko eta zenbait jarduera aldi berean egiteko. Arazo ikusita udal taldeak proposatu du eraikina udal titulartasunekoa dena eta Algortako San Martin kaleko 17an dagoena, Algortako eta Andramariko inguruneko erretiratuek erabili eta gozatu dezatela. Eraikina handia da eta baldintza egokiak betetzen ditu. Udal talde hau ziur dago eraikina hau lagazekero zona honetako adineko pertsonen bizi baldintzak hobetuko direla, hori dela eta Getxoko udalbatza honi honako erabaki proposamen hau egiten diogu. Lehenengoa eraikina gaur egun udal titulartasunekoa dena eta Algortako San Martin kaleko 17an dagoena Algortako naiz Andramariko erretiratuek erabili eta gozatu dezatela. Bigarrena, eraikin hori kudeatzeko eredua udaleko alderdiek adostu dezatela. Gracias. Esker, norbaitek hitza hartu nahi baldin badu. Andoyo. Gracias. Bueno, nosotros desde nuestro grupo. Eskerrik asko. Gu abstenitu egingo gara. Aurreko aldian egin genuen bezala.
Alderdi Popularrak antzeko xamarra zen ekimen bat ekarri zuenean, berro da pixkat irekiagoa, ematen zuelako beste aukeraren bat ere bai. Ados gaude esaten denean Algortako adinekoek lokalak behar dituztela, baina baita beste kolektibo batzuek ere. Adinekoen kasuan, ez dakigu zergatik ez den negoziatu Kutxabankeko lokaletan ematen diren zerbitzuak hobetzeko. Beste leku batzuetan, estarri batzuetan, konbenio horiek oso ondo funtzionatzen dute, bakarrik hemen, bakarrik ez du funtzionatzen, berbezala lokal horretan. Gero mantenimenduari dagokionez, gobernu taldea hiltzen ari da eraikin hori, aspaldi komentatu zitzaigun, implikazio municipal handi bat behar dela, duela 2 urte, eta horregatik oposizioak plantatu behar ditu gauza hauek. Eraikinei buruz erabakiak hartu baino lehenago, dauden aukera desberdinak ezagutu eta baloratu behar dira. Badirudi, gobernu taldea ez dela kezkatzen zenbat lokal utzi ditzakeen, olaga ditzakeen, eta bakarrik gainera erdialdean bakarrik izango litzateke. Auzuetan, zorionez parrokietako lokalak daude, bestela alperrik. Beraz, abstenditu bengo gara. González. Eskerrik asko, alkate jone. Bueno, mozio honetan, Susanak esan duen bezala, duela 2 urte aurkeztu zenaren antzeko xamarra da. Kontu ez da, mozioak errepikatu behar baitira, ez da gertatzen hori alaba da. Eta zeratik errepikatzen da, gobernu talde honek ez duelako ez dara egiten. Duela 2 urte lekua behar zen, eta gaur egun lekua behar da, Algortako nagusientzat. Duela 4 urte esan zen, eraikin hori oso egoera txarrean zeuela, eta obrakin behar zirela, 2 urte geroago egin zen zerbait, baina gaur egun ondatzen ari da, eta konpontzen den egunean 10 aldiz garestiagoa izango da. Onartzen dira hainbat mozio, gero kutxa batean gordetzen direnak, kajoi batean gordetzen direnak, eta horrela errepikatu behar izaten dira behin eta berriro. Eta arazoa hortxe dago, gobernu taldeak ez duela ez ere egiten, ez beraien ideiekin eta ez gure ideiekin. Algortako adinekoen taldeak, 700 personentzat 70 metroko espazio bat ematen die. Beraz, mozio hau ekarriko dugu, beste noizbait, edo ekarriko da, beste noizbait, eta azkenik, Susanak esan duen bezala, jatorrizko lekuan egiten baldin bada, azkenik ekarriko da mozio bat horretarako. Baina ezin dena eginda ez horrez egitea. Ez adinekoekin, ez erekinerekin, eta ez ezarrekin. Hortaz, behar bada, errazago izango da guztiekin hitz egitea, baina ez bakarrik argazkia egiteko, eta udalerrian badaude beste pertsona batzuk ados ez daudenak, eman diezuen eraikinarekin. Ez direlako kabitzen, hori elkarteko jende bakarrik kontuan izan da. Nik uste dut, Algortako adineko guztientzat izan behar duela, elkartekoak izan, edo ez. San Martinek aukera asko emate ditu handia delako. Egin daiteke nahi duzuna, baina zerbait egin behar da. Eskerrik asko, ez den horbaitek. Bosketara pasatzen gara, beraz, mozioaren alde. Alderdi Popularra eta Ciudadanos abstentzioak, guk Getxo eta EH Bildu, eta aurka jeltzaleak eta sozialistak bertan bera geratzen da mozioa. Elena Koria dauka aukera jeltzalen eta gobernuaren boska asaltzeko. Eskerrik asko. Bien, hemos votado en contra de esta moción por los siguientes motivos. Ez bozkatzeko arrazoia da gure hauteskunde programan eta Alderdi Sozialistarekin egindako akordioan jasotzen genuen adinekoentzako lokala zen izango zen Algortan. Eta Juan Bautista Zabala kalean izango zen, eta bete dugu programa, akordioa eta legintza plana. Ciudadanosek proposatzen duen eraikina
ez dauka irisgarritasunik, ez da igogailurik ere, eta hirugarrenik adostasuna egiten da irekinak uzten diren elkarteekin. Eskerrik asko. Beraz, 42. puntuan Ciudadanos Udaltalde Politikoak aurkeztuako mozioa Bidezabalgo ambulatorioko konektibitatea hobetzea. Santiago Sainz, zurea da hitza. Moción para mejorar la conectividad. Bidezabalgo ambulatorioko konektibitatea hobetzea. Mozio honen bitartez, Getxoko Ciudadanos Udaltaldeak Algortako, Salzidu eta Bizkerre kaleen beheko zatian bizi diren nagusi askok duten egoeraren berri emanen nahi du. Izan ere, kexa asko helarazi dizkigute gune horren eta Bidezabaleko osasun etxearen artean dagoen konexio txarrari buruz. Egoera horrek asko zailtzen du hitzordu medikoetara joatea. Kasu horretan egon ohi dira adineko pertsonak osasun etxera maiztasun handiarekin joan behar direnak, baina gaur egun zentro horretara joateko ibilbidea egiten duen inolako garraiobiderik ez dutena eskuragarri. Udaltalde honek Getxoko udalari eskatu nahi dio Bizkaiko Foru Aldundiari galdegin diezaion Bizkaibusen linearen bateko ibilbidea daltzeko Bidezabal eta Salzidu inguruko guneak hartzeko osasun etxerako mugikortasuna eta irisgarritasuna hobetze aldera. Azkenik udaltalde honen uzetan egoera hori zuzenduz gero inguru horretako herritar askok eta beste pertsona askok ere duten arazoa konponduko da horretarako Getxoko gune horretako irisgarritasuna. Eta mugikortasuna hobetu beharra dago hori dela eta Getxoko udalbatza honi honako erabaki proposamena egiten diogu. Bat, Getxoko udala Bizkaiko Foru Aldundiari eskatuko dio izpitetugun gunetik igarotzen diren Bizkaibus linetako bat, 3422, 35 bat, 3467 bat, eta 3414 zenbakidunetako bat aldatzeko Algortako, Salzidu eta Bizkerre kaletako beheko aldea eta Bidezabaleko osasunetxea konektaturik egon daitezen. Bigarrena, Getxoko udalak autobus linea propioa ezartzea aztertuko balu bermatu beharko da betetzen direla Bizkerre guneak dauzkan konexio behar guziak. Joseba Arregi. Susana Andoyo hitza dauka. Eso, que tenemos una enmienda para presentar. Vale. Jesús. Beharko duzu bai. Barkatu, euskarara itzuli gabe dago emendakina eta bapatean ezin dire emendakinak ahoz itzuli. En el primer punto proponemos, el Ayuntamiento de Getxo promoverá un grupo de trabajo sobre el plan de movilidad, el PEMUS, en el que se valore, en su caso, la necesidad de una línea de autobús municipal. Estará formado por todos los grupos, este grupo de trabajo estará formado por todos los grupos municipales y tendrá en cuenta preferentemente las peticiones de los y las vecinas sobre las dificultades de movilidad intramunicipal. Segundo, se estudiarán en todos los barrios y zonas de Getxo que actualmente tienen dificultades en acceso tanto a centros de salud como a las dependencias municipales para trámites administrativos, socioculturales, etc. Ciudadanos Talde Politikoari dagokio. Pues sintiéndolo mucho no podemos aceptar la Ezin dugu transakzionala onartu gure handi nahiagokoa delako. Atzo bertan bildu nintzen arduradunekin, segurunik zuek ere bai, eta guk gainera Aldundiarekin hitz egitea eskatzen dugu, ezin dugu onartu zuena. Arregi. Bueno, ia asko zobe. Azteko Ciudadanosi esan, astero aukeratzen saiatzen dela mozio batekin boto baten lortzen. Ez zaigu bat ere errespetuzkoa iruditzen proposamena.
irigarritasun, mugikortasun errespetuzkorako plana egiten ari garenean, hiritarren parte hartzearekin zinetatik eratorri ziren 27 plan tekniko, udale teknikariak plan erredaktatzailea bildu dira, eta orain hau ekartzea plenora, oso gauza zehatz bat mugikortasun planean jasota dagoena. Eta, bueno, ja nahikoa da, ez da? Hau, plan barruan dago. Eta bere 27 proposetako bat, garraio publikoarekin daukate zerikusia, eta beraz, zerbait nahi baldin baduzue Bizkaibus edo garraio publikoari dagokionez, mesedez hartzazuean denak batera eztabaidatuko ditugu, baino ez etorri hona argazki bat ateratzeko, ondo geratzeko pertsonaren batzukin. José Andoio. Sentitzen dugu ez onartzea emendakina, zeren gure asko zandi nahiagokoa iruditzen zitzaigulako, baina zure mozioan, bueno, oso pobre iruditzen zaigu, eta Joseba Arregi dioen bezala iaia hiritar talde txikitxo bati dagokio. Guk nahi dugu proposamenek eragin izan behar dute pertsona guztiengan. Ez dira behar adina datu eman, talde desberdinak egokitasuna balora dezaten. Ez dakigu gaueko zerbitzua adibidez sartzen den zure proposamen horretan. Eta gero komentatzeko gai honek PEMUSarekin daukan zer ikusia, eta gero azterketa teknikorik ere ez dauka, alegia mugikortasunerako hiritarren errebindikazioak kontutan har daitezela eta frogatu ea udal taldea jasoak eta euskan. Orain arte hiritarren parte hartzerik ez dago eta ez da eztabaidarik ere hemen, naiz eta ez den gure emendakina onartu, gu abstenitu egingo gara. Andrade, jauna, guk ez ezko botu emango diogu, Josebak errazoia daukalako. Ongi etorri kezkara, esaten da, Galgortako beko auzoen parte hartzea behar dela, baina dramarikoek ere merezi dute eta PMS-ukoak adiegon garenean esplikatu digutenean getxoko zezona dauden koberturari gabe, orain hori astebete izan zen atzo berriro arduradunekin egon ginen, azaldu ziguten, eta orain politikok ideak eman behar ditugu horretarako, baina lantalde horri orkestu behar dizkiogu eta berriro elkartuko gara talde guztion ekarpenekin, baina, bueno, hona ekartzea zure proposamena, eta ez dakizu ez da ere, PEMUSekoak egiten duzu barne linea urbano bat, edo Bizkaibus erreformatzen dugu PEMUSekoak hori ze planteatu zigu, baina hemen busti egin behar gara, guk gure proposamena badakigu, guk beti esan dugu, barne linea bat sortzea getxoko autobus txikiagoekin auzoak rekorrituko dituztena eta bar. Eta horrela trasladatuko diogu PEMUSeko lantaldeari aztertu, baloratu dezaten eta proiektua bozkatzeko momentuan sortua baldin badaukagu beste batzu gurearen alde egiten badute, hori izango da edo bestela beste bat, eskerrik asko. Maite Arraiza. Arira, eskaera hau guk ere askotan ekarri izan dugu, baina ez dugu, uste dugu orain ez datorrela ona ekartzeko, ez dela proposa plenora ekartzeko, PEMUSaren berrikuntza prozesuan sartuta gaudenean. Baina ez. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Susana Andoio. Perdón por aclarar, decir que al no haber... Gure emendakina nola ez den onartu aurka bozkatuko dugula. Santiago Sainz.
Nik gauza pare bat argitu nahiko nituzke. Lehenengo irigintzako zinegotziari esan, osoko bilkurara dakarkigu proposamen hau, zuek ekarri diguzuen mugikortasun planean, zona hau etzagoelako hor jasota, eta horregatik dakarkigu. Eta atzo bildu ginenean irigintzako arduradunekin eta planeko erredaktorekin baita ere helarazi genien proposamen hau, eta idatziz ere helaraziko diegu noski. Eta, ala eta guztiz, gukekoi esan, kezkatzen hau gauza batzutarako, kanpokaldea arduratzen dira, adibidez, ajanekoak erabiltzen ari zeren Elizaren kontuaz, eta horren bizkerreaz hitz egiten dugunean, eta kognitibitateaz tratatzen dugunean, osasun zentrora joateko adibidez, beraien zainketetarako, orain, dirudi, ez dela kezkatzen, eta gainera gai hauen kontra bozkatuko duela. PEMUSarekin bat egiten badute, onartuko dute, edo gutxienez, kontuan edukiko dute. Beraz, berplanteatu beharko lukete beraien postura gai honi dagokionez. Eta gero, informazio falta kritikatzen duzue, lau linea esaten dizue pasatzen direnak zonatik bata, basatxu zonara, geratu gabe pasatzen dira, eta beste bi, Maidagan ingururaino joaten dira, eta lauetako bat bera ere ez da ambulategiraino igotzen. Ez daitezela kezkatu, Bizkaik Buskeko orrialdean begiratu ez izanak kezkatzen hau jakinda, hemen plenoan ez da bairatuko zela jakinda. Esatea ez dela landua izan, edo informazio ez dela eman, behar zenutena eta gehiago eman zaizuen, ni bizitatzeko aukera ere bazenuten. Horretaz aparte, berriro gogoratu Alderdi Popularrari gure proposamena dela. Hobetzea, zona honen konektibitatea kanpokaldearekin lotzea, aliketa kostu txikienarekin diputazioari eskatuz, konektibitatea eginez lau autobusetako bat edo zeinekin, eskerrik asko. Yo no sé. Ez dakitan horrekin hitzegetan egon zain jauna. Nik hitzegin dudanean, nik ez dut esan informaziorik ez zuenik. Esan dut gutxiegiz zela eta etzela zehatza. Gauza konkretu batean enfokatzen delako, nahi baduzu, behaldeko auzuen zerrenda bat ipiniko izut, arazo berbera dutelako, edo oso antzekoa. Horan, mozio bezala ekartzen duzun proposamen hori, eraman PEMUSera, taldera, edo proposamenen artean bildu. ¿Zen gara? Bueno, eso de que no va al grupo del PEMUS lo dirás tú, porque no creo que tengas ningún... Hori zuk esango duzu, ez dauela hor erabakiko dute adituek eta iregintzako adituek, ez gaitezan hain fascista izan. Mozioaren alde. Alde mesedez, mozioaren alde. Bai, Ciudadanos. Talde abstentzioak, jeltzaleak eta sozialistak aurka, guk Getxo EH Bildu eta Alderdi Popular beraz bertan bera geratzen da mozioa. Eta hasieran onartu dugun bezala, azkenengo mozio bezala daukagu EH Bilduk premiaz aurkeztutako Kataluniaren inguruko mozioa, eta beraz mozio honi ekingo genioke aurre. Ez dakit nork hartuko duen hitza, Ibon Rodríguez, baina zurea da hitza azken mozio hau aztertzeko. Azken egunetan Katalunian izandako gertaerei larrien arira, honako akordio proposamena luzatzen diogu Getxoko udalari udalbatzan onartzeko. Bat, Getxoko udalak bere kezka eta erabateko arbuioa adierazten du Jordi Turul, Carme Forcadell, Raúl Romeva, Josep Rull eta Dolors Basa kartzelaratzeko agindua dela eta erabaki horrek oinarrizko printzipio demokratikoak urratzen dituelako. Getxoko udalak Jordi Turul, Carme Forcadell, Raúl Romeva, Josep Rull eta Dolors Basa arrazoi politikoengatik atxilotu eta kartzelaratu izana salatzen du. Getxoko udalak bere babesa eta elkartasuna adierazten die
Jordi Turull, Carme Forcadell, Raúl Romeva, Josep Rull eta Dolores Basa, bai eta Kataluniako gizarte osoari eta bostak berehala askatzeko exigitzen du. Etxoko udalak Estatu espainolari eskatzen dio oinarrizko askatasunen aurkako estrategia represiboa bertan bera uzdezala demokraziaren funtsezko printzipioen kontrakoa izategatik. Eta bosgarrena, Getxoko udalak berresten du Kataluniak, Euskal Herriak eta munduko gainerako herriek bezalase bere etorkizun politiko erabakitzeko zilegitasun demokratikoa duela, muga herritarrek demokratikoki adierazi eta erabakitzen dutena izan behar delari. Garrena eta azkena, Getxoko udalak kezka eta erabateko argudio adierazten du Carles Puigdemont atxiloketa dela eta erabaki horrek oinarrizko eskubide zibil eta politikoak urratzen ditu. Hala, Getxoko udalak ura askatzeko exigitzen du eta euroagindua bertan bera ustea. Gure ustez, mozioni demokratek ezin diogu ezetxezan. Estaz, mozio honek ez du soilik Kataluniako politikarien eskubide zibil eta politikoa defendatzen, baizik eta gu guztion eskubideen defentsan. Transizioan, hor lotan geratu zen nazionalitarismo espainola, una grande y libre esaten zuen hori, eta batzutan nik esango nuke ere, ahazten zitzaiela sumisa esatea. Baina nazionalismo totalitario espainiarkeria oldartu zaigu, popularren eskutik, eta garai bateko alkondara urdinak, laranziak dira orain, eta bestetik, arroza zinbelduari espainiarkeri inposatzailearen kiratza derio. Eta hori da azken finean, Espainiar estatua lantzen ari den etorkizun politikoa eta herriei edo herritarrei eskaintzen diena. Kataluniako ordezkari politikoak, Turull, Romeva, Forcadell, Forn, Gartzelan dagoena ere, Junqueras, Sánchez, Cuixart, Rull, Basa, Gabriel Rovira defendatzea Kataluniako 2.200.000 herritarren eskubideak defendatzea da, baina baita ere da Euskal Herria defendatzea, guri dagozkigun eskubideak defendatzea da. Defender Cataluña también es defender a las gentes de Murcia que protegen su barrio, a las de Galicia que están hartas de políticos con relaciones... Katalunia babestea edo defendatzea da Murtzeko jendea babestea, Galiziakoak eta bar. Diktaduren jokamolde ederki ezagutzen duzue eta ezagutzen dugu. Hala egiten dute, delitua asmatu egiten dute, ondoren frogak egiten dituzte. Gero epaile bati ematen diziote froga horiek eta bukaeran epaileak legeari jarraituz, auskal honun egin den lege horri, sententzia edo zigorra ezartzen du. Seguro ezaguna egiten zaizuela. Frankoren garaian ere, epaileak bazeuden, legeak bazeuden, eta delituak ere bazeuden Frankaren garaian. Eta oraingo honetan ikusi dugu, PPek guztiz erabat sinkronizatu duela mugimendu politikoak eta epaileek ustez egiten dituzten mugimenduak. Eta PPek lurretik bota du aipatutako edo hainbestetan aipatzen duten boteren arteko banaketa. Hori entzun diogu, Soraya Sáenz de Santa María, presidente ordiari esanez, hemos descabezado al movimiento independentista. Edo epaile bati entzun diogu, epaitzen ari dela la esfera psikologika interna. Toma, ja. Hori ematen du, ez dakik gogoratzen duzuen pelikula bat, prekrimen sana, horre bazegoen Tom Cruise uste zala, antzeko zerbait ematen du egiten duela epaile honek. La esfera psikologika interna. Eta horren arira, gartzelaratzen ditu politikariak politika egiteagatik. PP espainola da, hori badakigu. Baina bere espainolkeria inposotu nahi digu guztioi, eta hor dago arazoa, ez bere espainoltasunean. Alfonso Alonso ikusi izan dugu parlamentuan Urkullu lehendakaria mehatzatzen, eta hemen udaletxe honetan mehatzu horiek entzun izan ditugu ere bai. Baina ez hori bakarrik, Marotoren hitz nazkagarriak direlako, aditzera eman dute zein den beraien sistema politikoaren eredua, Turkiarena alegia. Turkiatik askoz hurbilago dago Espainia, Frantzia edo Alemaniatik baino. Ez da guk esaten dugun zerbait, gaur bertan jakin izan da, Suizako gobernuak esan duela, ez duela tramiterik emango Espainiak bidalitako atziloketa ordenari, Ana Gabrielen kontra, delituak, egotzi zaizkion delituak politikoak direlako. Hori esan du gaur bertan Suitzako gobernuak. Baina New York Times, New York Times hain egunkari katanalista eskertiar eta abertzaleak ere esaten du,
Katalunian gertatzen ari dena eta Espainiar gobernuak aurrera daraman jokabidea eta epaileek daramaten jokabidea onartezina dela. Hori daukazue gaur ere New York Timesen irakurtzeko. Esan bezala, Katalunien eskubideen defentsan hitz egitea da gaur Euskal Herritarron guztion defentsan hitz egitea, eta horregatik uste dugu guztiz beharrezkoa dela mozio honi eta Kataluniaren alde agertzea. Ze gaur badira politikari batzuk Katalunian inoiz bortizkeria erabili ez dituztenak, beti bakebidetik aritu direnak gartzelan dauzenak. Gaur badira ere, gartzelako funtzionariak lotza sentitzen dutela eta esaten dutela publikoki beraien gartzeletan politikariak dauzelako. Eta gaur badira ere, zoritzarrez, oraindik mehatxuak. Eta mehatxuak horiek, orain katalak badira ere, gero etorriko dira gure bila. Beraz, egon behar gara prest eta Kataluniekin bat egin behar dugu. Eskerrik asko. Zuri, beste norbaitek, Koldo Iturbe. Bai, arratsaldeon berriz ere. Funtzean ere, ados egon bagitezke gertatu diren azkenengo gertakizunak ikusita, badakizu harremanak eman direla alderdi politikoen artean, eta testu adostu bat izan dela alderdien artean, eta adostasun hori eman izan da Elkarrekin Podemos eta Euzko Alderdi Jeltzalearen artean. EH Bildu momentuz ez dago testu hori atzikituta, eta guk berari egin nahi diogu zerkako zuzenketa bat testu honekin bat berez gaztelera zeleko irakurrikituko du Paula Berak eta ni banatuko dizuete testua. Koldo, faltatzen da, Teresa. Beraz, Paula Mioa, zure da hitza, zeharkako proposamen hau irakurtzeko, bai? Bai, eskerrik asko alkate jauna. Leo directamente. Zuzenean irakurriko ditut egiten dugun proposamenak. Etxoko udalak bere kezka adierazten du eta biziki arbuiatzen du Carles Puigdemont atxilotu izan eta Jordi Turull, Carme Forcadell, Raúl Romeva, Josep Rull eta Dolors Baza kartzeleratzeko irren martxoaren 23an auzitegi gorenak hartu zuen erabakia. Salbuespen neurri hauek gehitzen zaizki Oriol Junqueras, Joaquim Forn, Jordi Sánchez eta Jordi Cruixatek lehenagotik pairatzen duten prebentziozko espetxeratzeari oinarrizko printzipio demokratikoak urratzeagatik era berean deitoratzen duguna. Getxoko udalak erabat arbuiatzen du hiritargoak aukeratutako hautetsiak behin eta berriz espetxeratu izana eta beren eskubide politikoak lapurtu egin zaizkiela salatzen du Jordi Sánchezen kasuan bereziki Nazio Batuen Giza Eskubideen Komiteak adierazi bezala. Zentzu honetan gure larritasun adierazi gura dugu egotzitako karguen arrazoi gabeziagatik eta hartutako neurrien proportzio faltagatik. Hiru Getxoko udalak bere babesa eta solidariotasuna adierazten die atxilotutako eta espetxeratutako pertsonei beren familiei takide diren erakunde politiko eta sozialei eta kataluniar gizarte osoari eta berehala azke uste eskatzen du lau Getxoko udalak adierazten du Katalunia une honetan bizi den blokeo eta desadosatasun politikoak eragiten dion kezka konstituzioaren da 55. artikuluaren aplikazio bidegabearen bidez Kataluniako hiritargoari bere burua gobernatzeko eskubideak kendu zaion egoera honetan presidente bat izendatzeko zailtasunak erabat ulergarriak direlarik. Are gehiago, hiritargoak bere eguneroko arazoi aurre egin alizateko almen guztiak indarrean izango dituen gobern bat behar duen gonetan. Getxoko udalak berretzi nahi du Kataluniako eragile politiko eta sozialen arteko elkarrizketa zintzo inklusibo eta berehalakoa irekitzeko eskaria egura desblokeatu ala izateko gatazka maila beheratzeko 15. artikuluaren da 55. aplikazioa bertan behera usteko eta Katalunian erakundeen funtzionamenduaren normaltasun politikoa berreskuratzeko hiritargoak iragan abenduaren 21 adierazi zuen borondate oinarri hartuta. Tiene la decisión EH Bildu. Con los 4 puntos no tendríamos ningún problema, pero el quinto está totalmente equivocado. No corresponde a la sociedad catalana suprimir el artículo 155, sino al Senado o al Gobierno de España. Y el problema no está en Cataluña. No nos parece adecuado que el foco se ponga en Cataluña en lugar de ponerlo en
España, si se mantiene así, no lo podemos aceptar. Gracias. Por tanto, seguimos con el debate, tal y como ha sido presentada la moción. ¿Alguien más quiere tomar la palabra? Teresa Escalante. Arratsaldeon berriro. Bien, consideramos que... Zenbait talde eraman dute egoera sortzera, dena den auzitegien neurriak errespetatzen ditugu, naiz eta bidegabeak edo gehiagizkoak iruditu. Era honetako adierazpenak ordea zaizkigu egokiak iruditzen gehiago polarizatzen dutelako egoera. Eta EH Bilduren komentarioak dudarik gabe Kataluniako egoera, Partido Popularrak askatasunak mozteko eramandako estrategiarekin parekatzea ez zaigu inundik bidezkoa iruditzen, eta ezezkoa boto emango dugu. ¿Alguien más? Egunon edo arratsaldeon. Pleno honetan askotan azaldu dugu, eta behin eta berriz azalduko dugu, batzuk horrela nahi dutelako konstituzioak espainol guztion askatasuna eta eskubideak bermatzen ditu. Nahi eta edo nahi gabe dauden entzatere. Eta hori da privilegio bat gure demokrazian, zeu demokrazia bat baita. Baina zuek demokrazia zeri deitzen diozu, zuentza demokrazia zer da, bozkatzea, eta nik nahi nuena ateratzen ez bada berriz bozkatzen dugu, eta berriro hauteskunde berrietaragoaz, eta nahi ez badugu kalera deitzen dugu, txikizioak egiten ditugu, eta nahi ez badut errepideak moztuko ditugu, elkargortatzen dugu ez. Demokrazia da, espainol oro aurkeztu alizatea, gobernu baterako, edo zure autonomian tokatzen zaizun gobernurako. Eta zaurkezten zarenean aukeratzen zaituzu, eta irabazten baduzu, gobernua osatzen duzu. Eta galtzen baduzu, ez duzu osatzen. Eta irabazten ez baduzu, urrengoetara itxaroten duzu. Eta ezin dana da, provokatu, zurea atera arte. Eta denei legea aplikatzen zaien. Ez da zue pentsatu legearen gainetik zaudetela. Askotan saltatzen ohituta zaudete, baina ez, saltatzen baduzue, bai, legeak bere neurriak hartzen ditu. Zuek baita ere oso ohituta zaudete, defendatzen, era guzietako gaizkileak bideratzen. Eta ez da sorpresa beraz, zuek dakarkizuena. Baina ona ezin da ekarri, han gertatzen denaren reproduzioa. Nahikoa sufritu dugu, herri hauetan bereziki gurean, gainera oraindik gorroto gehiago ekar dezazuen Teresak zioen bezala. Denok betetzen baldin baditugu legeak, ez da ezer gertatzen. Hortik aurrera, legeak saltatzen dituenak ondorioei aurre egin diezaiela. Eta ez dago besterik, ez da besterik ezer behar, ez da beste moziorik ekarri behar. Eskerrik asko. Santiago Sainz. Nik ere, Rakelen erreflexio berazkenean EH Bilduk, demokraziaz zer ulertzen du. Demokraziaren kontzeptua aginten banaketa baita. Eta, baldin badaukagu demokrazia non aginte banaketa dagoen, beraien demokrazia idealean ezakiz zein den, etengabe epaileen kontra jotzen dute, asteburu honetan gertatu den bezala, janera epaileak Katalunian bere herrinburuan jasan dituenak bezala. Azkenean, provokatzen ari garen gauza bakarra da, kalean, etengabeko krispazioa edukitzea, era honetako erasoekin demokraziaren kontra. Beraz, ez dut ulertzen, eta ez dut partekatzen. Eta gauza bat esango dizuet, helburuak ez ditu justifikatzen bitartekoak. Ezin baita ahaztu, irailean 2 lege onartu zirela transite horietate eta erreferendum legea. Bertan bera utzi zirenak, Kataluniako parlamentuak ez zeukalako eskuduntzarik. Eta
oposizioaren, mundu guztiaren, jende askoren iritziaren kontra, parlamentuaren araudiaren kontra, autonomia estatutuaren eta konstituzioaren kontra. Baita ere gogoratu, parlamentu itxi egin zela urriaren batera arte. Ondoren, egun horretan bertan, egin zen erreferenduna. Eta hilabete horretako 27an, Kataluniako independentzia aldarrikatu zen. Helburuak ez ditu justifikatzen bitartekoak. Eta demokrazia zuek daukazuen idearekin ez nator bat. Zeren justiziaren aurrean erantzun beharko dute pertsona horiek. Eta aholkoen kontra ez araudia, bizi markoaren kontra jo dute, besterik ez, eskerrik asko. Igor Rodríguez. Vamos a ver, ¿qué es? Esaten azten garenean, zer da zuen demokrazia, Raquel? Begira nik zuen ikusten dudan bezala. Badaukaten goitik gobernu bat, indarra daukana eta galtzen baldin baditut hauteskundeak, baina bueno, gero presidente bat aukeratu dutela esango diote ez, beste bat ere ez, ze hortarako badaukat epaile bat bezala kartzelan sartuko dituena, legea berdina denentzat, bueno, hau ogasuna da. Bueno, dano gara, baina batzuk besteak baino gehiago, zu gaizkileak deitu diguzun arren, nik uste dut defenditzen duzun lege horrek, baita ere momentuz errugabetasun, ustezko errugabetasuna ematen diena. Gaizkilea urdangarin da, kalean dago. Delinkuente bat da, torturengatik kondenatua, eta horren gordia zibiletan dagoena, beraz legea ez denontza. Santiago, gauzak aipatzen dituzu, eta esan duzu araudi aldatu zela. Araudi aldatzeko modua, esan duzu araudia zapalduz. Zure auzitegi konstituzionalak onartu zuen araudia aldatzeko prozesua, zure auzitegi konstituzionalak onartu zuen. Beraz, lezioak justuak, eta zuk aginte banaketa hitz egiten duzu, Montesquiek ere beste gauza batzuk esan zituen. Baita ere esan zuen, legea ez dela legea dalako, baizik legea izango da justua baldin badat, ezaguela justizia handiagorik, legearen babesean eta justiziaren berotan egiten dena, baina hori esan zuen Montesquiek baita. Zeren aipuak hartzen direnean pak oso hartu behar da. Eta inorrez da gauza ukatzeko badagoela elkarbizitza bat epailearen, auzitegi konstituzionalaren eta gobernu espainolaren artean elkarrekin batera eramateko gauza hau. Barne ministroa Katala jaunak bilabete lehenago aurreratu zuen noiz eta zein izango zen Llanera epailearen ebazpena, barne ministroak aurreratu egin zuen, edo aztu egiten zizkizue gauza horiek. Soraya Sáenz de Santamaríak esan zuen independentismo katalanari burua moztu diogu, baina ez aldira epaileak izan. Demokrazia alda edo ez da, erantzuna garbi dago, ez da. Raquel González. Solo te voy a hacer un último... Azken noar bat. Hau demokrazia bat izango ez balitz, zu orain egiten ari zaren, deklarazio hauek ezingo zenituzke egin. Eta Katalunian defenditzen dituzun lagunak ezingo zuten montatu dutena. Diktadura bat izango balitz, Espainiazuk diktadura bat dela esaten duzu, ezingo zen gertatu den guztia. Katalanek ezingo zuten bizitzen ari diren lotza. Eta herrialde gozoak ezin genuen burua makurtu beharko, zuk esaten duzun egunkari guztietan azaltzeagatik, eman montatu dugun lioagatik. Hori gertatzen da, hau demokrazia bat delako. Eta esan dizut, aurkeztu zaitezkela eta boto eman dezakezula. Bueno, zera zaren arren. Eta Urdangarin aipatu duzu ondo. Urdangarin bere etxean dago, eta prozesu batean dago, baina ez du iez egin. Hauek, kartzela preventiboan baldin badaude, agian iez egiten joan direnei esker izan da. Beraz, ez nahaztu gauza batzuk besterik gabe.
eta batzuk aurreratu zutela zer gertatuko zen, ba igual da lege ezagutzen dutelako, eta badakite zer gertatzen dan. Baina zuek ez zaude, dano babesten gaituen legearen pean bizitzen, baizik bere gainetik sentitzen zaretelako. Ja, bukatzen dut, mira. Azkenengo txanda, bai. Legeak ez gaitu guztiok babesten. Eta nik gaur hau esan dut, baina zure demokrazia horretan eta zuek aldatu zenuten lege bati esker, beste batzuek abesteagatik edo kartzelan daude. Beste batzuek tuitak botatzeagatik kartzelan daude. Eta hori da zuen demokrazia. Demokrazia ez da bakarrik itxura kontu bat. Demokrazia eduki kontua ere bada. Eta azkenik, Urdangarin ez da laiez egin, ez diruri daukalako, eta erregea bere familiakoa delako, baina Urdangarin zigortuta dago, eta gartzela zigorra gainean daukana jarrita, 6 urteko gartzela zigorra izan da, kalean dago. Oraindik epaitu gabe daudenak, gartzelan daude. Kontaira zuzuk demokrazia eta beste kontu batzuk, pero las princesas desaparecieron ya, Bosketara partzen gara beraz, mozioaren alde. Bildu. Abstentzioak. Aurka. Jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popular eta Ciudadanos, beraz, bertan bera geratzen da mozioa, eta galde ezkeen esparruan sartzen gara, ez dakite zinegotzi dagokie, alkateari zuzendu nahi baldin badiote galderaren bat. Bestela amaitu txat ematen dugu osoko bilkura, eta auzokei dagokie bere txanda. Beti egiten duan moduan, auzokideren bat baldin badago gure artean, hauxe da momentua, itxa eskatzeko, eskatuko nizuke pixkat jesartzeko. Auzokideren bat baldin badago itxa hartzeko, altza dezala, dadia dezala eskua mesedez. Baina zu auzokide bat zara edo zara udal ordezkari bat. Langileen ordezkari bat, ez da? Bai. Barne araudiak argita garbi izaten du, osoko bilkura amaitzen denean auzokideak daukatela aukera hitza hartzeko eta alkateari zuzenean galde eskeren bat bideratzeko. Beraz, langileen ordezkari bat hitza hartzeko ez luke barne araudiaren arabera aukerarik. Baina nola ez daukaden inungo problemarik egingo duana da beti egiten dugun bezala 10 minutoko tartetxo bat zabaldu eta gero zuri emango nizuke hitza. Mila esker.
Está lloviendo un poco, da igual. Tengo ya. Bai. Zurea da hitza. Bai. Egunon. Eduardo Mera naiz. Eta manifestu edo eskari bat dakart udaletxe honetako administrarien aldetik. Itzulpenari begira sentitzen dugu esatea ez digutela inolako testurik ekarri eta testuak idatziak direnean hitzez hitz esan beharra dago. La propuesta de modificación de los complementos específicos y complementos de destino de varios puestos de la relación de puestos de trabajo por interés de la institución, los auxiliares administrativos, funcionarios de carrera, ponen de manifiesto lo siguiente. Dejar claro que no estamos en contra de que se incrementen las retribuciones de los trabajadores afectados por el acuerdo. Si bien consideramos un agravio comparativo que se haya realizado tal puesta en valor de esos puestos sin el oportuno proceso de valoración. Por otra parte, a nosotras se nos impone como innegociable cuando es manifiestamente notorio que el colectivo de auxiliares administrativos llevan, en algunos casos, muchos años realizando funciones por encima de su categoría profesional, sin el consiguiente reconocimiento retributivo, situación extensible sin duda alguna a otros colectivos. Se ha esgrimido como argumento por parte del equipo de gobierno que el incremento salarial y la no necesidad de una valoración previa viene justificado por una modificación de funciones a los empleados afectados, cuando precisamente esa es nuestra situación. Desde hace años para algunos de nosotros y desde el minuto 1 para otros, de la toma de posesión del pasado 3 de julio como funcionarios auxiliares administrativos. De superior categoría. Y se nos exige que esperemos 2 años para poder optar a una promoción interna y así ver reconocido nuestro desempeño diario. Que nuestra petición, que se os hizo llegar el pasado 20 de febrero por registro, es justa, lícita y económicamente realizable, al menos tan realizable como la de hoy aprobada, que ha sido llevada a término incluso, no nos olvidemos, con el informe desfavorable de la fiscalización municipal, por muchas interpretaciones que se han hecho al sentido del citado informe. Dicha petición no recoge el paso de auxiliares administrativos. Sabemos que la ley dice que hay que consolidar esos 2 años para poder acceder a dicha categoría. En este escrito registrado el 20 de febrero sí recogía que, al igual que la aprobación del punto 40 de hoy, se modifiquen los complementos específicos y destino hasta que sea viable el paso a la categoría administrativa, para poder enmendar en parte del agravio comparativo que hay entre las funciones que efectivamente realizamos y la categoría que tenemos. Que tales decisiones por parte del equipo de gobierno no ayudan, más bien todo lo contrario, a que exista la debida concordia entre la parte política y los trabajadores de esta institución, que es uno de los pilares de un servicio público de calidad para con la ciudadanía. Como bien dice nuestro señor alcalde, al hilo de una buena gobernanza, no hay que conformarse, hay que seguir esforzándonos por mejorar la calidad, eficacia y eficiencia, tanto en la gestión del gobierno como en los servicios que prestamos. Muchas gracias. Eskerrik asko zuri, nola ez. Creo que la situación de las... Nik ezaguneko administrazio laguntzaileen egoera ezaguna dela, udaletxenetan. Ezaguna eta aspaldi gainera eztabaidatu izan da horretaz. 2009ko enplegu planean ere jasotzen da, eta nik uste dut toki administrazio guztietan jasota dagoela administrari laguntzaileen funtzioei buruzko egoera. Nik uste dut zuek ere badakizuela, esan duzuen bezala, zein den gobernu taldearen erabakia, baina azpimarratu nahiko nuke baita ere
eta argi utzen nahiko nuke, ahalegin handiak egin ditugula erakunde honetan, azkenengo urte hauetan, administrarien eta administrazio laguntzaileen egoera hobetzeko. Barne sustapenerako prozesu bat egon zen, karrerako funtzionarien artean, udaletxe honetan, duela ez asko, gora ekarri nahi ditut, egin diren enplegu eskaintza publikoak, eta laguntzaileen azkenengo deialdia, ahalegin handia, ikaragarri handia eginez, justizia eginez, hain zuzen ere, egoera horri aurre egin behar zitzaiolako, egin zen, bukatu da, eta horren bitartez, 54 inguru administrazio laguntzaileek hartu dute lanpostua, eta nik uste dut hori argi utzi beharra dagoela. Ez baita txikikeria bat izan, ikaragarri jende pila sartu delako, edo parte hartu duelako, beto esan da prozesuan, baina badira irizpide tekniko batzuk eta deialdi publikoa bukatu eta gero, eta lanpostuak hartu eta gero lanpostua jabetza hartu eta gero, zuhurtzia behar da. Eta arrazoizko denbora bat pasatzen utzi, egoera horren aitortza egin ahal izateko, administrari bezala. Hori teknikoki esaten digutena eta erantzun behar dugunak logika horri erantzun behar dio. Bestela kontraesan bat egingo litzateke deialdiaren eta geroago emango litzateken jauziaren artean. Aurre ikusita dago enplegu planean, baina esan bezala nik uste dut arrazoizko tarte bat utzi beharko litzatekeela jauzi hori arazo juridikorik gabe eman ahal izateko. Deialdi publikoa oso denbora gutxi dela bukatu dela edo egin dela. Horregatik, gu badu konpromisoa funtzio horiek aitortzeko, baina 2019 urtean, eta egingo dugu beste konpromiso batzuk bete ditugun bezala, ahalegin handiz, hain zuzen ere. Eta hori da gure konpromisoa, eta jarraituko dugu hor lanean sindikatuekin batera adostasunak bilatuz, beti saiatzen garen bezala. Eta hortik hasita, entzuteko prest gaude, gobernutik gauza hauetaz sindikatuekin hitz egiteko, eta zurekin. Zuk badakizu, dagozkion topalekuak eta topaguneak dauzkazuela horretarako, eta gainera egiten ari zarete, eta jarraituko dugu denok lanean. Mila esker, besterik gabe.